Egun on guztioi eta ongi etorri 2024. Egun on guztioi eta ongi etorri 2024ko enpresarean azokara. Adimen artifizialarekin sortu dute nire ahotsa. Baina gaurko aurkezpenean ez naiz bakarrik izango, nirekin izango baita gure hezurraragizko aurkezlea. Zuokin guztiokin Maite Reizabal. Oain bai. Bueno, ezakit entzun duzuen, berriro hasiko naiz, teknologiaren halako gauzatxoak sortzen dira batzutan. Egunon eta ongi etorri guztioi enpresarean azokaren 7. ediziora. Ongi etorri hemen bertatik bertara etorri zaretenei eta baita streaming bidez jarraitzen ari zaretenei ere. Idoia da, entzun duzuen ahotsa, ekitaldi honen aurkezpenean lagunduko didana. Adimen artifizialeko erreminta batekin sortutako ahotsa da, Elujarren eskutik. Eta azkarrago, geldoago, tonu altuagoan edo baxuagoan hitz egiteko esan diezaiokegu, pare bat botoi sakatuta. Adimen artifizialak bilakaera handia izan du azken urteotan, harritzekoa da zer egiteko gai den ikustea, baina ez dugu ahaztu behar hezurraragizko pertsonok ematen diogula, egiten duen hori dena egiteko modua. Datuak, programazioa, entrenamendua, zer litzateke adimen artifiziala pertsonari gabe? Artifiziala bakarrik, adimenik gabe. Lehenik eta behin, bai Euskarari elkartearen izenean, eskerrak eman nahi nizkizueke azoka hau antolatzea posible egin duzuen guztioi. Gipuzkoako Foru Aldundia, Orona Ideo, Hernaniko Udala, Elujar, parte hartzaile guztioi, eta ikusentzuleoi ere. Mila esker bene-benetan. Adimen artifiziala utopikorik gabe. Izenburupean, adimen artifizialaren eragin ekonomiko, sozial eta legala aztertu nahi dugu gaur hemen. Horri buruz asko dakiten adituekin. Gaiak alderdi ugari ditu eta erronka handia da guztiei heltzea, horregatik lan munduaren etorkizunaren inguruan hausnartuko dugu. Adimen artifizialarekin Euskal Herriko enpresetan eta lan munduan zer egiten ari diren ezagutuko dugu. Horretarako enpresa, elkarte, administrazio eta ekintzaileak izango ditugu hemen. Guztion artean iritziak partekatu, hausnartu eta lankidetza sustatzeko prest. Gogoan izan, enpresarean azoka 2024 traola erabili dezakezuela sare sozialetan zuen irudiak, iruzkinak, ideiak, kritikak, txaloak eta nahi duzuen guztia partekatzeko. Aske sentitu zaitezte. Era berean, gaurko jardunaldian ikusentzuleoi ere parte hartzeko aukera emango dizuegu. Aurrez zaudetenek, 2 modutara egin dezakezue, lehena mugikorraren bitartez, horretarako hartu mugikorra, eta sakatu akreditazioan duzuen QR hori, eskaneatu akreditazioan duzuen QR hori, Eslido izeneko plataformara eramango zaituzte, eta bertan zuen galderak jaso izango dituzue. Jakin, galdera horiek modu guztiz anonimoan partekatuko direla. Beste aukera, analogikoagoa, mikrofonoa eskatu, eta besterik gabe galdera gauzatzea. Zuzeneko horrez gain, etxekoek ere parte hartuko aldute, baina aizu Idoia, nola egin beharko dute? Zuzenekoan txata egongo da aktibatuta galderak bertatik egin ahal izateko. Adimen artifizialaz hitz egin bakarrik ez, praktikan ere jarri dugu, eta jarriko dugu, ikusi duzu dagoeneko, baina gauza gehiagorako praktikan jarriko dugu, Elujarren adimen artifizialarekin lanean ari diren lagunak ditugu gaur gurekin, eta garatzen ari diren tresna bat erabiliz, gaurko jardunaldiaren lehen zatiaren laburpena egingo dute. Euskaraz lan egiten dugun, edo zerbitzuak eta produktuak euskaraz eskaini nahi ditugun profesionalen elkargunea izan da eta izaten da enpresarean egitasmoaren eta azoka honen helburua. Euskaraz inspiratu, ikasi, berritu eta elkar zaintzen jarraitu nahi dugun ona.
Beraz, euskaraz lan egin eta bizi gaitezen, izan gaitezen adimen artifizialak behar duen txinparta. Eta piztu dezagun gaurko eguna egitarauaren aurkezpenarekin. Ezer baino lehen, eskuartean duzuen aldizkariaren 3. orrian duzue egitarau osoa, baina errepaso txiki bat egingo dugu hala ere jakiteko. Aurkezpen instituzionalaren ostean, sarrera hitzaldia egingo dute Laura Marronek eta Laura Marron Merinok eta Xabier Arregi Iparragirrek. Gaurko gaian kokatuko gaituzte eta zenbait gako eskainiko dizkigute. Ondoren, adimen artifizialak Euskal Herriko enpresa eta langileengan duen eragina aztertuko dugu. Kafearen ostean, Euskal enpresen kasu praktikoak ezagutuko ditugu, eta azken solasaldian adimen artifizialaren mugez arituko gara. Jardunaldia ekintzaientzako arin-arin lehiaketarekin amaituko dugu. 2.000 euro jasoko ditu gaurko proiekturik onenak. Animon fenomeno guztioi eta badakizuen ondik norakoak aurkezteko 3 minutu besterik ez dituzuela. Beraz, arin-arin. Gehiago luzatu gabe, has dezagun jardunaldia erakundetako ordezkarien hitzekin. Jaso ditzagun oholtza gainean urrenez urren, Amaia Txukarro, Asier Mingo eta Unai Andueza. Bueno, Amaia, zurekin hasiko gara, bai Euskarari Elkarteko aholkularia, nahi duzunean, zure hitza. Bueno, mila esker Maite eta ongi etorri guztioi. Maitek dagoeneko aipatu ditu, baina nik hasteko bai eskerrak eman nahi dizkien enpresarean proiektuko babesle guztiei. Bai Gipuzkoako Foru Aldundiari hasieratik enpresarean egitasmoa babestu dutelako, Hernaniko Udalari, Esplitaldeari, Laboral Kutxari eta Orona Fundazioari ere. Enpresarean azokaren 7. edizioa egingo dugu gaur. Enpresarean proiektua 2010ean sortu dugu genuen bai Euskarari Elkartetik, eta hasieratik helburua izan da lan munduan euskararentzako espazio berri bat sortzea eta hau elikatzea. Horretarako, 2 urtean behin enpresarean azoka antolatzen dugu eta urtero jardunaldiak, foroak eta enpresarean telebista saioak egiten ditugu. Ekintza hauen helburua bada ez, euskarazan egiten duten enpresa, profesional eta adituen sareak sortzea eta elikatzea, baita orokorrean erderaz lantzen diren gaiak euskaraz landu ahal izatea, eta euskal enpresa, profesional eta beraien lanei ikusgarritasuna ematea eta euskaraz egiten den talentu horri balioan jartzea. Urte hauetan guztietan, enpresarean azokan gai desberdinak landu ditugu, bai digitalizazioa, industria adimenduna eta pertsonen ongizatea, baita garapen iraunkorrerako helburuak eta beste hainbat gai, eta beti horretarako adituak diren hizlari eta profesionalan solasaldiak eta hitzaldiak antolatzen. Aurten, adimen artifiziala utopikori gabe, izenburupean adimen artifizialaren eragin ekonomiko, sozial eta legala aztertu nahi dugu. Eta badakigu ez, adimen artifiziala bogan dagoen gaia dela, baina bogan egoteaz gain, gure egunerokoan eta gure eguneroko lana eraldatzen ari da eta geroz eta gehiago eraldatuko duen tresna da. Eta kontzeptutik haratago gaurkoan hainbat galderei erantzun nahi diegu horretarako gonbidatu ditugun aditu eta profesionalekin. Adibidez, zein eragin izaten ari den adimen artifiziala txertatzea Euskal Herriko enpresetan, nola txertatu adimen artifiziala enpresa txiki edo handiagoetan, nola baliatu dezakegun adimen artifiziala langileen baldintzak hobetzeko, ze talentu sustatu behar dugun etorkizuneko langileak edo adimen artifizialean adituak izateko, eta baita ere ze arazo berri edo ze erronka berri ekartzen dizkigun adimen artifizialak esaterako zibersegurtasunaren arloan. Eta, galdera hauei erantzunez ez, utopia eta topikoetaz gain, benetan adimen artifizialak ze eragin izaten ari den aztertuko dugu. Maitek ere esan duen bezala, bukaeran arinari lehiaketarekin proiektu berritzaileak ezagutzeko aukera izango dugu, eta saritu bat egongo da.
eta besterik gabe, espero dugula gaurkoan asko ikasi ahal izatea, eta etxera jutea adimen artifiziala gure lanean, gure enpresetan nola txertatu ezakegun edo horretarako gako batzuekin gutxinez jutea. Mila esker. Eskerrik asko zuri Amaia. Asier Mingo, Hernaniko Udaleko Euskara, Hezkuntza eta Jarduera Fisiko eta Kiroleko Zinegotzia, zure txanda orain. Nik nire partetik behintzat, egunon, gaur Hernanira etorri zate, zuetako askok Hernani ezagutuko duzue, beste askok ez. Hernani 20.000 biztanleko herri bada, pixkat pasatxo. Udalerri Euskaldunen mankomunitatean duela 2 urte sartu ginen, prozesu guztia egin da gero, eta beti ez da ala izan, bai. Euskararen arnasune izatetikan oso urruti da herria da, baina alare esan dezakegu herri euskalduna garela, bai. Hortaz gain, gaurko ekintzarekin lotuta ere, Hernani enpresa munduarekin eta industrializazioekin oso lotuta egon da bere historian zehar, enpresa ugari, oronatik hasita, baita ere, papergintza, metalgintza, guzti hori hemen asko landu da, oso errotuta egon da lurrarekin batera, eta, gaurkoan enpresa ugari edo horren inguruan arituko zaretenez, hori ere nik uste gaurkoan ekarri behartzela. Baina, utopia eta hortaz hitz egiten ari hontan, urteak atzera euskararen presentzia etzan horrelako Hernanin. Bai, eta zergatik diot hau, gaur egungo horara iristeko lan handia egin dalako. Hasi instituzioetatik, iruditzen zaigulako instituzio izan behar dula abia puntu, euskararen alde indarra egiteko eta dinamika ezberdina martxan jartzeko, eta nola ez, herrigintza, herritarrak, euskara alfabetatze zentruak ere bai. Orduan, ez da ezer berria, bai euskarari gortaz badaki zer dan sustatzea, ahalegintzea, eragitea, gaur bertan aipatu dituia hainbat gauzaotako, eta guk ere, bai euskarari bezala, Euskal Herri euskaldun bat, hortan sinisten dugu, hori pentsatzen dugu euskeraz lan eta euskeraz bizi nahi duen herri bat bezala. Eta horretik udaletikan ere apostu garbia egiten dugu, hortan euskaraz bizitzeko, euskaraz lan egiteko. Baina bai, gaurko gaiaren inguruan adimen artifiziala, atzetik duen guztia, erronka berriak ere badatoz. Erronka berri hauek, globalizazio eta kapitalismoan eragin zuzena daukate, eta eragin zuzena daukate hizkuntza gutxituengan. Eta nik uste gaurkoan gure partetik behintzat bai euskararen momentua zein den garbi jakin behar dela, bai enpresetatik, bai erakundetatik, eta hemendik aurrera egingo ditugun pauso guztietan, eta garrantzitsua iruditzen zaigu euskara hizkuntza gutxitua dela nabarmentzea eta berriro esatea. Soberan ez dago inoiz hori gogoratzea, bai. Orduan, euskaraz bizi eta lan egin nahi badugu, eta hala egiten dugu, gutako toki askotan, enpresa askotan, erakunde askotan, baina ez dugu nahi hori balio erantsi bat bezala. Ez dugu ulertzen balio erantsi bat bezala euskaraz egitea. Hau da, gaur egun modan eta ikusten dugu askotan, inglesezko eslogan handi baten azpian, izkixez adierazten den euskerazko hitza daudela, eta pixkat hori ere, utopia eta egunerokotasunen ere errotu behar dugun gauza badaua. Gu euskeraz gea, euskara da egiten gaituena, eta hortik abia puntu bezala azpimarra egin nahiko genuke. Eta gero, askotan, gurekin lanean egoten da Hernaniko Udalen ez, baina ekintza askotan, eta porrotxi behin entzun nion, eta ala esaten zuen, ez da, korrontearen aurkako izokia garela, ez da? Euskaldunak, euskararen herria, Euskal Herrian, herri txikitik, eta korrontean kontra. Baina, gu badakigu, zailtasun guztioen aurrean, urrutira iritsi gara dagoeneko, eta badugula borondatea eta gogoa sobera, ahalik eta urrunago iristeko, eta almen horrekin, aurrera egiteko dena batera, eta gaurkoan enpresa munduan zaudeten asko lehiaketetan parte hartuko dezuenak eta ardatz eduki dezagun, euskara ere utopiaren barruan badagoela euskaraz bizitzea, Euskal Herri txiki hontan, eta hortan sakontzea, bai. Primeran, Asier, mila esker zure hitzengatik, eta hitzartze instituzionala itxiko du nahi handu ez da Gipuzkoako Foru Aldundiko ekonomia sustapeneko zuzendariak, nahi duzunean. Eskerrik asko Maite, lehenik eta behin eskerrik asko guztioi, nire izenean, eta bai aldundiaren izenean ere, gaurko ekitaldi hontan, eta mai inguru hontan parte hartzeko aukera emateagatik bai. Plazer bada bai, zuekin egotea, eta nola ez, ekitaldi hau bestea ere. Esaten zunez, Amaiak aipatu du, bogan dagoen gai bat, zalantzari gabe bai, bolo-bolo dabilen gai bat da, eta nik usten dut bolo-bolo badabilen gaia dalako,
dagoeneko sumatzen hasi gehalako gure egunerokotasunean, gure bakoitzaren bizitza pertsonalean eta bai ere lan munduan ere eraginak izaten nahi dela adimen artifiziala, bai. Pixkat gaiari jorratuz ikusten manima dugu, joerak zein dian, esango nuke iaia oso jarrera kontrajarriak aurkitzen diela, ez? Batzuk iaia Pandoraren kutxa bat izango balitzake bezala, ekarriko dituen kataklismo guztien eta ekarriko dituen arrisku guztien oinarri bezala ikusten dute, eta beste batzuk aldiz, ez dakit Aladinoren lanpara edo eta zer, baina bizkat ikusten dutena da baita ere izugarrizko aukerak eta mundua eraldatu eta beste erabatea bizitzeko aukera ekarriko digun teknologia bezala ikusten dute, ez? Aldundiaren ikuspuntutikan gai hau lerro desberdinetan edo eta era desberdinetara jorratzen nahi geha, bai etxe barruan hori sustatu nahien, bai eta nola ez, enpresak eta zentro teknologikoek hori baita ere bideratzen, eta hirugarrenik aipatuko dezue, eta hemen Maria Penilla ongo da, baina zibersegurtasun alorrak nola ez, zuzenian aukiko du baita ere alorra, eta hor dago, ziurrek, ziurrekimena, bai? Aldundiak abian jarri duen ziurrekimena ere. Baina, honetan aritu gabenik, batipat hiru ideia azpimarratuko nituzke, bai? Hiru klabe edo eta hiru gakokin geldituko nitzake, bai? Nik usteet, gai honen aurrean, egonda jarrera garrantzitsua dela, bai? Nik usteet dut teknologia berritzaile bat edo berri bat iristen zaigunen, pertsonak, enpresek, eragileek, instituzioek, hasieran betire, zalantza punto bat, beldur punto bat, eukitzen degula guztiok, bai? Eta alde horretatikan, nik usteet importantia dela, pixkat zabalduta egotia, jarrera proaktibo bat eukitzia, eta pixkat, irikita egotia, ez, egon litezken gauza guzti horietara, bai? Niretzat bigarren gako importantia da, ez ahaztia, pertsona erdigunean behar dula, bai? Teknologiak azken finean pertsona horri laguntzeko, bideratzeko, bizimodua errezago egiteko egon behar du, baina azken finean teknologia bea ez da protagonista esango dugu, bai? Baizik eta horrek egon behar duna da pixkat, pertsonen eredu horretarako horren erantzun gisa bezala, ez? Eta hemen gaina, bai Hernanin, bai Gipuzkoan, bai gure lurralde honetan, badira hainbat ezaugarri egiten gaitunak gure modelo hori, ez? Gipuzkoar modelo hori, berezia izate hori, ez? Eta nik usten de kasu honetan ere, hau txertatu beharko genukela horko faktore gisa bezala, ez? Eta azkenikan, nik uste hirugarren klabe bezala, hirugarren gako bezala, azpimarratu igual, tokikotasuna, egia da, adimen artifiziala oso leku desberdinetan, mundu mailan jorratzen nahi den gauza badala, baina enpresan alorrea eta euskeran alorrea etortzen baldin bagea ere, nik ez nuke astuko, gure tokikotasun hontan, adimen artifiziala ikuspegi horretatikan landu beharko genukela, eta bi berezitasun baditugu, bai? Alde batetikan, hizkuntza bea, eta aipatu da, horrek nik uste berezi egiten gaitula, eta badaude horrekin lotutako ekimenak ere, hitzentroa eta bar, eta bestalde, nik uste dut, enpresa sarearen idiosinkrasia bea, bai? Gipuzkoan, enpresa txiki eta ertainez osatutako enpresa sare bat daukagu, gehiengo horretan. Orduan nik uste dut, adimen artifiziala eta teknologia berriak eta garapen berriak, transizio berrien mundu hortan, bi gakoiek ezin ditzakegula ahaztu, bai? Berezitasun horiek ditugulako eta bai egin behar degula egokitu erabatea obestea, garapen guzti hau dana eta ibilbide guzti hau Gipuzkoak dituen, gutxinik behintzat, bi ezaugarri horietara, bai? Zigur naiz, gaurkoan asko ikasteko gai izango gerala, gaurko aditu guztiekin, eskerrik asko berriro ere gonbidatzearren, eta zer ikasten deun, eta probetxagarri izan dezakegula danontzako, gaurko ekitaldia. Primeran, unai, eskerrik asko zuri ere, eskerrik asko hiruei, aurkezpena egiteagatik. Eta hasiko gara, gaurko gaia kokatzeko sarrera hitzaldiekin. Solasaldian zehar galderak egiteko aukera izango duzue, bai hemen bildu zaretenok, bai etxetik zaretenok, lehen ere aipatu dugu, gogoratu, QR-a erabili dezakezuela horretarako, edota besterik gabe eskualtza eta mikrofonoa eskatu, bale? Eta etxetik zaudetenek streamingeko chat horretan bertan, galderak gauzatu eta
hemen ere egiteko aukera izango dela. Sarrerako hitzaldi hauekin aurtengo azokaren gaia kokatzea da helburua. Esan bezala, Laura Marron hasiko da, Baikeko Adimen Artifizialeko Euskal Zentroko zuzendaria, eta azalduko digu zein den adimen artifizialaren gaur egungo egoera Euskal Autonomia Erkidegoko lan merkatuan, eta ondoren Xabier Arregi informatikako doktorea hitz zentroaren lana aurkeztuko digu, batetik, eta bestetik adimen artifizialaren ikerketan zein arlo izaten ari diren garrantzitsuenak. Laura, nahi duzunean. Aura bi dezaket? Bai, horretarako, bai. Vale, primeran. Bueno, eskerrik asko, hemen egoteko aukera emateagatik, hori lehenengoz. Hasi baino lehen, hasiera pertsonal bat emango dut, bale? Niretzat da nire lehenengo aldiz hitzaldi bat emanez euskaraz, oso polita da, benetan, zeren garrantzitsua da niretzat euskaraz bizitzea eta lan egitea. Eta egon naiz urte asko biak egin barik esango nuke, umeekin, eta aipatu duzu, non dau, ez dakit, aipatu du porrotzek, ez da? Umeekin berreskuratu dut behingoz pizkatxo bat euskaraz bizitzea, baina euskaraz lan egitea oraindik momentu honetan bada, dira nire lehenengo pausoak. Orduan, benetan eskerrik asko, aukera ematea, saiatzea, ez da? Osak, espero dut, urrengo urteetan, gero eta errezagoa egitea, eta egunen batean ikusten badidazue, nirekin mesedez egin euskaraz praktikatzeko. Hor ja, izten dut nire irekiera, eta bueno, jaioaten naiz gaiarekin. Bueno, zer da adimen artifiziala? Gero, sakonduz joango gara teknikoki, o pizkatxo bat, baino, hasteko nik uste dut definizioa ondo dagoela, ezta? Marvin Minskyk esan zuen, eta da, makinek gizaki baten adiminarekin lortu lituzkeen gauzak, eginarazteko zientzia da. Orduan da, hau da, pizkat pentsatzeko, baino, joaten bagara pizkat barrurantz, badaukagu adimen artifizialean, badauzkagu datuak, ezta, sarreran, gero badaukagu algoritmoak, esan duzuenez, pertsonak egiten, prestatzen ditugun algoritmo hauek, zer egiteko, eta baita ere, ez dut esan, datuek baita ere guk prestatzen ditugu eta aukeratzen ditugu. Orduan, bi momentu honetan, datuak aukeratzean eta algoritmoak pentsatzean, diseinatzean, pertsonak asko daukagu esateko. Eta badaukagu irteera desberdinak, ezta? Orduan, guk esaten duguna baiken, adimen artifizialea aplikatuaren erronka, zeren ez da adimen artifiziala horrokarrean baizik eta aplikatua zertarako, zer egin dezakegun teknologia hauekin. Esaten duguna da erronka handiena komunikazioa delan batzutan, zeren negozioa eta teknologia elkar egin behar dutela lan. Orduan da, jende desberdinak, esaten dugu hemen negozioa eta teknologia, baina baita ere legezko arauak, zibersekuritatea, badaude arlo desberdinak eta baita ere teknologia desberdinak, orduan komunikatzeko ez da erretza, ulertzeko pertsonen artean. Orduan, sakonduz prizkat Euskadiko adimen artifizialaren ekosistemako eragileetan nortzuk garen. Hemen badaukagu prestakuntza zentroak, bai arautua eta ez arautua, zeren badaukagu eta baita arautuan unibertsitateak, baina oso garrantzitsua hemen baita ere Lanbide Heziketa. Eta hori da prestakuntza,
Baita ere badaude agente zientifiko teknologikoak, hemen gaur parte hartuko dutela baita ere, eta gero enpresaren ikuspuntutik badaukagu adimen artifizialaren hornitzaileak, adimen artifiziala egiten dutenak, eta baita ere erabiltzaileak, ezta? Beraien zerbitzuak, produktuetan edo prozesuetan adimen artifiziala erabiltzen dutenak. Eta garrantzitsua da baita ere, esatea, ekosistema honetan erakunde publikoek baita ere hor egon behar dira, eta badaude, zeren beraiek baita ere adimen artifizialaren erabiltzaileak direla. Orduan, datu batzuk emango dizuet, justo atzo argitaratu genuen baiketik nola dagoen adimen artifiziala erabilera Euskadin, ez da diagnostiko pizkat sakona eta luzea, hemen ekarri dut justo hiru datuak, baina nahi baduzue informazio gehiago hartu dezakezue. Hemen, esango genuke erakundeen eguneko 12,2ak adimen artifiziala sistemak erabiltzen dituzte. Administrazio publikoetan eguneko 16,4 da datua. Eta garrantzitsua da baita hemen, Euskadin 400 erabilera kasu baino gehiago identifikatu egin direla. Eta hauetatik, 113 baiken bazkideak diren erakundeen erabilera kasuak dira, eta baiken katalogoan bilduta daude. Hau zergatik da garrantzitsua, gero esango dugu, baino zeren hemen gauza hauekin hasteko oso interesgarria da ideiak hartzea. Batzutan, hasten bazara pentsatzen, horri zuriarekin da, askoz ere zailagoa. Orduan, katalogo hauek edo informazio hau asko laguntzen, katalogo hauek asko laguntzen dute, lehenengo pausuak emoteko. Jakiteko zer egiten ari diren beste enpresek edo beste agenteak, eta hortik ideiak hartuz. Orain ulertu dugu bizta bat zer den adimen artifiziala, zer da onortzuk hartzen dute parte ekosisteman, pizkat datutxo batzuk, eta zer da baik. Baik elkarte publiko pribatu bat da, 2021 urtean sortuta, eta zeintzuk dira gure sedeak. Guk egiten duguna da Euskadiren lehiakortasuna handitzea, adimen artifizialaren garapena, Euskadiren lehiakortasuna handitzea modu etiko, kolaboratibo eta burujabean, adimen artifizialaren garapena eta ezarpena azkartuta. Zer esan nahi du hau? Guk guretzat garrantzitsua da teknologia hauek gero eta enpresa gehiago jakitea nora erabili, baina ez da garrantzitsua erabiltzea eta listo. Baizik eta jakitea zertarako nahi dugun, nola egin behar dugun, eta hitz hauek garrantzitsuak dira. Etikoki, ikustiko digu egunean zehar nola etika baita ere adimen artifizialaren legea dakoela Europan, eta badauzkagula 2 urte betetzeko, ezta? Orduan da, etikoki kolaboratzen, zeren erronka hau zaila da pertsona, enpresa bat beraien kontuan egiteko. Orduan, behar dugu taldelan moduan planteatzea, eta baita ere burujabea buruan eukitzen, zeren teknologia asko erabiltzen ari gara, eta kontutan hartu behar dugu ea non usten ditugun gure datuak, gure
enpresako balioa eta hori, eta orduan garrantzitsua da batzutan ez erabiltzea teknologia orokorrak, baizik eta aukeratzea igual partner edo laguntzaile bat hemen Euskadin, eta zure adimen artifiziala egitea, ezta? Orduan, nortzuk osatzen dute gure ekosistema? Hau sortu zen 16 bazkide sustailekin, eta hortik aurrera ekosistema haunditu egin da, ezta? Orduan gaur egun sustaileak ez diren bazkideak 40 dira, eta orduan 60 eskandu erakunde bazkide gara. Zen badaukagu, ikusi duzunez, hemen bazkideen figura. Zer da hori? Esperientzia edo trakzio gaitasuna dauzkatenak, parte hartzen dute bazkide moduan. Baina, zer gertatzen da enpresa horiek oraindik ez direla hasi adimen artifiziala munduan? Zer egin dezaketen? Beraientzat badago beste figura bat dela bikerra. Orduan beraiek baita ere parte hartzen dute, baina beste modu batean lehenengo pausuak emoteko, zer den adimen artifiziala ulertzeko eta bar. Orduan, momentu honetan, 25 biker dugu gure ekosisteman. Eta ze aukera daudek parte hartzeko? Badaukagu beti sensibilizazio maila, orduan badaude hainbat gidak, datuak, eta hori argitarazten direla ekosistema publiko orokorrarentzat. Gero esan dugunez, badaudela murgilketa momentuan dauden enpresentzat biker izateko aukera hori, eta baita ere sendotzeko momentuan dauden erakundeentzat hori bazkideak dira, eta orduan beraiek beste erronka esango nuke zailagoak partekatzen dute. Adibidez hori nola betetzea legea, edo nola kudeatu datuekin, edo nola zer egin aldaketa kulturala daukagun enpresen barruan. Badaude galdera haundiak hor, orduan galde horiek dira talde moduan egiten dutena mail honetan, sendotzeko mail honetan. Orduan, mezu garrantzitsua laburbilduz da agente tipologia eta abiadura guztiek balioa ematen dutela. Orduan, ez du inporta zein momentuan zaudeten, momentu ona da pausuak emoteko. Orduan, hori da pentsatu behar duzuena. Bukatzeko, bukaera hurbiltzen, 5 ardatz estrategikoetan egiten dugu lan. Zeren ez da bakarrik esan dudan hasieran, ez da bakarrik adimen artifiziala erabiltzea, baizik eta galdera gehiago erantzun behar dugu. Ez da teknologia besterik ez, hau erronka sozial eta ekonomiko bat da. Orduan hemen zein galderak zein galdeekin kudeatzen gara, adibidez, lehenengo, behatokia, hor ekosistema indartzeko eta garatzeko datuak ateratzen ditugu, eta baita ere nazioarteko posizionamendua lantzen dugu Euskadi mailan. Talentua eta gaitasunak, hemen
talentua garapena sustatzea, kultura aldaketa, esan dudan moduan, eta aktibo teknologikoaz indartzea baita ere garrantzitsua da. Hirugarrena izango da datuaren estrategia. Hemen lantzen ditugu datuen subirontasuna eta baita ere datu ekonomia bultzatzeko ekimena desberdinak. Laugarrena da adimen artifiziala aplikatua, hemen bai aplikazio praktikoan eta kolaboratiboan esparruak sortzen, hemen dau adibidez esan dudan erabilera kasu katalogo hori ideiak ateratzeko, eta bukatzeko posizionamendua baliozko komunikazioa eskaintzen, guk ematen, ala baita ere datuak ematen ekosistemari adimen artifizialai buruz hitz egiten duten pertsonek gero eta esango nuke hobeto, baina igual izango da hobeto hitz egiteko, zeren batzutan entzuten dugu albistietan hainbeste gauza kezkagarriak, eta hori kontutan hartu behar dugu, baina baita ere ikusi dezakegu gauza hauek erraminta moduan, eta ulertu dezakegu sakonduz zer egin dezakegun, ezta? Orduan, ez gaude bakarrik erronka honetan, ekosistemak eman dezake laguntza momentu honetan, adimen artifizialaren heldutasun bidean. Orduan, eguneratuta mantentzeko edo baliabideak sortzen ikasteko nola aplikatu dezakegun adimen artifiziala, baita ere heldutasuna handitzeko aplikazioko espazioetan parte hartu dezakezue, hor badaude aukera desberdinak, segun eta entzun eta listo nahi baduzue, ala joan eta gauzak ukitu eta egin nahi baduzue, eta baita ere, ez da funtzio. Eta baita ere badaude momentuak Apply kongresua modukoan egiten duguna maiatzetan, hor ekosistema osoa elkartzen da, erronkak zer egin dugun partekatzeko eta zein erronkan dauzkagu baita ere denok jakiteko. Orduan, eskerrik asko eta gero jarraitzen dugu hitz egiten. Eskerrik asko. Perfecto, Laura. Gelditu hemen. Eseri hor, mesedez. Eta horrela bitartean. Bueno, eskatu dio Laurari gelditzeko, orain Xabier igoko da. Xabier, egin zura aurkezpena mesedez, eta gero solasaldia egingo dugu. Aurrera. Bueno, egunon guztioi, placer bada hemen zuekin egotea, eskerrik asko, bai Euskarari elkarteari, aukera hau emateagatik. Eta, bueno, eman didate 10 minutuko tartetxo bat hitz zentroa aurkezteko eta ikerketa arloan zein diren lan lerro nagusiak azaltzeko. Badakizue akademian gabiltzan ontzat 10 minutuko tartea gutxaren hurrengoa dela. Orduan, hemen dagoen aurkezpen horren gidoi zurrunaz dut jarraituko, saiatuko naiz nire ustez importantena dien gauzak esaten, eta mesedez demoraren kontrola eraman ezazu pasaz nadin. Nire burua beldur pixkata ematen dit. Bueno, orduan, justu aurkezpen hau pasan izuen bigarren aukera modun, gero igual erabiliko nuelako, baina, bueno, gidoi zurrunaz jarraitzeko modurik onena da aurkezpen aldatzea, eta orduan ja aukera badin baduzue beste aurkezpena jartzeko, bueno, igual hobeto. Bueno, orduan, hasiko naiz kontatzen gu hitz zentroa noiz sortu zen eta momentu honetan zertan ari garen. Hitz zentroa bain dela 6 urte sortu zen, 2018an,
Eta, bueno, tokatu zitzaigun sorrera, adimen artifizialaren indarraldi ezagun honekin, ezta. Orduan, izan da guretzat, mundu egoera zirraragarri bat, halako batean, aurkitzea, de repente, ni goratzen naiz, itzultzaile automatikoekin aritu ginen urtetan, eta aurrerapen txikitsuak egiten genituen, eta halako batean, bum, etorritzen eredu neuronala eta sekulako itzulpenak egiten ziren itzultzaile automatikoekin, eta beraz, loraldi horretan egokitu zitzaigun egoteit zentroan gauza hauek egiteko, ezta. Eta orduan, gertatu zitzaigun, halako batean konturatu ginela, ikerketa arloan, egunetik egunerako berrikuntza ibilbide zirraragarrian, baina eraberan itogarrian sartu ginela. Dena zen berrikuntza, dena zen azkartasuna, dena abiada bizi-bizian zetorren, sekulako emaitza lortze ziren, eta orduan ibilbide zoro horretan egokitu ginen gu. Orduan egia da, adimen artifizialaren aparraldian geundela, baina zuzen esatera esan beharko genuke adimen artifizialaren aparraldian genbiltzala, edo gabiltzala gaur egun ere. Ze gelditzeko astirik ez dago. Zergatik ez? Besteak beste, mundu mailako enpresarik boteretsuenak hortan ari direlako. Hizkuntzan zentratutako adimen artifizialean, hain zuzen ere gure arloan. Eta horrek behartzen gaitu, nahi badugu besteekin batera ikertzen eta emaitza berritzailea sortzen segi puntia-puntian egotera. Hori da, era berean zirraragarria eta itogarria. Eta hortan ari da gaur egun hitz zentroa. Kontura zaitezte zenbateraino da punta-puntako kontua, ze aurtengo fisikako Nobel saria ere eman diete Jofili eta Hintoni direla inzuzten ere adimen artifizial neuronalaren oinarriak asmatu zituztenak. Beraz, hor gaude, hori da gure arloa gaur egun, ez dauka zerrikusia handirik oandala urte batzuk, oandala hamarkada batzuk zegoenarekin. Izan ere, esan dut hitz zentroa 2018an sortu zala, baina hori egia da, baina eraberean esan beharra dago baita ere etzela utzetik sortu hitz zentroa. Gu isa taldeko, hitz zentroa sortu zen isa ikerketa taldearen eta OLAP ikerketa taldearen fusiotik, eta isa urte bat bi gora bera sortu zen 80ko hamarkadaren bukaeran, eta OLAP sortu zen 80ko hamarkadaren erdiparean edo. Beraz, urtetako ibilbidea zegoen, eta horri esker ibilbide hori eginda geneukalako lortu genuen nolabait olatu berri hau ere ondo harrapatzea. Orduan, isa dedikatzen da, isaren helburua da idatzizko testuen lanketa automatikoa egitea, eta OLAP dedikatzen da, bere lana da, ahotsezko edo hizketako lanketa egitea. Beraz, bien uztarketa horrek ekarri zuen azken batean hizkuntzaren prozesamendua bere dimensio osoan egin ahal izatea zentro berean. Beraz, hor gaude, hitz zentroan, horrelako lanak egiten, eta momentu honetan, saiatu gea eta esango nuke lortu dugula neurri batean nolabaiteko erreferentzialtasun bat lortzea. Erreferentzialtasuna lortzea garrantzitsua da. Ze mundu hontan ez baduzu nolabaite zure burua agertzen, hor gehatzen zea, estalita eta bestek gain hartzen dizute. Orduan, nik uste esateri badaukagula, ez bakarrik Euskal Herrian, estatu mailan ere izzentroa badala gaur egun hizkuntzan zentratutako adimen artifizialaren erreferente. Eta hor badaude sari batzuk eta eman dizkigutenak, aitortza batzuk eta bar, ez? Orduan, lortu dugu nolabait presente egotea. Are gehiago, izzentrotik pasatu diren batzuk, egin duten nolabaite beren bidea, eta gaur egunean badaude enpresa referenteak, Koere edo Reka bezalako enpresak, mundu mailako enpresak, nun, adibidez Rekaren sortzailetako bat hizkidea da, eta beste bi enpresetan, Koere eta Rekan ere, badaude gurekin tesia egindako eta hitz zentroan ibilitako kideak, oraindik gurekin harremana mantentzen dutenak, eta enpresa egiten lanean. Beraz, nolabaiteko konexio hori mundu mailako ikerketaren zera horrekin, olatu horrekin mantentzen dugu. Zertara dedikatzen da gaur hitz zentroa, hori zen aurkezpenerako jarri zidaten bigarren galdera, zein dira ikerketa gai nagusia gaur egunean gure arlorrean. Lehenengo eta behin, nik esango nuke gaur egunean denbora gehien dedikatzen jogula hizkuntza eredu handien sorkuntzari, hizkuntza eredu sortzailei. Badakizue, horre beti aipatzen da, nolabait ChatGPT,
nolabait adierazteko hori da hizkuntza eredu sortzaile bat, ezta? Hau da, hizkuntza eredu bat gai dena hizkuntza tajuz egoki sortzeko. Vale? Hori izango litzateke eredu fundazional bat edo sortzaile bat, baina gainera ChatGPT bezalako ereduek gaitasuna dute elkarrekintzarako. Hau da, erabiltzaile batek edozein eskaera egindare, eskaera hori ondo ulertu eta eskaera horri ondo erantzungo dion testua edo sortzeko. Eta gu, momentu honetan, nahi duguna da, horlako gaitasuna duen tresnak, baliabideak sortu euskararen mundutik. Hori da gure lan hildo nagusia. Beraz, hizkuntza ereduak sortzea, euskararako bereziki, eta hizkuntza eredu horiek sortzea gure herri baloreak aintzat hartuta. Horrek esan nahi du, kulturari nolabait jaramon egin behar diogula, errespetuz tratatu behar ditugula gure baloreak, eta baita ere ikuspegi etikoa oso garrantzitsua dela. Bai, esan nahi dut horrekin, alborapenak edo bazterkeriak edo saiastu behar ditugula sortzen dugun horretan. Hau ez da lan makala, dakizuen bezala hizkuntza ereduak sortzeko egiten dena da, nolabait bazka da jadanik sortutako testuak, hortik elikatzen dira hizkuntza ereduak. Beraz, jadanik sortutako testuek ez badituzte baldintza horiek betetzen, neurri zuzentzaileak hartu behar dira tresna horiek hobeto jokatu dezaten. Eta hori beti da, eginkizun gutxinez zaila. Ez dut esango ez denek egingarria, gauzak egiten dira, baina zaila bai. Hori beraz alderdi bat. Ja, ontazko jarrituko dut. Gero, bigarren puntua guretzat importanteana da multimodalitatea esaten diogu. Gaur egunean badakizue hizkuntza eredu horiek ez dutela hizkuntzarekin bakarrik lan egiten, baizik eta interakziorako edo elkarrekintzarako bestelako formatuak ere erabiltzen dituztela, demagun irudiak, bideoak eta horrelako gauzak. Taldean badago lan lerro bat horretara orientatuta. Eta justu ere aurreko astean tesi bat defendatu zen, nun justu irudiekin lan egiten zuen. Hori da beste lanlerro importante bat. Bestea, arlo jakinetan doitzea edo entrenatzea gure sistemak. Esate baterako humanitateen arloan. Humanitateen arloan oso garrantzitsua da, sare sozialetan eta lan egitea, eta galdera hoiei erantzungo dieten sistemak egitea, ezta? Ikertu nahi duenak humanitateetan edo gizarte zientzietan edo horrelako gauzetan. Hori ere badugu eta horre ere badauzkagu soziologoren bat edo beste lanean ari direnak eta gaina lortu dutenak prestakuntza teknologikoa ere gauza horiek egiteko. Iruditzen zaigu profil humanista hori edo gizarte zientzietan aditua den jende hori, baina aldi berean oinarri teknologiko on badaukana oso interesgarria dela gure gizarteari begira. Eta horretan ere ari gara. Badira gero kontu transversalak lan egiten dugu datuen bilketan eta hoien antolaketan, hori ezinbestean egin beharreko gauza da, eta gero badago beste arlo bat adimen artifizial berdea edo esaten den hori, entzungo zenuten green computing eta horako kontuak, eta horrek zerrikusia dauka energia konsumoarekin eta nolabete jasangarritasunarekin. Dakizuen bezala, adimen artifiziala oroar oso energia konsumitzailea da, eta horrek sortzen ditu nolabaiteko beste kezka batzuk ere bai. Nahi badugu adimen artifizialean aurrera egin, baina gizarte jasangarri bat izan, horrek behartzen gaitu, ikertzera, pentsatzera, nola egin ditzakegun gauzak, hainbeste datu edo hainbeste konsumori gabe. Eta horretan ere ari gara ikertzen. Beraz, marko orokor horretan, aipatu ditut lan lerro batzuk, hoie denak importantea dira eta hortan ari gara. Gaur egunean, baditugu proiektu batzuk, esango nuke, proiektu puntualak ez ezik, kasik egitasmo iraunkorra direnak, eta hoiei aipamen bat egin nieke. Badaukagu proiektu bat, justu orain bukatu dena, baina nire ustez adierazten du pixka bat zein den gure filosofia. Guk, esan dizuet, ikerketa egiten dugula, saiatzen garela bikaintasuna lortzen nolabaite referentzialtasuna lortzeko, baina era berean ez dugu hasten gure erroa nun dauden, eta gure erroak daude Euskal Herrian eta Euskal Komunitatean. Eta hori izan da gure misioa, gure eginkizuna hasiera-hasieratik. Orduan, horrek zertara behartzen gaitu, ikerketaren zera hortan mundu hortatik pixka bat apartatzera, edo hori baino irismen zabalagoa izatera, eta horretarako saiatzen gara transferentzia egiten eta gure ingurune sozialarekin ere harremanak izaten. Eta hori dela eta adibidez parte hartzen dugu
planak diseinatzen direnean, gure ikuspegia ematen, ezta? Orduan, Europa mailan egintzan bazane alako egitasmo bat, European Language Equality deitzen zana, hori sortu zen 2018an Europako Parlamentuak onartu zuen alako adierazpen batetik, nun esaten zen, Europako hizkuntzen berdintasun digitala bermatu behartzela. Eta hor, sortu zen lantalde hortan, 5 partaide nagusi zeuden, eta horietako bat hitz zentroa izan zen, nolabait Europako bide hori diseinatzeko. Nolabait horrek erakusten du, maila hortan ere, nolabait gure ikuspegia, hau da, hizkuntza gutxituen edo baliabide urriko hizkuntzen ikuspegiare txertatzearen garrantzia. Hori da, proiektu bat, nik uste nabarmentzekoa. Beste bat, nabarmendu nahi dut, eta momentu honetan, badaude Europan alako azpiegitura teknologikoak, Europa osoari begira lan egiten dutenak, baliabideak eta tresnak eskainiz ikertzen dutenei. Eta orduan, hor, estatuak dira kide, eta guk alegin handia egin dugu Espainiako estatuare sar dadin azpiegitura horietan. Eta, hor, bi azpiegitura horietan sartu da, Claria deitzen da egitasmo hori, eta gu gara momentu honetan Espainiako Claria gunearen bulego teknikoa eta koordinatzaileak. Eta horren barruan, ikusi dugu nodo bat sortu beharko litzatekela euskarazko baliabideak sortzeko eta azpiegitura hortan sartzeko. Eta hor, Claria da egitasmo hori, eta hortan ari gara lanean, eta jakin dezazuen adibidez, eta aprobetxatuta diputatua hemen dagola, Gipuzkoan ez deialdian, lortu dugu finantziazioa olako egitasmoak aurrera eramateko. Eta hortan ari gara. Eta hor badira baita ere beste proiektu batzuk, adibidez Linguatek IA proiektua, hori Elhuyarrek koordinatzen du, eta hor ari gara ez euskararako bakarrik, baizik eta Europako beste hizkuntza gutxitu batzuei begiraren nolabaiteko gure esperientziak eta gure ezagutzak eskaintzen. Eta hor proiektu hori hizkuntza transpirenaikoetarako da, eta hor zitanierarako eta aragoierarako eta ari gara, daukiguntxoa erakusten, eta aldeun neurrien baita ere baliabideak sortzen hizkuntza horietara. Eta bukatzeko, 10 minutu pasa dira. Bai. Minutu badakazu bukatzeko. Bale. Bukatzeko, aipatu nahi nuen, katedra bat ere sortu dela. Katedra hau Espainiako Estrategia Nazional de la Inteligencia Artificialetik sortu da, eta hainbat katedra, baina baten goiburukoa zen, aurrez definitua zen, adimen artifiziala eta hizkuntza teknologiak. Eta hau lehiaketa bazan, eta aurkeztu ginen, eta hitzek lortu du katedra hori. Orduan, guretzat hau sekulako abagunea da, benetan Euskal Herrian gaina kokatzen gehan naiz eta esaten dizuen bezala estatu mailako irismena duen katedra horrek, baina hor katedraren helburu nagusia dira prestakuntza lantzea, hau da, adituak eta jende nolabait arloa menperatzen duen jendea prestatzea, baliabide konputazionalak eskuratzea prestakuntza lan horretarako, ze dakizuen bezala, lehen aipatu dut, konputazionalkik oso neketsua dire prozesu hauek, eta hor erakusteko ere behar izaten dira baliabideak. Eta gero, gure ingurune hauek, katedra hauek dira enpresa eta unibertsitatearen artekoak. Eta orduan, enpresekin ari gara elkarlanean baita ere horrelako, katedra honen lanak eta emaitzak partekatzeko eta elkarrekin gauzak egiteko, ez? Gero aukera badugu, igual, gero solasaldian honi buruz gehiago itzengo dizuet, baina bakarri bukatzeko esango dut, justu atzoko albiste izan zalako, katedra horrek behartzen gintuen enpresa nolate sortzaile bat izatera, enpresa hori da Abature, nazioarteko enpresa bat, gurekin elkarren sortu da katedra, baina gero atxikitze prozesu bat ireki da, eta atzoko albiste izan zen, gure inguruko 3 enpresa katedrarekin bat egin dutela, tartean dira Euskaltel, Mas Orange, Ikerlan ere, eta baita ere Elhuyar Fundazioa. Beraz, nik uste oso albiste hona dela, momentu honetan biziri dagoela gure arteko elkarlanerako zera hori, bide hori, eta nik uste katedra honek, hasteko 3 urteko beste bat, 4 urteko iraupena izango du, baina pentsatzen dugu luzaroan arnasa luzeko proiektu izango dela, eta aurrerantzean ere katedrak iraungo duela. Perfecto.
solasaldia apur bat laburtzen saiatuko gara, baina hasi nahiko nuke galdetzen zure kasuan, Laura. Aipatu dituzu erronkak, aipatu dituzu aukerak zure aurkezpena egin duzunean, baina zer pauso eman behar ditu enpresa batek adimen artifizialarei dagokionez atzean ez geratzeko? Vale. Entzuten da? Bai, vale. Baiken badaukagu gida bat, justo hori erantzuteko, nik esango dizuet, igual garrantzitsuena, baino interesatutak baldin basaudete, esaiguzu, bale? Hemen, lehenengoa izango ez litzateke zertarako galdera pentsatzea. Negozio kasu argi bat definitzea, jakitea, ez da? Orduan, zer egin nahi dugun, enpresan edo zertarako behar dugun. Bigarrena, aipatu dut lehenengo da inspirazioa. Hori egin nahi dut eta nola egin dezaket, inork egin du hau nik baino lehen, horretarako badaude kasuen katalogoa edo norbaiti galdetu, baita ere hori inorbait baldin ezagutzen baduzu, galdetu. Hirugarrena izango litzateke datuak baldin badauzkagu jakitea. Eta ez badauzkagu, pentsatu nola hasi dezagun biltzen, edo nola izango litzateke datu nola bildu datuak. Eta gero, estrategia gradual bat behar dugu. Orduan, hor, esango dizuet gauzatxo batzuk kontutan hartzeko, adibidez, nortzuk egingo dute proiektua, zein pertsonak egongo diren hor parte hartzen, orduan, ze inbertsioa egin nahi dugun talentuan, barruko taldea baldin bada, ala kanpoko taldea baldin bada, identifikatu, eta baita ere, zein kultura aldaketa ekarriko digu prozesu hau, zeren garrantzitsua da pertsonak proiektuaren barruan sartzea. Orduan, talde baten lana aldatuko baldin bada, beraiek baita ere parte hartu behar dute pentsamendu eta diseinu prozesu horretan. Eta bukatzeko lankidetza esango nuke. Ez baldin badau, enpresa batek ez baldin badaki nola hasi, jakitea besteok igual eman dituzte pausuak beraiek baino lehen eta laguntza hartu dezake. Enpresen parte horrez harago, hasieran ere aipatu den alderrietako bada pixka bat hizkuntza kudeaketarena, lurraldea eta ez? Hizkuntza kudeaketari dagokionez, zein abantaila eta zein arrisku eskaintzen dizkigu adimen artifizialak? Ezakit. Egiten erresagoa da galdera hori alare erantzuten baina, nik uste saiatu behar degula positiboak izaten. Nik uste eunen aurrean bi jarrera litezke, baina nik uste nahiago nukenik aukerei begiratzea. Nik uste gaur egunean adibidez bilera hau nahi bagendu formatu eleaniztun batean egin, ezta? Entzulen artean euskeraz dakin jendea egon eta gure arteko komunikazio normal bat egon, gaur egunean teknologiak ia oso eroso egiteko edo eroso egiteko modua ematen duela. Eta nik uste hori aurrerapen handia dela gurea bezalako gizarte batean. Hau da, euskaraz sortu nahi bada eta gure inguruko jende ez euskaldunen gana iritsi, hor gaur egunean teknologiak asko aportatu dezake, hori hasteko. Egia da, gero, beste arrisku batzuk ere egon daitezkela. Adibidez, badakigu eraberean teknologiak aukera ematen duenez euskarara ekartzeko gauzak, esan dezakegu, nik euskara erekikoak
betetzen ditut, nahi dudan hizkuntza erabili, punpun, eta gero ja erakusten dut euskeraz eskatu diaten hori, eta orduan, karo, hor sortzen den galdera da, euskerak zer rol jokatzen duen prozesu hortan. Hau da, dan, nolabait hizkuntza sortzailea eta komunikazio eta lan hizkuntza edo dan besterik gabe itxura egiteko hizkuntza bat. Ez orduan, arrisku hori ere egon daiteke. Orokorrean esango nuke eta enpresei begira, gaurko gaiari begira, eleaniztasunak dala balore bat berezkoa eta eleaniztasunaren kudeak eta erraxagoa egin daitekela olako baliabide teknologikoak erabilita. Ari naiz pentsatzen, adimen artifizialaren erabiltzaile diren enpresak. Uste hor badagola aukera bat munduaren aurrean agertzeko hizkuntza askorekin eta tartean noski, gainera nik uste hori aurkezpen txartel ona dela euskal enpresak euskarazko balorekin eta euskarazko presentzia oso nabarmen batekin azaltzea. Baina beste hizkuntzak ere nolabait erakuslei horretan jarrita. Uste dut hori importantea dela. Eta bueno, gero beste kontu bada arloko enpresak teknologikoek ze ahal eta ze gabezia edo ezintasun neuki ditzaketen mundu hontan. Eta lehen ere hasieran esan dut, gaur egunean mundu hau dominatzen dute enpresa oso handiek. Haiekin guk ezin dugu konpetitu. Tontakeria litzateke guain planteatzea guk enpresa handi horien pare edo hori ja ahaztu, hori beste eskema batekin jokatu behar dugu. Eta orduan beste eskema batekin jokatzeak esan nahi du ikusi behar dugula guk zer eskaini dezakegun gure gizartean, enpresa txikiak izan da, hemen hala da, gure Euskal Herrian dauden enpresak oro har txikia dira, ze aukera dauzkagun gure nolabait eskaintza bat egiteko, ez? Eta hor uste dut, niretzat da, produktu enpresa izatetik zerbitzu enpresa izaterako tarte hori. Hau da, guk ezin dugu konpetitu copilot batekin edo Googleek ekarriko ditun Gemini eta ez dakiz zer da. Horiek oso tresna onak eskainiko dituzte euskera barne hartuta gainera, espero dezagun. Baina gu zer eskaini dezakegu? Eskaini dezakegu antzera funtzionatuko duten produktuak, baina gainera atentzioa, zerbitzua, gainean egotea, neurrira egindako produktuak. Zuek zer nahi duzue, domein hontan nahi duzue, toizue. Guk eskainiko dizuegu gertutik, lokaletik, beste handi horiek eskainiko ez dizutena. Eta uste, ikuspegi horrek ematen digula aukera, gure txikian ere, nolabait ekosistema honek bere lanak aurrera atera ditzan, eta enpresa sare horrentzat baliagarria izan dadin. Zakit, Laura, zerbait gehiago gehituko zenukeen Xabirak esan duen. Ados nago, uste dut hori da ideia, ezta? Jakitea zeintzuk diren gure abantaiak, gure indarrak eta hortik jokatu, bai. Ez dakit galderaren bat egin nahi duzuen norbaitek, zalantzaren bat garitu den, ez dakit. Bai, minutu bate, mikrofonoa hemen, mesedez, eskerrik asko. Kaixo, niri gustoko litzateke jakitea zenbat denbora daramazuen lengoaia modelo hauekin lan egiten? Bai, claro, lengoaia modelo hauek aipatzen dituzunean, gu hasieratik ja hasi ginen badakizu GPT-3 eta aurreko bertsioak gehiago zirela ziren hain generatiboa bai, baina enkoderrekin eta hasi ginen pixka bat transformerrak eta ez da ezagutzen dituzun lehenago. Guk 2018an sortu zenean hitz, ja ordurako itzultzaile automatikoak eta neuronalak eta ja egiten genitun. Hori lantzen gendun eta ikusi besterik ez dago, arrakasta kasu bat aipatuko dut. 2000 urtean zen, baina ja sortu ziren geuk egindako itzultzaile automatiko neuronalak. Eta sortu ziren esan dut, bat baino gehiago sortu zelako. Eta gaur egunean gure jendeak erabiltzen du itzuli, erabiltzen du elia, erabiltzen du ulertzen. Orduan, horrek esan nahi du, enpresa handi horiek dauke Google Translate, DeepL, ez dakizer, beste itzultzaile oso onak, baina guk ere baditu gureak, eta gainera oso duinak dira eta erabilgarria dira. Orduan, zure galderarekin jarraituta. Gero noski ereduiek evoluzionatu dute, eta gero sortu dira eredu sortzaileak. Eta guk horiekin, igual eredu sortzaileak ikertzen, igual 2 urte badaramugu horrekin, eta hor ere sortu dira eredu sortzaileak geure mundutik. Egia da, eredu aurre entrenatuetatik sortu direla, nik dakidala behintzat Euskal Herrian sortu dira 2 familia bezala, batetik
bueno, latxa sortu zen, gure hitzentroan, dala azkenean llama biren gainean, llama biren gainean egindakoa, eta gero oraik sortu du llama eus, dala llama iruren gainean egindakoa. Baina orduan horrek esan nahi du, ezagutza badaukagula hizkuntza eredu handiak sortzeko. Eta hori oso importantea da. Eta hori toki guztitan ez dago. Ez dakit beste galderaren bat. Bai, a ber, badirudi eslidon galderaren bat dagoela. Bale. Igual bigarrenera jo dezakegu, zeintzuk dira adimen artifiziala erabiltzeko aukerak etorkizun iraunkorragoa lortzeko. Bada horretarako eremu dedikatu bat, Laura zakit. Bai, a ber, iraunkorrago jasangarriagoa. Ja, bueno, aipatu duzu zuk zure itzaldian, jasangarritasuna da erronkarik handienetariko bat, ezta? Alde batetik erabili dezakegu adimen artifiziala energia erabilera txikitzeko, ezta? Badaude erabilera kasuak hortan, baina egia esanez badakigu gaur egungo adimen artifiziala energia asko behar duela entrenatzeko. Orduan hor, badaude, igual zuk esango duzu, esan dezakezun, badaude ikerketak eginez, esan duzu, datu gutxiago erabiltzeko, prozesamendu gutxiago erabiltzeko, baina egia esanez, hor gaude, eta nik esango nuke baita ere, enpresa handi horiek, beraien bidea daramate. Orduan, hor, gure balioekin egin behar dugu ahal duguna, eta hori da gertatzen ari dena, ikerketa munduan, eta baita ere industria arloan, beraiek adimen artifiziala erabiltzen dute, hori, ahalik eta posible denean, energia gutxiago erabiltzeko, baina erronka handienetariko bat esango nuke. Bai, eta ados nago esan duzunarekin, ez daukat askoz gehiago gehitzeko, ikerketa gaia da, nik uste sensibilidadea behintzat sektore batzuengan badagola, aleginak egiten dira, baina errealistak izan da, gaur egunean ez daukagu olako galdera bati modu positiboan erantzuteko aukerarik. Eta azkenik, beste galderari joz, pixka bat itxiera moduan, nora jondezakete, nik uste zure aurkezpenan ere pixka aurkeztu aipatu dituzura, baina nora jo dezakete enpresek adimen artifizialean sakondu nahi balin badute. Nik esango nuke ez dutela erabili behar besteok egiten ari direlako, ez da hori, baizik da pentsatzea beraien arloetan, beraiek daukaten munduan, zer egin nahi duten, zertarako. Guk beti joaten gara ara, zertarako erabili dezakegun adimen artifiziala. Galdera hori bakoitzak erantzun dezake. Ez da, edaitzen duzu enpresa bati eta beraiek badaukate erantzuna. Beraiek eukiko dute erantzuna gero teknologikoki nola egiteko, hori bai. Hor lagun dezaketeela datuak baldin badaukazu, ala jendea, taldea, prestakuntza, hor badau askoz gehiago enpresak pertsonak laguntzeko. Nik esango nieke, hasteko, pentsatu zertarako egin dezakezu, erabil dezakezu tresna hauek, eta behar baduzu, erabili erabilera kasu katalogo hori inspiratzeko. Orduan bai, baina esango nieke alba dute hastea momentu honetan oso garrantzitsua dela. Primeran, mila esker bioi. Bai, noski, barkatu. Bai. Uste azpimarratzeko moduko gauza batzu badaudela, bat talentuaren kontua. Talentua sortzea ze importantea den, uste urri gabiltzala,
jendeak nabaritzen dugu, eskatzen du, osea, teknikariak behar ditugu adimen artifizialean, eta hizkuntzan zentu adimen artifizialean lan egiten dakitenak, orduan horre inkizun potoloa daukagu herri bezala. Bigarrena, ze garrantzitsua dan kode irekiko ereduak sortzea. Zerbaitek aukera eman badigu guri adibidez bide bat egiteko izan da halako batean enpresa batzuk erabaki dutelako beren ereduak kode irekian uztea. Bestela, hemen eredu pribatiboak egiten badira, orduan hor gure bideak talka egiten du. Hirugarrenik esaten degunean talentua bai, baina prestakuntza oro har. Esan nahi dut, enpresetako zuzendaritzan daudenak, eta bar, gutxi gora berako ezagutza bat eukitzea. Ez dut esaten ezagutza tekniko sakona, baina bai jakitea arlo honek ze ahal ditun, ze aukerak eskaintzen ditun, enpresetako antolamenduan horiek nola txertatu erabakitzeko. Hortarako iruditzen zait importantea erabilpen kasuak eta ondo zehaztea, jakiteko benetan horretan nola landu egin daiteken. Gutxinez, 3 alderdi horiek usteet importantea direla, eta laugarrena, eta mezu positibo batekin bukatu nahi nuke, gauza ahultasunak egon diko dira ez dut ukatzen, baina gaudaukagun ekosistema ez da baliabide urriko hizkuntzen artean, eta hau usteet hala dala, Euskal Herrian daukagun ekosistema benetan dauzkagun baliabide, komunitaterako oso ona da. Hemen badaukagu jendea gaiaz dakiena, badaukagu enpresak eta ikerketa zentroak horretan ari direnak, hemen ikusten ditut, Trebe, Bikontek, Eluiar, Orai, hor gure inguruan badago jendea eta gainera ohitura daukagu elkarrekin proiektuak egiten. Orduan, hor badago ahal bat, gure neurrikoa baina ahal bada. Elikatzen bada hori, ekosistema hori erakundetatik eta bar, eta gai badin bagea bide bat, plan bat, eratzeko, uste dut Euskal Herrian badagola gaitasuna, adimen artifizialaren olatu hontan, lehen esan duan bezala, aparretan egonez, baizik eta aparretan ibiltzeko eta aurrera egiteko. Zoragarri, Xabier, mila esker bioi, eta jarrai dezagun. Eskerrik asko. Kokatu dugu gaia, hasi gara, sakontzen, baina jarrai dezagun. Zerein eragin du adimen artifizialak Euskal Herriko enpresa eta langileengan? Galdera horri erantzuten saiatuko gara, eta horretarako lau hizlari izango ditugu. Solasaldian zehar, berriro ere, gogoratu galderak egiteko aukera izango zuela, hasieran solasaldia egingo du, eta gero galderak txertatuko ditugu, eta gogoan izan, enpresarean azoka 2024 traola erabili dezakezuela entzundako mezuak sare sozialetan partekatzeko. Zera aipatzea ahaztu zaizu, Maite. Eluiarreko lagunak ere hor ari direla lan eta lan jardunaldiko lehen parte hau biltzen adimen artifizialaren laguntzaz. Jardunaldiaren amaieran erakutsiko digute beren lanaren emaitza. Entzuteko irrikan naiz. Ohar guztiak, eman da beraz, eskerrik asko Idoia, az dezagun bigarren solasaldia Euskal Herriko enpresa eta langileengan adimen artifizialak duen eraginari buruzkoa. Mesedez, igo zaitezte holtzara parte hartzaileak. Maria eseri hor barkatu, Jon Kepa, Ander eta Igor. Hor, bai, Igor hor eta Ander hemen mesedez. Ikusi duzuen bezala, pres ditugu hemen, Igor Garzia Olaizola, Bikomtekeko Industria Dibizioko zuzendaria, Ander Sansinenea Mendieta, LKS Nexteko giza baliabideen zuzendaria, Jon Kepa Gerrikagoitia Arrien, Zientzia eta Teknologiako arduraduna BRTA, Ikerketa eta Teknologiako Euskal Aliantzan, eta Maria Ruiz Amurrio, Enpresa Garapeneko eta Berrikuntzako liderra Enblakopen. Igor, zurekin hasiko gara, Bikomtek zentro teknologikoa da, BRTako partaide eta adimen artifiziala zuen DNA-aren parte dela esan ohi duzue, baina nondik egiten du ekarpena Bikomtekek adimen artifizialaren esparruari? Bikomtek hasi izan bere hasieratik, orain 22 urte, teknologia digitalan inguruan, bai? Orduan,
hor bilakera handi bat eman zen, hasieran seinaliei buruz hitz egiten zen, ezta? Seinalia kontzeptu analogikoa da, eta seinalia digitalizatzen. Seinalia digitalizatzen den momentuan, hor egon da kontzeptu aldaketa bat, seinal hori datu bat dela, ezta? Seinaletik datura. Eta hor egon zen aspaldi, nahiko hasieratik bilakaera hori datuak tratatzeko, ezta? Xabierrek esan duenan aritik, teknologiak indar hori hartzen jundanean, adimen artifizialeko teknikak garatu dialako, konputazioa gaitasuna garatzen jundialako, eta ezin da, komunikabideak garatzen jundialako. Datuak eskuragarri izan ditugulako, guzti hori kombinatzen hasi ginen oso azkar, hasia, gure hasieratik, horretik anatzete du gure DNA-an dagoela, ez da, gaitasun hori. Eta gure karpenak noa jundia, sektore ezberdinetan. Egin duguna da hori sektore ezberdinetan antolatu, alde batetik medikuntza aldea jota, bestetik zuzenean, diskutitu liteke, sektore badan ala ez, baina hizkuntza teknologietara jota, garraio eta logistika kontutara, ziberseguritate eta seguritate kontutara, eta industriara. Industrian kasuan, gehiena hor nabilela, gure karpenak asko jute dira, enpresak dauzkaten datuak esplotatu araztea. Laurak esan duenan bidetik, gu gea, zentro teknologiko esela, nola galdera erantzute ditugunak, baina lehen biziko galdera da zer eta zertarako. Orduan, hor zehaztuz, normalian guk ahalbideratze ditugun, edo gure karpenak enpresetaren amateko zer galdera horien erantzunak dira, optimizazio kontuak, prozesuan mantenimentu, kalitate, hobekuntza kontuak, azken finean, prozesu industrialetan lehiakortasuna hobetzera eramango den kontuak. Ander, NLKS Nextek aholkularitza zerbitzuak eskaintzen ditu, kudeaketa, teknologia, lege eta korporazio finantzen ikuspegitik, eta pertsonen hautaketa prozesuek ere pisu handia dute zuenean, nola uztartzen ditu NLKS Nextek adimen artifiziala eta giza adimena pertsonen hautaketa prozesu horretan? Guk gure kasuan, NLKS eta beste lankidetza bitartez kebo teknologiarekin egin genuena izan zen garatu modelo bat, zeinetan pertsona bat entzunaz, 30 minutuko elkarrizketa baten ondorioz, gai ginen jakiteko pertsona horrek ze personalitate duen, 35 ezaugarri desberdinekin. Horretarako, entrenamendu luze bat egin behar izan genuen, eta datu asko jaso behar izan genituen. Momentu honetan ari garaia unibertsitate batekin hori ere bai nolabait balidatzen, modelo hori. Eta horretan gabiltz, horrek zer eskaintzen digu, orain arte oso artesanala izan den erabaki prozesu bat, sesgoz betea, nolabait objektibatzen hasiale izatea, beti ere pertsona erdian jarriaz. Beraz, ez du inoiz pentsatu, chatbot bat zen bitartez nolabait erabaki horiek automatizatzea, ikuspegi etikoa oso garrantzitsua da, pertsonetaz hitz egiten ari garen heinean, ez? Eskerrik asko bioi, alde hontaran ijo orain. Jon Kepa, BRTA Zentro Teknologikoen aliantza dela, aipatu dugu leno, zein erronka planteatzen du adimen artifizialak zientzia eta teknologiaren garapenean? Zerronka planteatzen duen adimen artifizialak zientzia eta teknologiaren garapenean. Garapenean bertan. Ezagutzaren sorketan. Hori da. Esan edozu. Guk BRTako zentroak sektore bezala hartuta eta gure lanaren eginkizun horretan zertan egiten digun ekarpen adimen artifizialak esan nahi duzu, ala guk adimen artifizialari ze ekarpen egingo diogun. Ez dizut ondo ulertzu galdera? Ez, lehenengoa. Zein ekarpen egiten duen adimen artifizialak horretara? Nik esango nuke gure batez ere ezagutzaren sorketan joan dan bi urtetan esango dugu adimen artifizialak kriston game changera bilakatu zaigula, zeren eta lana egiteko modua aldatu egin digulako. Aipatu ditugun Large Language Model, ChatGPT, Copilot eta produktu guzti hauek kriston eragina izaten ari dira gure eginkizunetan esango nuke.
gure, adibidez, atzoko bilera bat, ezta? Euki genuen proiektu bilera bat, eta 5 pertsona egon ginen hizketan, ia ordu betez. Gai batzuk zirela, eta guk zer egiten dugu ja. Hau da adibide bezala. Adibide bezala ja, Teamsen grabatu egiten ditugu, eta transkripzioak automatikoki zelan egiten dituen, deskargatu eta resumen bat egiten dugu. Labur, minutuzak egiteko bilera horren akta moduko bat egiteko. Eta benetan da harrigarria, zehazki jasotzen duen hizkuntza horren transkripzio, horren erderazan transkripzioa, kasu honetan, eta Copilot erabili genuen, Office 365-rekin daukagu integratuta eta bar, eta benetan harrigarria horren emaitza. Gero, dudarik ez. Guk azken batean proiektuak ideatu egin behar ditugu. Guk teknologi push horretatik, gure eskaintza teknologikotik, euki behar duguz proposamenak, ezta? Proposamen horietan, zalantzarik gabe, informazio pila bat jasotzen dugu, leku askotatik, txosten pila bat Europatik datozkigunak, partenarioetatik datozkigunak, eta bar, informazio guzti hori igual, 3 orriko informazio bat, PDF bat, inglesez normalean, guzti horiek irakurketa diagonal bat egin beharrean ja, iak erabiltzen ditugu hori egiteko. Eta tal konkretu batzuk, por supuesto, azken batean, Copilot hori da, pilotoa norbera da, baina laguntza behar duzu. Horregaitik, galdera egin didazunean, enizun oso ulertzen, baina gure egunerokotasunean daukan eragina, nik esango nuke joan den 2 urte baino gutxiago urte batero esango nuke gainera, izugarri handia dela. Maria, Emlakopen neurrira eginiko hezkuntzari loturiko soluzioak, zerbitzuak eta rekurtsoak eskaintzen dituzue, baina nola integratu duzu adimen artifiziala eskaintza hori egiterakoan? MLAkopen negozio desberdinak daukagu. Lehenengoa dago hizkuntzen formakuntzarekin lotuta, bigarrena itzulpengintzarekin, 3. formakuntza zerbitzuak, eta azkena orain dela gutxi sortu berri dugun talentuaren kudeaketarekin lotutako zerbitzua. Orduan, gure helburua da soluzio integralak eta pertsonalizatuak sortzea negozio guztietarako. Eta soluzio horiek eraginkorrak izateko teknologia behar dugu. Gure kasuan, gehienetan adimen artifiziala da teknologia hori. Orduan, esate baterako hizkuntzen formakuntzaren negozioan, tutore adimentsuak beharrezkoak dira. Edukiak sortzeko modu automatiko batean adimen artifiziala sortzen dugu. Onlineko kurtsoak prestatzeko adimen artifiziala atzean dago, zuzentzaile automatikoak. Itzulpengintzaren kasuan, memoriak itzultzeko kalitatezko modu batean eta modu azkar batean adimen artifiziala dago. Itzulpengintzaren negozioaren atzean dagoen zerbitzua kudeatu ahal izateko plataforma adimentsu bat dago. Eta azkenik, talentuaren negozioan 3 ardatz dauzkagu. Lehenengoa talentuaren erakarpena, bigarrena talentuaren trakzioa eta aholkularitza, eta 3. birkualifikazioa. Orduan, talentuaren kudeaketa hori egin ahal izateko ere, plataforma adimentsu bat erabiltzen dugu, talentu hori erakarri, neurtu eta kudeatu ahal izateko. Pertsonen evoluzioa ikusteko, bere ezagutzaren evoluzioa, dauzkaten kompetentziak eta beharko lituzken kompetentziak bere lanposturako, eta inkluso ordezkatze txartelak ikustarazteko modu errez batean. Orduan, gure helburua soluzioak dira, hizkuntzak tartean daude, baina teknologia transversalki gure negozio guztietan beharrezkoa da tresna bezala, soluzio horiek integralak eta eraginkorrak izateko. Bueno, 4 galdera, zein erronka identifikatzen dituzue enpresak lehiakorrak izaten jarraitzeko adimen artifizialari lotuta? Ez dakit norkasi nahi duen. Perfecto, aurrera Jon Pepa. Nik uste dut, lehenik eta behin adimen artifiziala berrikuntza, azken batean berrikuntza ezaten dugunean, berrikuntzarekin digitalizazio etorriko da, ia seguru, eta digitalizazioarekin ia seguru adimen artifiziala ere hor nunbaiten egongo dela. Beraz, berrikuntza eta adimen artifizialaren artean nik lotura argi bat ikusten dut, eta lehiakorrak izateko, aproximazio azkarra bada Laura komentatu diguna, erabilpen kasuak ikustea, ezta, eta, bueno, nik ere nahiko nuke identifikatuta daukat adibidez arazo bat,
eta nahiko nuke irtenbide bat bilatu, baina hori da niretzako lehenengo aproximazio bat. Nik gehiago sinisten dut kaizen kontzeptu baten, ezta? Hau da, etengabeko hobekuntza. Hau da, eta hori estrategiatik hasten da. Ez da, erabilpen kasu bat txertatzea, baizik eta estrategia bat izatea, enpresa horrek behar duena. Eta estrategia hori izateko, lehenik eta behin jakin behar duzu abia puntua non zauden. Eta era honesto baten. Ni benetan sinisten dut hemen nagoela, eta erreala. Eta gero, bestalde jakin behar duzun nora joan nahi duzun. Eta hori bizioarekin eta ezagutzarekin. Ara joan nahi dut, eta ze pausu eman behar ditudan. Beraz, lehiakorrak izateko, niretzako prozesuaren nahitaezkoa da. Ze bestela, ondo dago ez da, lehen pausuak ematea, desmitifikatzea bebai zer dan adimen artifiziala, ze onura ekar dezaken nire enpresan, baina estrategietik hastea nik nahitaezkoa ikusten dut lehiakorrak izateko, eta hori bakarrik erabaten lortzen da, benetan sinismena izan ez, hor lidergo bat behar du. Enpresan norbait egon behar da, hortik trakzionatu behar duena, eta gero, por supuesto, Leirok esan duen bezala, hor taldeak sortuko dira, ze ez bazara prozesuaren parte sentitzen oso zaila da ekarpenak egite eta beti ere barrera jarriko dituzu. Beraz, hortik joango litzateke uste dut. Nik uste dut lehiakorrak izateko pixkat berrikuntzaren lerro horretatik enpresak derrigorrez ikasteko eta egokitzeko gaitasuna behar dugula. Azkenean globalizazioa dela eta merkatua etengabe aldatzen diguak, gizartea ere, eta enpresen beharrak ere aldatzen dijoazte orduan. Hornitzaileon lana da behar hoiei erantzuna ematea, eta horretarako aldaketen gurpil horretan igotzeko gaitasuna eduki behar dugu. Hori berezik ikasteko eta egokitzeko gaitasuna, eta gero pixkat teknologiarekin lotuta nik uste dut batzutan hausnarketa bat beharrezkoa dela, diagnostiko bat ikusteko teknologia behar dut, bai ala ez, baiezkoa bada noraino, ze irizmenarekin. Teknologia tresna bat da eta ez da helburu bat, orduan lehiakorrak izateko bi ardatz horiek aipatuko nituzke, alde batetik enpresa bezala ikasteko eta egokitzeko gaitasuna behar berriei erantzuna emateko, hori dalako gure misioa, eta bigarrenik teknologiaren erabilerarekin lotuta jakitea zeintzuk dien nire beharrak eta teknologia erabiltzea nire behar hoiei erantzuna emateko. Eta ikaste kontu hortan, edozein teknologia berrik bezala, benetan lehiakorrak esan ebaldin badeu, oinarriak oso ondo ulertu behar dira. Gaur egungo adimen artifizial guztia, erabiltzen den teknologia erabiltzea dela, datuan entrenamentutik dator. Orduan, normalian enpresak daken jakintza da behaien prozesuak ondo ulertzea, baina ez, behaien datu horiek prozesu horren eragina datuan ikuspegitikan ulertzea. Daken jakintza nolabait esplizitua da, ez datutan gordeta da ona, ez da. Aldiz, adimen artifizialak implizituki funtzionatze du. Datu horietan da hon ezagutza ateratzen saiatzea da. Pausu hori ematia eta enpresak ondo ulertzea behaien lana egiteko era, edo behintzat datu horiek ulertzeko era bat ezinbestekoa dela ondo menderatzia adimen artifizialekin arrakasta izateko oso importantia. Bestela, guk askotan ikustu dugu ulermen hori ez da honean, illa kristalezko bola bada, adimen artifiziala, eta egozer gauz egin lezake, ez, egin lezake datu horietan da ona, bai, orduan, hori oso importantia. Eta beste kontu bat, norbean indarrak neurtzia. Enpresa handi batek, seguruna baliabide asko edukiko ditu, eta behatan egiteko izango da, horren beste muskulu espaldi madakau, inguruan dauden hornitzaileakin, eta holako lantalde bat sortzia, gauza guzti hauek aurrea eraman alizateko. Bestela, egin liteken momentu batean alegin handi bat, baina gero hori mantendu inberda, berriro entrenatu berda, kalibratu inberda, gauza guzti horiek jarraitasun bat edukitzeko eta benetan indarrakin jarraitzeko, norbean indarrak neurtzia. Nik esango nuke ez dakit, usteet adimen artifizialak benetan gauzak eraldatuko dituela, eta ez dakit, gaur egun inori zaigu burutik pasatzen, internet erabiliko dugu bai edo ez, sortu zenean, ez genekin oso ongi, baina besarkatu genuen, ez? Eta uste dut prozesu hau ere bai osantzekoa behar dela izan, ez? Eta ezin dugula pentsatu, niri ez zait tokatzen, ez? Denoi tokatzen zaigu eta negozio guztietan tokatzen zaigu, ez? Enpresa txikien kasua aipatu zuzuk Igor, Laurak ere esan du, ez? Batzutan, eta hasieran ere etera ez, batzutan, enpresa txikietan denbora gehiago izaten dela, edo
halako aldaketak pixka gehiago kostatzen direla, beste egunerokotasunak izan dezaken pixoagatik eta jende faltagatik eta bar. Baina nola izan daiteke adimen artifiziala enpresa txikien azkunderako eta biziraupenerako tresna, ez dakit. Enpresa txikiak arinagoak ere badia, askotan. Enpresa honditan horrelako erabaki bat martxan jartzeko ere, askotan filtro asko pasa berdia, eta ez da beti entaja bat, ondila izatean, oski indar gehiago da, ez da. Nik uste da adimen artifizialan kasuan, oso importantia dela enpresa txiki jantzat erabakitzia lehen esan duten indar horrekin lotuta, ze gauza, badazkat eskura, zerbitzu bezala badaudenak. Pixka joan kepak aipatu du. Hor badaudeia, zerbitzu ireki batzuk izan itezke edo ordaindutakoak, eta horiek erabiliz jabana izan inteke lehiakorragoa. Gertatzen dena da, hori nik erabiltzea baldin badakat, beste denak ere erabiltzea badakela. Hor egon litezke geho, norbean negozioako benetan kakua dian kontu batzuk, hor erabaki beharko dana, hau seguruna ezingo dut zerbitzu bezala erabili hemenik hartu berdet parte, eta hemen lortu berdet destakatzia, ez da bestiekiko. Eta zerbait gehiago dituko zenuketean. Ni ados nago Igorrek komentatu duenarekin. Azkenean pertsonalizazioan ikuste dut dagoela gakoa sortzen ditugun edo erabiltzen ditugun soluzio horietan egongo dira zati batzuk modularrak dienak eta eskalableak izan daitezkenak eta merkatuan dauden zerbitzu horietan, baina beste zati bat egon behar da pertsonalizazio horrekin lotua. Eta horretarako enpresa txiki bat bezala zer da behar detena. Produktua bakarrik ez aholkularitza zerbitzu hori Xabierrek ere aipatu du. Nik igual diagnostiko bat beharko dut jakiteko teknologia hori bere osotasunean erabili behar dudan edo bakarrik zati bat behar deten. Erabiltzen dudanean seguramente akonpainamendua beharkoet ikasteko eta nire barneko baliebedeek ikasializateko teknologia hori erabiltzen eta pixkat esplotatzen. Orduan nik uste dut gakoa hortik datorrela eta baita egunerokotasuneko balio gehiturik gabeko ekintzak murrizte aldera. Enpresa txikientzat nik uste dut potentziala horrelako teknologiak erabiltzean horretan oinarritzen dela. Azkenean pertsona bat balio gehiturik gabeko ekintzarik gabe usten badugu, balio gehituagoagoko ekintzak egiteko aukera eukiko du. Orduan, enpresa kosteak murriztuko ditu, prozesuak azkarragoak izango dira eta seguramente pertsona hori motibatuago sentituko da bere enpresan. Orduan, enpresa txikientzat hor aukera bat dago teknologia horiek erabiltzen. Igorrek esan duen bezala, askotan filtroa jartzen dugu enpresaren tamainan, ez da? Enpresaren tamainak baldintzatu egin dezakelako edo pentsatzen dugulako adimen artifizialen adopzioa. Nik ez dut gehiegi sinisten horretan, ez dut uste enpresaren tamaina denik barrera handiena, baizik eta benetan norbait egotea erakunde horietan, aldaketa bultzatuko duena eta sinisten duen aldaketa horretan. Eta horretan, txikitik hasita ere, gauzako hobetzen hasi daitezke. Nik uste gehiago dela pertsonen izaerako arazo bat, ez enpresaren tamaina bakarrik. Nik LKS zautzen zuten, baina zazpireun bat pertsona gabiltze eta agian baten batek pentsa dezakez, gu oso txikia gara, ez dakit ze enpresetatik zatuzten, ez? Baina zazpireun horietatik 20 pertsona bakarrik gabiltz pertsonen aholkularitzan. Eta guk entrenatu dugun, entrenatzeko 5 personak bakarrik aportatu dituzte datuak. Eta hori lankideitzan egin dugu beste enpresa batzekin, Kego Teknologiesekin, eta Kego Teknologien ez dakit zenbat dauden lanean, baina agian beste 5 persona daude. Beraz, ez pentsa, hauek, LKS-ko hauek kriston baliabidea dituztez, 700 dira, eta gauza asko egin ditzakegu, gauzak sortzeko, ez bakarrik erabiltzaile izateko, ez? Berriro ere, tokian tokiko soluzioak versus mundu mailako soluzioak Xabierrek ere aipatu du, ez? Hor kontua da ikustean nola aprobetxatzen ditugu, baina hemen ere, ez du konteken arrotik ere, garatzen ari zarete. Eta zuek adibidez, kopailoten erabileraren kasu eta aipatu zue. Nola uztartu, nola egin dezakegu enpresen garapenerako, eta hor ere sektore bat garatu dadin. Uztartzea mundu mailako soluzioak, bertako soluzioekin. Asko dator, berriro, Xabierren hitzetan baino horretuko geha, kodigo irekiko gauzetatik. Hori ezinbesteko baldintza bat da gauzak integratzeko.
hartzen baldin badeu itxila sistema bat norbaitena, askoz gehiago kostako zaigu kombinaketa hori, ezta? Eta kombinaketa hori lehen esan duenakin erabat biharrezkoa da. Gaur egun, joten baldin badea interneten kontuta, e-mail zerbitzari bat norbere enpresan edukitzia arrarua da, ez baldin bada benetan faktore badaola enpresantza kritikoa, ez? Hori egite duguna da, kontortatu kanpoa, eta beste norbait arduratu dedila hortaz. Baina, klar, guk e-mail zerbitzu horrekin nahi baldin baditugu geho, horrei lotuta gauza asko egin, orduan horrela sarrera, berdu, ez da horren importantia, nun daun edo zerrera ematen nahi da baizik, eta zenbateko irikila dan guk geho horrekin lan egin izateko, ez da. Kauntu doken berdina gertatze da. Erabaki baldin badeu, zerbitzu batzuk hartzia, kanpotik datozen eredu onditatik, eta beste batzuk geuk egin, eta guzti horrekin, bakarra dan, negozio bakarra izango da, bakarra dan gauza batian jardun, niretzat klabetako bat oso garbila da, kodigo irekiko eredutan oinarritzia egite dan lana, eta hori menderatzea. Galdera hori errantzunez, ni aurrez idekon egon nintzen, lerro buru bezala, eta galdera hori egiten genuen, adibidez, makina herramientako zentru bat da, eta guk adimen artifiziala txertatzen hasi ginen makina horietan, ez da? Eta apostu egin genuen guk landuko dugu teknologia guztia, guk garatuko dugu. Baina hor ikusten genuen, paraleloan ari zirela Siemensekoak euren sistemak garatzen, ari zirela General Electricsekoak euren sistemak garatzen, big player hauek ere ari zirela joku horretan sartzen, eta orduen gure zalantza zen, baina guk zelan jokatu dezakegu partida hau, ez da? Haundi hoien aurka. Alor horretan gertatzen zen, domeinuaren ezagutza funtsezkoa zala. Ze makina bakoitza desberdina da. Eta gure teknologia ezagutza gehi domeinuaren ezagutza ematen zigun singularidade bat, nun gure balio erantziak beste haundi hoiek egin zezaketena baino hobea zela. Beraz hor, momentu horretan horrela izan zen, 2015 urtean izaten ari naiz, urte hauetan bidea egin dugu teknologi propioarekin, zeren eta ezagutza, domeinioaren ezagutzak ematen zigun alde hori, eta Xaberrek esan duen bezala, ez da, kodigo irekiak, haundi hauek hor daude, baina nahi baditugu gure singularidadeak edo gure berezitasunak txertatu horretan, adibidez, gure fabrikazioan domeinioak ematen zigun singularidade hori baliatu genuen, gure teknologiak izateko aukera bat konpetitzeko. Ze, karo, guk hori saldu egin behar dugu azken batean. Eta momentuz partida horrela ari da, minutu resultado horrela ari da, gaur egun bihar ez dakigu, baina momentuz horrela garatzen ari da. Singularidadek ematen dizu. Gure kasuan, garatzaile talde bat dago, baina MLA-kopen misioa ez da teknologia garatzea baizik eta erabiltzea. Orduan, barneko talde hori dago, barneko kontrola eukitzeko enpresa barruan, baina gure teknologiaren erabilera aliantzetatik dator. Bikontekekin lan egiten dugu, LKS-erekin lan egiten dugu, Teknaliarekin lan egiten dugu. Orduan, gure kasuan, beraiek uztartze hori egitetik etorriko zan lorpen hori. Gero azkenean konparaketa bat egon daiteke merkatuan eskaintzen digutenaren arabera, baina gure misioa bera ez da teknologia hori sortzea, baizik eta tresna bezala erabiltzea, zerbitzu edo soluzio hobeagoak eskaintzeko. Nik uste zure kasuan pixka azaldu dezula Ander nola egiten dezuen parte hori, baina bai interesatzen zait aipatu duzu momentu batean, ez? Orain arte esperoz genituen soluzio, inork ez dula planteatzen interneten erabilera, ez momentu batean. Zein orain pentsa ezina den zein ekarpen egin dezake adimen artifizialak, edo zeintzuk irutzen zaizki, horretara jotzea zailegia balin bada behintzat zeintzuk irutzen zaizkizu azken aldian egin dituen ekarpen nabarmenenak. Nik uste dut gauzak benetan asko aldatuko direla eta ikusten ari garela zerbaiten hasiera. Eta oraindik oso era rudimentario batean ikusten ari garela. Baina potentzialitatea nik uste dut ikaragarria dela. Eta guk gure lanean ikusten ari gara, eta guk gure lanean ikusten ari gara gu bera krisi batean sartu gaitezkela. Gure negozioa orain arte egin den bezala ezin izango dugula egin hemendik aurrera. Eta gure balio erantzia oso desberdina beharko dela izan, baina ez hemendik 10 urtetara, ez agian hemendik 6 hilabetetara. Orduan, nik uste
den aldatzen ari dela. Eta oraindik ikusten ari garela, lehendabiziko pausoak zeintzu izaten ari diren. Baina benetan gauzak asko aldatuko direla. Batzuk aurreratzen dute eta esaten dute, eta horren ondorioz, lan gutxia egingo dugu, eta bar, nik horrelako eraldaketa sozialetan ez dut gehiegi sinisten, ez dut halakorik gehiegi gertatuko denik, ez? Baina gure lan egiteko era aldatuko dela eta gure lanpostuak eraldatuko direla, zalantzarik gabe. Ez dakiz zerbait gehiago gehitu nahiko zenuketen Andreak esan duen horretara? Pixka bat eraldaketa... Sinploa jarri nintzake, gure proiektuetan ze gertatzen ari den, baina ez dut monopolizatu nahi gure ikuspegiaren inguruan hitz egiten, ez? Oendala, 3 aste Bruselasen Europear Komisioak egintzun komentariotako bazan, espero zala, guain artian, ez? Inglesesatean lepo urdineko lanak, automatizatu litezkenak edo izango zirela, lehen abizi desagertuko zirenak iai eskerrak, adimen artifiziala eskerrak, eta agian lepo txurikoak izango zirela lehen abizi desagertuko direnak, ez da? Eta hor badago kontu bat, badirudi gauza hauekin, erabat gizakilana zan kontzeptu bat, adibidez sormena, pentsatzen ginen, ezingo litzakela makina batekin egin, edo hori oso urruti egongo litzakela, ez da? Eta guain dazkau, irudiak egitea, kantak sortzia, letrak sortzia, laizte izango dugu pertsolarin bat artifiziala txapelketan batean. Hori izan da niretzat, seguruna gehien harritu nauen gauza, eta hori da proiektatzen zailena etorkizunea. Ez genuelako pentsatzen hain azkar etorriko zanikan, orduan, gaitasun hori benetan alakoa baldin bada ikusi beharko da, apar guzti hau jeiste danean zer gertatzen, baina potentziala hor dago, apar guzti hori jeiste danean zeinal izango dan kontu horrekin, eta horrek ekarriko dituen eraldaketa lan mundukoak, sozialak, nire izauzatzen hor gehiagi izatea. Sormenarekin zerikusia duen guzi hori pentsatzen genuena, ez, hori gizakiena da, ez da bakarrik gizakiena, eta orduan, azkenean pentsatu behar zuen, eta orduan gure papera zein da, ez? Eta da, agian, eraldaketa horiek aurrera eramateko behar diren tresnak hor jartzea, eta gu hor zentroan jartzea, baina orain arte egiten genituen gauza asko, ja ez ditugu egingo, bai? Beraz, 1700 ordu balnituen urtean okupatuak, agian hemendik 6 hilabetetara edo urte batetara izango ditut okupatuak 200 ordu. Eta beste guzia teknologiak egingo du, eta orduan zeharraio egiten dut nik. Baina hori oso gertu dago, uste dut. Nik uste dut hor gakoa birkualifikazioa dela, ez? Azkenean hitz egiten dugu talentu berrietaz eta argira dago horiek etorriko direla, baina dauzkagun talentuen birkualifikazioa beharrezkoa da, hau da, edozein sektoretan lanean nagoela kompetentzia digitalak beharko ditut, irakasle batek kompetentzia digitalak beharko ditu, baina mediku batek ere kompetentzia digitalak beharko ditu. Lengoaia basikoetan ere oinarrizko kompetentzia batzuk edozein profesional eskatuko zaizkio, analizien, o datuen analizian ere kompetentziak beharko dira. Orduan, ez bakarrik talentu berria, baizik eta etorkizunean pentsatzerakoan niri datorkidana da burura birkualifikazio hori da. Azkenean, betiko galdera pertsona non geratuko da teknologiaren erronka berri honekin, uztartze bat egon behar da, pertsona ez da albo batera geratuko, baina igual pertsonek beste kompetentzia batzuk ikasi beharko dituzte, gurpil horretan, modu eraginkor eta etiko batean jarraitu alizateko. Eraldaketak niretzako oso nabarmenak diren, eta lehenengo galdera egin didazunean, gero beste idea bat etorri zait burura, berretean, gutxi gora bera, 4.000 ikerlaritik 1.200 esparru digitalean ari gara. Orain arte, software garapenean, software ingenieritzan, teknologia digitala garatze horretan, orain, Stack Overflow erabiltzen zen, nolako baliabide oso konpiladoreak, erroreak, zer ezete da, gaur egunean softwarea garatzeko dauden iako tresnak, eske dira guztiz harrigarriak eta ze kalitaterekin egiten duten, hori kriston eraldaketa da gure zer eginean. Eta bebai, loraldia ipatu du lehen Xabierrek ere, mundu digitalaren loraldia nik ikusi egin dut, azken 5-6 urteten esango dugu, depende ze sektoretan, parte fisikoarekin lan egiten zuen zen el pata negra, el ingeniero mekanik, hori zan Dios.
elektroniko eta digitalak zeren un poco como, bueno, bai, eta gaur egunean nik uste dut buelta ematen ari zaiola hori ere. Eta barrera hundienak ere, nik uste dut, nire esperientzi propioan ikusi ditut, batez ere mundu horretatik, mundu fisiko, elektromekaniko horretatik datozenen hartzerakoan teknologi berri hauek. Eta gure industriala oso mundu horretakoa da, bai. Eta, bueno, itzagin, zuk aipatu zuz, Maria, adibidez, profilen asuntoa. Eta, bueno, horren justo Jonkepak ere, ez nola aldaketa badagoen, baina kontua ez dela bakarrik norbere, edo profil berri eta talentu berri horren sorrera baizik eta edozein profiletan beharko degula teknologia, baina bai interesatzen zaitere, aldetzea, automatizazioan izan ditzakegun erronketan, nola baliatu dezakegu adimen artifiziala langileen baldintzako betzeko. Nik uste dut hor gakoa malgutasuna dela. Malgutasuna hitz horren esan nahirik zabalenean. Adibidez, malgutasuna zuzeneko eskulanaren kasuan lehen aipatu dudana, balio gehiturik gabeko ekintza horiek murriztuz, pixkat lantalde horretan dauden pertsonak baldintzak hobetuko lirateke, motibatuago sentituko lirateke, eta azkenean pertsona horien egoera enpresa barruan hobetuko zan. Eta zeharkako eskulanaren kasuan, esate baterako pandemiatik ona telelanak eduki duen igoera adimen artifiziala baliabidetzat hartu dugu langileen baldintzak hobetzeko. Adibidez, errepidean daukagun arriskua murrizteko, nik bilera bat eduki dezaket munduko beste punta dagoen pertsona batekin, unean unekoa teknologia erabiliz edo bezero batekin edo nire langilea izan daiteke Berlinen dagoen pertsona bat, orduan azkenean kosteak murrizten dira, pertsonen baldintzak hobetzen dira eta pixkat malgutasun hori haunditzen laguntzen digu bai zeharkako eskulanari eta baita zuzeneko eskulanari ere. Nik uste dut klabe bat edozein potentziala handiko teknologia bezala erabilera dela. Erabiliteke baldintzak okertzeko, langilea erabat monitorizatuz eta nolabait esprimituz azkenengo txantxaino, edo erabiliteke lan oso automatikoak dianak, oso gogorrak dianak, arintzeko edo kentzeko, segurtasun, adibidez, desentegia lanean prozesu arriskutsuak dian lekutan, beste noski dazkela gaur egun segurtasun neurri asko eta detektore asko eta gauz asko, baina oaindikan ere hori jotzeko. Nik uste dut hor klabia erabat dela, berriro hasierako gaia helduz zertarako erabili nahi dugu adimen artifiziala eta lehiakortasuneako bai, baina ez edo zer gauzan kontura, eta hor kriterio azkenean etiko batzuk eta langileetan pentsatutako neurriak hartuz. Industria 4.0 manifestua edo atea zanean, bazan zati bat hori, erabat juntzan datuta, automatizazioa, lehiakortasunea, etzana oso garbi gelditu. Eta berez ez da bosgarren revoluzio bat daola, baina komisioak atea du 5.0 kontzeptu hori gogoratu araziz langilea daola erdian. Teknologikoki adibidez, robotizazioa aldetikan ez diala plantan robota bakarrik ibiliko izik, elkar lanian jardun berko duela, adimen artifiziala gai izan berko duela, robot bat gidatzen nahi baldin bada aurrikusteko, personan mugimendua zein dan, bilak espazio berdinean lan egin ahal izan dezaten, eta hor kontzeptu horietan azkenean niretzat klabia da erabilera. Hainbesteko indarra dakan gauza bat martxan jartzea zenean, ze baldintza jarriko ditugu aurrea joteko. Hor baldintzetan guztiz adoz zurekin, Igor. Hor guk kasuak identifikatu genituen makinen monitorizazioan, geldialdiaz planifikatuak adibidez ateratzen dituzunean, langileak kontrolatua sentitzen dela. Hau da, zergaitik ezara izan produktiboa momentu hauetan, ezta? Eta hori, zan tentsio punto bat. Bestalde, ikusi dugu robotika kolaboratiboak balio izan duela lanpostuak ere berdiseinatzeko eta prozesu batzutan nun une batzuk itolarriak ziren langilearentzat
hori askoz ere lasaituago sentitzen dela. Beraz, alde biak daude. Adimen artifizialak, depende zelan erabiltzen den, izan ditzake bi alde horiek ere, guztiz ados. Bai, nik enpresa aipatuko, baina teknologiak ez du, onura edo kalterik erabileraren arabera da, telelanak, efectivamente, banator, onura bat dakar langilearentzako, baina enpresa jakin batek, telerana bai, baina jarriko duzut software bat jakiteko zertan erizaren, bai? Eta beraz kontrolatuta zaudez. Beraz, azkenan zertarako nahi duzu eta horren arabera erabilera positiboa edo negatiboa izan daiteke, ez? Eta hizkuntzen kudeaketaren kasuan, hizkuntzen kudeaketaren kasuan ere erabilera da, kako adimen artifizialan, esan eta enpresen hizkuntza kudeaketa hori guztia egiterako garaian, erabilera izango zuterakoa. Bai, erabilera da. Ez dakit, hizkuntzen kudeaketari loturik ere, besteek nola ikusten zuen zer erabilera eman diezaiok egun adimen artifizialari zentzu horretan, Xabierri eta Laurari antzeko galdera egin diet, baina hemen egon da, eta euskara izan dezaken erronka eta aukeren esparru horretan. Nola ikusiko zen ere? Nik uste dut hizkuntzen kudeaketaren inguruan azkenean teknologiari esker edo 3 ardatz aipatuko nituzke bat, pertsonalizazioa, 2 interakzioa eta 3 feedbacka. Orduan, pertsonalizazioari dagokionez, lehen pixkat aipatu dutenaren arira, oin aukera daukagu, munduko beste puntan dagoen pertsona batekin lan egiteko eta tresna teknologikoak erabiliaz, transkripzio horiek erabilita, komunikazio eraginkor bat lortu, ni euskeraz hitz egiten eta beste pertsona inglesez hitz egiten. Orduan hor, onura bat egongo litzateke eta gainera pertsonalizazio hori ziurtatuta egongo zen. Bigarrena interakzioa zergatik, komunikazioa albidetzen duelako. Jakin behar duguna da, nun mugak jarri, pixkat euskara eta euskararen egoeran dauden hizkuntza horiek babestu alizateko. Eta feedbacka zergatik, unean uneko erantzun hori jasotzen dugulako. Orduan pixkat hizkuntzen munduan lan egiten dugunontzako batez ere formakuntza eta erakarpenaren ikuspuntutik abantaiak momentu honetan desabantaiak baino gehiago dira. Pertsonalizazio hori ziurtatzen dugu, interakzioa ziurtatuta dago eta lehen etzegoen, eta feedbacka ere orduan hizkuntza eta hizkuntzarekin lotutako komunikazio eraginkorra ziurtatuta dago modu honetan. Zerbait gehiago gehitzeko bat ematek. Bada adibidez kontu bat enpresetan asko emate dana da, eta dokumentazioa egiteko orduan, erabaki berra da, ze hizkuntza izango dan hizkuntza orokorra, bai? Eta hor euskarak galtzeko asko daka, ez dielako izango enpresa hortako eguneko eguna euskeraz jaiuak dianak. Gaur egungo, itzultzainean kalitate eta abiadura kontutan hartuta, barrera hori puskatzeko aukera ondila dago. Mantenimenduko fitxak egiteakoan, edo dokumentazio orokorra sortzeakoan, edo gauza horiek egiteakoan, zaten, nik euskeraz sortzia badakat, erderaz bilaketa egin nahi dunak, material hori lortuko dulako azkar itzulita. Hori izate da beti dakaun bildu eron dira. Euskeraz egin eta gotaldera sortza balimada baten bat hori, ez dakilean euskeraz, zer egin behar du. Orduan ikuste dut horre bai irikiko duela bire bat, euskerak presentzi gehiago hartzeko enpresan dokumentazioan. Nik uste dut, adimen artifizial generatiboetan, niri gehien harritzen nauen ahalmena da praktikamente hizkuntzaz independientia izatea. Zuk hizkuntza askotan galdetu ahal izatea eta hizkuntza askotan erantzuna jaso ahal izatea. Horrek komunikazioan daukan indarra, orain gutxi dela arte, bai itzultzaileak eta transkripzioak eta zuten kalitatea gaur egunean daukatenarekin, niz naiz aditu horretan, baina nik erabiltzaile bat naiz azken batean. Eta nire impresioa pertsonala da oso ona dela. Oso ona dela. Eta hori da niretzako personalki gehien harritzen nauena almen hori. Guztiz, gauza bat da, ze gaitasun dituzten sistema hauek ulertzeko, ze ondo ulertzen duten, baina ze ondo ulertzen duten, ia edozein hizkuntzatan. Listo. Zoragarri, bueno, galderak daude, beraz, guazen gauzatzera. A ber...
Bueno, lehenengo galdera kuriosoa izan daiteke, egiteko hor dagoena, aipatu da adimen artifiziala sortzeko gai dela, eta uste zen sorkuntzak izakion esparrua zela, zer gertatuko da adimen artifizialak kontzientzia hartzen duenean, edo hartzen badu, zein irizpide etiko izan dezake, ez dakit, baten bat. Nik esan nuke sormen artifiziala da. Kontutan hartu behar duguna da, sistema guzti hauek, esate du, ulertu egin du zer egin dute. Zer da ulertzia? Ez da ulermenan kontzientzirik horrelako sistema batek. Izan dena gai da, egin zaion galdera batei, guk egokila konsideratzen duen erantzun bat emateko. Eta nola hori egin duen, esate du, ulertu egin du. Berez ez du ez da ulertu. Eta hori garbi dukitzea oso importantia da. Azken finean egin duen bakarra da, datu pila bat hartu, oso estatistika potentiak egin, eta erantzun bat eman. Horrekin zen aditena da, izango gai gizakinan gaitasun asko emulatzeko, baina oso urruti gaude, oso urruti gaude kontzientzi kontzeptutik, ez da? Hortarako handikan, ez dut uste, lehendabiziko urratzak ere eman dianikan. Nik hor gehituko nuke azkenean adimen artifizialaren atzetik algoritmo bat dago, algoritmo hori gizakiok elikatzen dugu eta gizakiok erabekitzen dugu ze datu erabili algoritmo hori elikatzeko orduan. Adimen artifiziala gai da erantzuteko guk eman diogun informazioaren arabera ikasten duelako. Orduan hori irizpidea jartzen dituena gizakia da, ezin dugu errudun bihurtu teknologia baizik eta erabilera hori eta teknologia hori sortzen duten gizakiak onerako eta txarrerako izango dira errudun ala ez. Galdera hauek planteatzen direnean dira bai gaur egun adimen artifizialak zelako emaitzak ematen dituen ikusita kezka hau sortzen zaigu eta galdera hauek azken batean nik uste dut beldurretik sortzen direla eta barrera batetik, baina ez da izango kontzientea, baina ez da izango ez dakiz zer, baina ez da ez dugu egingo zer. Da como defensa marra bat ari gara planteatzen galdera hauek egiten ditugunean. Zer izango dan edo zer ez dan izango ikusiko dugu. Ni ziur nago, zuk aipatu duzun bezala, gaur eguneko eredua da, hau izango balitz moduan morse kodea eta gero da torrena izango du saltoa morse kodetik gaur egunetik etorriko denaren arteko beste salto kualitatibo bat egongo dela gutxienez. Eta hori ikusten joango gara. Irizpide etiko, asko gustatu zaitzuk esaten duzunak, ulertu ez du ulertzen, baina simulatu egiten du eta ematen duen emaitza hain da kalitatezkoa nun guztiok harritu egiten gara eta pentsatzen dugu eta hau baina nora iritsiko ete da. Zeren eta ez bakarrik emaitzan konputazionalki niri gehien harritzen nauena da entre comillas kostu bako zerbitzu batek zenbat milioi pertsonak ari aldira galdetzen galderak mundu osoan milioika eta milioika pertsona eta erantzute jasotzen ari gara oso tarte laburrean, oso lak gutxirekin. Zer lan lortu daiteke hori? Autobuseko sistema blokeatu egiten zaigunean 5 pertsona segitzen hori bilete bat erosten dutenean. Zeran da posible hori, benetan harrigarria. Eta horregaitik galdera hauek askotan, asko beldurretik egiten direla uste donik. Ikuste, datorrena etorriko da, ez dakigu. Beste galdera dago, eta uste interesgarria ere dela jabetzari loturikoa, ez eta datuen kalitateari loturikoa. Nola kudeatu daiteke datu berrien kalitatea eta batez ere enpresa baten jakintzaren jabekotasuna adimen artifiziala erabiliz gero, dena partekatzen edo ez erabakitzen badugu, sistema itxiz gero nola aprobetxatu kanpoan diren datuak, ez dakit, nor osartuko litzatekin galdera hori erantzutera. Azkenengo puntua, nola aprobetxatu kanpoan diren datuak, badao ikerkuntza esparru bat esatezenena ikasketa federatua. Eta horren helburua da, elkarrekin datuak elkarra banatu gabe, jakintza bat garatzen junda dila. Orduan, hor badaude lehendabiziko hastapenak, Europa asko ari da bultzatzen hori datuan, soberanian, kontzeptuakin batea eta bar, eta hor badao, ikerketa bat nahiko indartsu di joana. Datuan jakintzan jabekotasuna, hemen astean agertatzen dagoen jakintza nun dago. Jakintza banatzen haste da, jakintza hori datutan dago, nola bait, baina datutan dago nian,
iluna da, beltza da, ez da destilatuta, ez da? Entrenatu denean sistema bat, sare horre dazkan pixu guztitan, askoz ere garbilago dago eta erabilgarriago dago jakintza hori. Zeinena da bat, zeinena bate garatu du, datuak bestianak dira, hori gaur egun legalki badaia kontu komplikatu bat, eta niretzat aholkua nagusia da, hasi baino lehen itxi kontu hori. Ez sistema martxan da honean. Bueno, eta guain hau nola zeinena da zer. Ez? Hasieratik zer egin ahal izango du garatzaileak datu horiekin behin proiektua bukatu danean, proiektuan datu eratorriak egite diren, normalian datuak ez dira hartzen dauden bezala, datu horiekin egite da garbiketa lan izugarri bat. Jadakau hirugarrengo agente bat, ezta? Datuak zeuzkana, datuak garbitu dituna eta eredua sortu duna. Bakoitza jarri du hor jakintza bat eta bakoitzak eman dio halako balio erantzi bat, bai? Orduan, hori egin berdana da hasieran antolatu oso ondo. Zer izango da zeinena, nola erabilial izango da, bestela gero. Guk garatutako honetan, gure abokatuek kriston lana izan zutela, eta gu momentu batean erotzen ari ginela ja, zeia ez genekien zein, prozesu guzti honetan, zein da hautagaia, bere datuak bereak dira, gureak dira, besterenak dira, guzti hori ongi egituratu behar da, hasieratik, gero bestela, erotu zituztea. Hori duzuzuak ere, hasieratik egitatu saiatu zinaten, horrek ematzizuen lana, baina... Bai, prozesu hauetan, hasten zarenean, hasten zara eta galdera batzu dituzu buruan, eta hasi bezain laster, galdera berriak sortzen zaizkizu, ez? Eta gero eta gehiago sakondu eta galdera berriak sortzen dira, ez? Prozesu horretan hori horra izaten da. Guztiz ados, eta Europara jungabe ere gertuko kolaborazioetan azkenean hori gertatzen zaigu. Proiektu bat aurrera eramateko teknologia garatzaia beharrezkoa da, baina ni erabiltzaile bezala jartzen dituan datuak, teknologia garatzaileak behar ditu teknologia hori martxan jartzeko, eta gero piloto bat egon behar bada, erabiltzaile segmentu bat egon behar da, orduan jabetza hor norena da guztiona, orduan gai izan behar gara hasieratik muga jartzeko, definitzeko, bakoitzaren rolaren arabera, ze portzentaitan daukan jabetza eta gero zer esplotatu eta zer erabilerarako. Bai, hor, Igorrek aipatu duen bezala, bai, datuen ekonomian baldin eta sustatu behar bada, eta horretan ari gara, badaude hainbat iniziatiba, nun gobernantza arauek ere sortzen dituzten, eta datuak era seguruan partekatu, jabetzaren gaia ere oso argi geratu behar da, eta guzti hori arautzen ari da. Oso ondo, eskerrik asko lauei, zuen parte hartzeagatik, eta onaino beraz, solasaldia. Eskerrik asko. Etxilasai. Bueno, honen bestez, atsedenaldi bat egingo dugu, kafe, infusioak, dastatu eta ideiak elkartrukatzeko, baina ez ahaztu beti ere sare sozialetan jardunaldiko ideiak partekatu eta enpresarean azoka 2024 traola erabiltzea. 11:00 hasiko dugu hurrengo atara. Eskerrik asko.
bestela? Desberdintasunaren S20, SL20 dagokionez, Eustateko azken datuen arabera badirudi 2018tik 2020ra desberdintasunak zertxobait handitu egin dela. Bai, orduan erronka bezala kolektiboen arteko ezberdintasun horiek murriztea izango genuke. Azkar bat, ekonomia eta enpresa emaitzak eta ongizatea dagokionez, eta orain jarraituko dugu. Eskerrik asko Itziberri Lulari, eta orain Jon Laserasen txanda. Esandakotik kontrapuntua jarri zala, ez? Bai. Eta osatuz, beti ere. Jon, nahi duzunean. Mugituko dut maila agian, dikan ikusteko pixat. Bai. Itziberri Lulari, eta orain Jon Laserasen txanda.
A ber, bat bi. Kaixo. Barkatu. Mesedez, joan eseritzen, mesedez. Xabier, ingoetena da sarreratxo egin, aurkeztu eta sartu zera, bale? Baina, bueno, esango, Xabier, zurekin hasiko gara eta horri gotzezea, besterik gabe. Eta bukatzen duzunean, eseri, bale? Bai. Gamos ondo, placer bat, zaino. Bueno, espero dugu atxeden hartu izana, lagun berriak egin izana, lagun zarrak agurtu izana, jardunaldiarekin jarraituko dugu, adimen artifiziala zizketan, baina oraingoan adibide praktikoak ekarriko ditugu. Treben, PIK digitalen eta eroskin lantzen ari diren proiektuen berri izango dugu Xabier García de Cortázar, Caroline Phillips eta Unai Sardon Gonzalezen eskutik. Xabier, zurekin hasiko gara, beraz nahi duzunean, holtza gainera. Eskerrik asko. Kaixo, egunon, eta, eskerrik asko gonbidatzagatik. Lehenik eta behin, igual barkatu, igual enfokea ez nuen oso ondo ulertu, eta adibide praktikoak ekarri ordez, dik pixkat nire gogoetak edo ekarri ditut, eta hortaz pixkat itzen goitzuet. Azteko, Trebe, nor gara, zer gehan, nondik atera gehan. Trebe, oraindik ez ditugu 3 urte, gazte geha, ni zerraitzen, enpresa gaztea da. Eta Bikonteketik sortutako enpresa bada. Bikonteken, lehen Igorre onda hemen, adimen artifizialen inguruan aspaldin lan egiten, talde bat bazen hizkuntza teknologien ingurun lan egiten, eta batua, batzuk ezautuko zuen, publiko jarri zan oindala urte batzuk, gero jaularitzan itzuli etorri zan, hori bai jarri genuen, eta ikusi izan, zentro batetik, ikerketa zentro batetik, teknologia garatu bai, baina gero zerbitzua eman, soluzia garatu eta hori dana, ezala proposena ez. Orduan hor pixka begiratu genuen, ez genuen inguruan nola aukeraik aurkitu, eta Trebe sortu genuen pixkat hori, zerbitzuak, soluzioak, ez da dana teknologia horren inguruan moldaketak eta gauzakin behar dira, eta pixkat hortik sortu zen, ez. Orduan, ze eskaintzen dugun, gehien bat hiru teknologiakin lan egiten dugu, itzulpena, transkripzioa, ahotsetik testura pasa, eta sintesia testutik ahotsera. Eta zer bereizten gaitu horrelako asko daude, hemen asko hitz egin da, handiak gaur egun dauzkaten eskaintzen dizkiguten tresnak, eta nik esango nuke, bereizten gaituena zer dan, alde batetik, guretzat hizkuntzak ofizialak oso importantea dira, guk mimo berezi bat ematen diogu euskera, katalana eta galegoai. Ordu, gaztelera, inglesa, frantsesa bai, baina hemengoa ere bai askoz gehiago zaintzen dugu, kanpoko beste batzuk baino behintzat. Bestalde, teknologia gurea da, gu daukagu kontrol osoa. Hemen horien arte, deixente hitz egin da, nola dijoan teknologia, zaguz eskaintzen ditun, bai. Eta nik esango nuke, biztanlegontzat, teknologia momentu honetan oso egoera honean dagoela.
Baina arlo profesionalea gatozenean beste zerbait behar dugu. Eta nik uste etor ereduak moldatu behar diala. Bakoitzak norberak bere datuekin moldatu behar du, bere beharretara, beak espero duna, eta hori guk egin dezakegu. Pixka Xabierrek esaten zuena, kanpotik hartu behar dugu, eta gero honea ekarri, eta hemen hori dana moldatu eta egokitu bakoitza ditun beharretara. Bestalde baita, eta oraingoz ez da igual asko hitz egin, baina gauza batzukin, ez dakit, kezka handia dago, ez? Umen informazioa noa dijoan, zer egiten dan, ez dakit zer, datua partekatzeakoan, eta hemen nik usteet ez jakintasunakin lan egiten nahi gela batzutan, gure datuak hartu edozein gauza gora bidali, ez dakigu nora bidaltzen dan, zer egiten dan, nori ematen diogun, zertarako, eta badaude arlo batzuk, eta hemen nik usten dut osasun arloan, edo beste gauza batzutan, seguntz informazioekin lan egiten naizean, informazio horrek ezin dut zure etxetik atera, edo behintzat kontua handiz ibili behar da. Beraz, teknologia hori zure etxean jartzea, eta behintzat berme hori ukitzea, datuak zure etxen daude, ez da hemendik aterako, ez da hortik ibiliko, badakit nola hori ere bai eskaintzen dugu, ez? Teknologia hori zure etxean jartzea. Eta azkenik Xabierrek aipatu duna baita, lehen esan dio, dana matxakatu jatela, dana esan duela, Green AI, zer da Green AI? Hemen baita asko, lehen Jon Kepak esan du, ez? Nola da posible autobusen 5 tiket erosteko sistema kolapsatzea, eta gero, milioika galdera egiten nahi gehala, eta Jon Kepak, horiek igual, 100.000 txartel grafiko dituzte zerbitzu bat emateko. Eta txartel grafikoak hoitza 50.000 euro balio ditu. Eta 1.000 dituzte zerbitzu bateako. Hori hemen ezin dugu, ez daukagu. Monstroien atzen dagona izugarria da. Eta hori ezin dugu ez da mesture. Orduan, guk zerbitzuiek emateko eredu horien miniaturizazioa lantzen dugu. Osea, modelo txikiak egin behar ditugu, bezeroen etxean jarri alizateko, guk transkripzia itzulpena eta dana portatil batean egiten dugu. Eta informazioa ez da hortik ateratzen. Eta guk ez ditugu 100.000 txartel grafiko behar zerbitzu bat emateko. Portatil batean eman daiteke. Eta nik uste dut, hau, arlo profesionalea pasatzen geanean oso importantea dela. Bueno, hemen pixkat, oain arte gurekin nahi dian batzuk, eta, adibideak eta gauzak aurkeztu ordez, nik gaizki ulertu nun, eta erregatik berriro barkatu. Baina, 3 gogoeta edo partekatu nahi nituen zuekin, ez? Eta lehenengoa da, arduraz jokatu behar dugula. Eta arduraz jokatu, bai, teknologia saltzen nahi ganak, eta bai teknologia erabiltzen duenak. Hau askok ezautuko ez du, Gartnerren hype hoi. Ezautzen ez dezuen entzat, teknologia bat sortzen danean, izugarrizko espektatiba sortzen dira horren ingurun, ez? Eta fama kriston indarra hartzen du, aparroi, lehen hitz egiten genuen aparroi, ez? Eta, badirudi dana indadaola. Baina gero, sartzen geha, eta gurera ekartzen dugunean, hau gaizkite, hau kakaba da. Eta pasatzea, derrepente, honek ez du ezertako balio. Eta gero, jendeak atzetik jarraitzeu, eta pixkanaka lortzen da, pixkat hori hobetzea, eta pixkat irudi hori aldatzea, eta hortik urte batzuta ikustezu benetan horre balio zula, ez? Hori da pixkat historia horren. Orduan, hemen ikusten dana da, ez da punterik. Teknologia berez, esaten dugunen aukakaba da, eta ez du ezertako balio, teknologia berez hobetzen dijoa. Baina eske sortzen dian espektatibak edo jendeak espero duna alakoa da, orduan nik uste ardura esatetenean hortik dijoa. Guk esaten dugu, gu lehen, igual saltze datera behar genuen, kontatu behar genuen adimen artifiziala zertzan, zer egin daitekeen, zer ezin dan egin,
gaur egun iaia erostea etortzen dira, baina erostea etortzen dira txori batzukin, osea, ez dakitela, nik hau, eta bestean nahi dut. Ja, eta nik ere bai, baina, osea, eta nik uste gaur egun daukagun lana gehiago dela ezezkoa esatea. Eta niretzat ardura baita hori da. Osea, jendeak hau esate izunean, ba ez, oraindik hau ezin da. Edo zure kasuan ezin da. Edo ze datu dituzu, edo zer egin daiteken, eta nik uste hori falta zaigula. Eta falta zaigu alde batetik hori eskaintzen nahi garen hori. Nik uste ezezkoa esan behar dugula gehiago. Eta beste aldetik ere bai, nik esango nuke, jendeak pixka gehiago ez dakit ulertu edo ikasi edo zerbait egin beharko lukela, jakiteko teknologiak zer ematen duen, eta ez dana sinisteko. Osea, batzutan baita hor, jendeak espero duna, esatezu, honek ze irakurri du, ze kontatu diote, edo zeinek esan dio, ez? Orduan, arduran niretzat bizentzu egiten. Hemen adibide bezala bakarri jarriet, hor, hori, adimen sortzailea tal, 2023an goran zeon. Orain ja, beran geisten ja, osea, ChatGPT eta hori edana ja batzu ja zidia ja deskartatzen. Eta ez da urte bete, bale? Orduan, horregatik esan nahi dut, gauzak oso azkar erretzen diala, jendeak espektatibak eta ametsak eta hor ditula, orduan, arduraz jokatu behar dugu bai saltzen dugunok eta bai erosten dutenak. Eta ardura baita erabileran, osea, ze datukien nahi geha, zer erakutsi diogu, zer daukagu, zer espero dugu, nori ematen nahi geha, zer nik uste hori dena ere bai arduraz jokatu behar dugula. Bigarren puntua da, niretzat magia ez da existitzen, osea, eta gutxiko teknologian. Existitzen den bakarra da lana, punto. Eta pixka lehen igorrak esan duenakin baita sistemak ez duten magik egiten, daukatena da kriston memoria ona. Orduan, zuk zerbait erakusten badiozu, hori ondo ikasi du, ikusi du, eta badaki. Baina ikusi ez duna ez daki. Eta modeloak batez ere arlo profesionaleago atzeanean, egokitu behar dira, bakoitzan beharretara. Eta gu, pixkate, hizkuntza arloan nahi gehala, ustez, kostatzen zaigula jendeak hori ulertzea. Adibidez, esaten bizio sistema batek, zagarra kontatzen daki, eta gero esatezu, ez, defektu, marka batzuk begiratu behar ditu, eta ez daki, eta esatu, bale, karo, bat zagarra dira, eta bestak ez daki zer, ez daki, eta hori jendeak segitu ulertzeu. Baina transkripzio sistema baten, itzultzaile baten esaten badizu, ez baita egokitu behar da, esaten dizu, ez, total, transkriptzea da, hizkuntza berdina da, eta... Bale, baina adibidez, larrialdietako zerbitzu baten baldin bat zaude, eta jasotzen dituzun deia transkribitzen dituzu, eta gero horren arabera, ambulantzi bat bidali behar baldin badezu, ez dakiz zer, baserri, kale edo autzora, edo kale, auzo, herri, baserri, eta izen guzti horiek eredun barrun dituzu, edo bidali dezake ambulantzia Euskaldunora. Orduan, moldaketa horiek kasuan kasuko egin behar dira. Eta egin beharra dago. Eta zerbitzu profesional bat egiteko hori egin behar da. Eta itzultzailean berdina da. Eta txakeri bada, baina adibidez guri gertatu zaigu. Itzulirekin, nola da, Jaurlaritzak, departamento, saila. Foru Aldundiak, departamentua. Bat gustora uzten badegu, bestea ez dago gustora. Bat entzat egiten badegu, bestea eta. Orduan, moldaketak behar dira. Eta bakoitzai, hor, terminologia erantzi bertzaio, bakoitzak esateko ez nik niretzat hau horrela nahi dut, eta behintzat sistema horiek moldatzeko erabat eman behar diozu. Eta maila ezberdinak daude, jau berena izango litzake, itzulpen memoria txertatzea, eta horrelako gauzak egitea. Baina, asuntoa da, ulertzea, teknologia bere hortan eta orokorrean edozein kasutarako erabiltzeak, lehenengo aproximazio hortan badirudi ondo joala. Baina gero benetan jendea erabiltzen hasten danean, eta bere egunerakotasun hortan gehiago eskatuko dizu.
Eta hau da behar duguna. Eta hirugarrena esango nuke, tamaina arazo bat. Ez dakit daukagun, txarrako, honeako, baina tamaina arazoa hor dago. Lehen esan duten berdina, Grokekoak 1.000 txartel grafiko dituztela, eta gero beste adibide bat, igual, gu IBM-koekin hitz egiten haitu ginen, beraiek hizkuntzak ofizialekin, beraien jarrera zein zen eta nola ikusten zuten, eta esan ziguten, en la India hay 20 dialectos con más hablantes que todos los estos de España. Eta, ya está, utzipaken. Eta ja horrekin ikusten zu, beraien jarrera zein da, ez? Orduan, baina baita informazioa emate dizu. Zenbat geha? 2 milioi. 2 milioietatik zenbatek erabiliko dute, ez dakit zenbat. Bale. Zuk azpiegitura bat, infrastruktura bat, zerbitzuak ematea oso garestia da. Atzetik montatzen dezuna, xoxak dana importatzizkigu, orduan, xoxak kontutan auki behar dituzu. Ezin dezu horrelako klaster bat montatu, milioi bat erabiltzaileantzat. Hori arazo bat da. Arazoa ez da teknologia, arazoa da honek atzetik behar duna. Zen bagea, ze infrastruktura jarri dezakegu, zer daukagu eta hor daukagu. Orduan, lehen baita esan da modun, nik uste oso egoera honen gaudela, Luiarrek llama.eus egin du hain, hitzekoak ere bai latxe egin dute, dudik gabe ereduiek pila bat lagunduko digute, baina nik uste hor baita esfortzu bat egin behar dugula orain, modeloiek arintzeko. Batez ere, ni enekokin hitzegeten nahitu nintzen, eta latxa martxan jartzeko saiakera bat egin genuen, baina 40 giga betak izan behar genituen, eta orduan beste zerbitzu guztik moztu behar genituen hori martxan jartzeko, ez? Eta esan genuen, hau ez da posible, ez? Orduan, lehen jarri dugun hortan, Green AI edo sistemak arindu behar diala, nik uste eta esfortzu bat egin behar dugula, gure tamaina kontutan hartuta, gure eskaintzare bai hortan moldatzea. Ze bestela, ezingo dugu dirutan zerbitzu hori eman, ez da inor presten hori ordaintzeko, eta azkenean ezingo dugu ez ere erabili. Eta, hau da dana, aldean markatzeko txikia zalela uste badezu, saiatu gela netxo batekin lo egiten, ez? Orduan, txikia gea, bai. Baina zerbait egiteko aukera badaukagu, eta nik uste guk egiten ez badugu ez dela inorkin gogugatik. Eta bestik ez, egia dana. Hortxe, bai. Xavier entzun dugu, Treberi buruz hizketan, orain Caroline Philipsen txanda da, PIK Digitaletik dator. Caroline, nahi duzunean, zurea da hitza. Aurrera. Bai, eskerrik asko. Beraz, egunon, euskara da nire laugarren hizkuntza, beraz, akats batzuk edo akats asko egiten baditut, barkatu lehenik. Beraz, bai, nire txuleta, barkatu. Behar ba ezagutzen duzu nire burua kantari bezala. Eta hemen egoaldean, etortzen naiz kantatzeko, baina ez hain beste lan egiteko. Baina, duela 25 urte sortu dut agentzi web bat, eta beraz beti bizia gara, bidarten, eta beraz, egiten dugu web horriak eta baita ere aplikazioa erabiltzen ditugu duela diarenik 10 urte, big data teknologia, Elasticsearch, ezagutzen bali baduzu, Splunk eta abar. Lan egiten dugu
Frantzia mailan, ez hainbeste hemen Euskal Herrian hegoaldean, eta bereziki baitere militar industrialan aplikazioa sortu ditugu mugikor sareak kudeatzeko. Beraz, baita ere merkataritza elektronikoan sektorean lan egiten dugu, eta han baditugu hainbeste arazoak soluzioak aurkezteko, beraz, baita ere kalitatea eta bar, eta txain. Beraz, badugu klienta bat, baditu beraz 50 bitxi dendak, eta badu animaliko arazo bat bere estoka ongi kuriatzeko. Okay. Beraz, sortu dugu, sistema hori PrestaShop inguruan, PrestaShop da merkataritza elektronikoaren web logiziala, eta inguruan izan dugu hainbeste beraz software zubiak eta. Eta zoritxarrez, badituzte estoka, ez dakit nola kuriatzen dituzte, baina dendetan oso azkarra erosita dela, eta zaila da beraz beti egokitu, beraz estoka eta fiabilizatzeko. Beraz, ezarri dugu, ezarri dugu adimen artifiziala, eta aintzinetik, adibidez, bazen gutienez eskaira bat egunero, ezin zuten aurkitu nun zen produktua edo behar zuten telefonoarekin bai baduzu edo baduzu, eta ezarri dugu beraz machine learning, eta gure aplikazioa beraz begiratzen du eta gogoratzen du nun zen produktua atzo, nun zen produktua duela bi aste, nun zen produktua duela hilabete bat, eta egiten du beraz statistikoak eta konparatzen du eta proposatzen ditu beraz leku bat nun da produktua eta nun aurkitzea produktua. Bon, ulertu da? Bai, ok. Markatu. Ok, beraz, baita ere, IT garatzaleak ditut, eta gaur erabiltzen dugu adimen artifiziala duela jadanik 2 urtetik, eta hain zinetik adibidez aplikazioa ikusi dut gustatu zait zure esema oso, bai, hori da, barakizu saltzen duzu zerbait, da, barakizu, afaltzen dugu algarrikin, eta oso ongi, eta da maitiminduta, eta gero, realitatea da, produkzioa. Eta baduzu arazo bat, eta zuri bezeroak ez dizu esan, adibidez, datu basea ez da 2.000 produktu, baina da 12.000. Eta baritugu hainbeste kategoriak eta hainbeste kategoriak. Beraz, gaur erabiltzen dugu biztandena chat GPT, gure izen txipia, chat GPT entzat, baitere Claude eta Mistral, kodigoa beraz produktzeko, eta orain esan dezake gutienez euneko 50 10
porzentaia garatzen dugu. Bai, garatzen dugu. Beraz, bon, voilà, ez da oso sakona, baina voilà, iparaldean baitere erabiltzen da adimen artifiziala. Bon, voilà. Esker. Bueno, eta azken proiektua aurkeztera dator, Unai Sardon González, Eroskitik, Unai, nahi duzunean, zurea da txanda. Mil esker, gonbidapenagatik. Guretzako euskera eta teknologia, bi gauza garrantzitsuak dira, eta hemen egotea garrantzitsua zen. Unai Kanterorekin etorri gara aurkezpena egitera, Unai Kantero ke botikan dator, eta beraie lagundu ziguten soluzioa garatzen. Gero sakonduko dugu puntu honetan. Bideo txiki batekin hasiko gara. Albalin bada. Eroski, 1969an sortu zen 7 kontsumo kooperatiba txiki elkartu zirenean. Eta urteek aurrera egin ahala, kooperatiba izaerako talde nagusi bihurtu da Espainian. Inspirazio sozialeko proiektu horrek evoluzionatzen jarraitu du gaur egun arte. Langilea enpresaren jabea da, eta kontsumitzailea bazkide, enpresa sortzen denetik, eta kooperatibako erabaki organoetako kide ere izan daiteke. Proiektu kolektiboarekin eta gizartearekin duen barne konpromiso handia da Eroskiren kultura kooperatiboaren ezaugarri bereizgarrietako bat. Hori dela eta, hainbat ekimen sortu dira. Hala nola, Eroski Consumer kontsumitzaileari informazioa emateko kanala, elikadurari eta ohitura osasungarriei buruzko ikasleentzako hezkuntza programa, edo bere sare komertzialean zero zabor lortu duen lehen banaketa katea izatera eraman duten programa solidarioak. Eroskik osasunarekin eta jasangarritasunarekin duen konpromisoa bere estrategiaren erdigunean kokatzen du. Eta etengabe evoluzionatzen ditu zurekin merkataritza ereduaren ardatz nagusiak horri erantzuna emateko. Freskoen espezializazioan nabarmentzen da. Produktu sorta zabala baitu, aukera handiagoa izateko eta tokiko produktuen aldeko apustu sendoa egiteko. Gainera, aurreztea errazten duten proposamen berrietan sakontzen du. Dendak gero eta lehiakorragoak eta erakargarriagoak dira, eta kanal orotako esperientzia osoa eta koherentea eskaintzen diote bezeroari hainbat formatutan. Kontsumitzaileekiko harremana estutu egiten da, Eroski Klub leialtasun programari esker. Harremanetarako gune guztietan, harreman pertsonalizatuagoa eskaintzen zaio bezeroari, bezeroaren parte hartzea sustatuz eta informazioa eskainiz, ohitura osasungarriagoak eta jasangarriagoak sustatzeko. Berritzea berrasmatzea da, eta Eroskiren azken urteotako jarduera laburtzen duen hitza eraldaketa da. Berrikuntza integrala, bere lan guztia blaitzen duen, zurekin izaera jasotzen duena. Ez ditugu bideoan agertu diren gauza guztiak berriz errepikatuko, baina uste nuen interesgarri izango zela misioa, bizioa eta balioen gainetik azkar pasatzea. Bereziki plan estrategiko berria dakagulako, 24-26 urteetarako, eta nabarmentzeko misioaren aldetikan garrantzitsua dela guretzako ingurunean aberastasuna sortzea. Eta horregatik egiten dugula tokiko 2000 ekoizleekin, eta baita ere bezeroen gana 35 milioi baino gehiago baita ere helarazi ditugu hainbat deskontuen bidez. Bizioaren aldetikan guretzako garrantzitsua da bezeroen denda gogokoena izatea, eta hala izaten jarraitzea, bereziki presentzia dugun eremuetan, bereziki estatuko ipar partean, non kuota gehien duen enpresa garen, ia 100 batekin. Balioei buruz 4 puntu garrantzitsu.
erantzunkizuna ekonomiarekiko eta bezeroekiko, leheno esan dudan bezala. Balio kooperatiboak jorratzen jarraitu, adibidez, bezeroak eta langile bazkideak erabakitze organoetan geroz eta gehiago parte hartu dezaten. Bezeroen, hornitzaileen, erakundeen eta ekosistema guztiaren konfiantza izaten jarraitzea. Eta azkenik berrikuntza, bideoan erakutsi da, berrikuntza zeinen garrantzitsua den eta izango den guretzako. Eta aldaketak ondo hartzea baita ere gure enpresan. Oso garrantzitsua da guretzako teknologia, adibide gisa, urrengo 2 urtetan 100.000 baino gehiago inbertituko ditugu etxe barruan gure prozesuak efizienteago egiteko, eta baita ere gure bezeroen esperientzia hobetzeko. Hemen, kasu ezagunenak gure aplikazioa izango da, behar bada, non 2,5 milioi deskarga dituen, eta baita ere daukagun online denda. Nazioarte mailan sari asko jaso dituen azkeneko urteetan sektoreko online denda onena bezala. Eta online dendaren inguruan, eta hau garatzen jarraitzeko genuen erronka handienetariko bat zen, nola bezeroak hartatu, era digital batean eta era natural batean. Eta erantzuna keborekin lan egiten jo genuen, asistente virtual bat, non adimen artifizial generatiboa erabiliz, bezeroen galderak erantzungo zituen. Erantzunak oso zehatzak dira, eta bere alakoak. Edonork ikusi dezake, online dendara joan ezkero, hor elkarrizketatu dezakezute asistentea, eta gomendatzen dizuete egitea nahiko harrigarria delako. Nola posible zaion eskatu ze produktu beharko nituen lagun batzukin afari osasuntsu bat egiteko, eta esango dizkit produktuak, adibidez. Berrikuntza maila, hau garatu genuenean ekainean nahiko aurreratua izan zen, eta hemen Unai Kanterok behar bada argituko diguen pixkat tripetan zer zegoen. Kaixo da nahi, aprobetxako lehenengo publizidade pixkat egiteko. Orduan Anderrek esan bezala Kebo Teknologizetekan nator, ni eta Javi nire lankidea hor daula. Eta gara enpresa txiki bat, adimen artifizialetan oinarritutako soluzioak garatzen ditugunak beste enpresentzako. Adibidez, LKS-rekin ere egin dugulan, egiten dugulan, oraindik ere, beraien soluzioa garatzen, eta eroskirentzat gure lan lerro garrantzitsuenetako batean oinarritutako soluzio bat egin genuen, egiten duguna, gure lan lerro garrantzitsu hori da asistenteak egitea, asistenteak garatzea, kanal askotan normalean kanal askotan jartzen ditugu, adibidez eroskirentzat web asistente bada, baina beste kanal batzuk ere erabiltzen ditugu, ala nola telefonoa edo WhatsApp bidez edo Telegram bidez, eta egiten duguna, teknologia, erabiltzen dugun teknologia ChatGPT da, normalean, eta guk eskaintzen duguna da balio erantzi hori ChatGPT hori zehatza izateko. Adibidez, eroskiren kasuan, behaiek dituzte prozesu asko, galdera normalak izan daitezkenak, adibidez, zenbat balio duen, erosketa bat etxera ekartzeko, galdera hori egiteko ChatGPT-eri basea, zu ChatGPT sartuz gero eta galdera hori egiten baldin badiozu, ezin dizu erantzun, ze eroskiren informazioa ez du bere baitan. Orduan guk egiten duena da, enpresaren informazioa sartu bere esparruan, eta informazio hori erabiltzen daki bezeroei erantzun zehatzak emateko. Eta egiten duena da, web horri batean panel bat sortu, eta eroskiri, kasu honetan, eman genion boterea, behaiek nahi duten informazio guztia sartzeko, eta informazio horretan oinarrituta erantzunak emateko. Baita egin genuena produktu datu base
oso handia dute eroskin, 40.000 produktu baino gehiago dituzte, orduan RAG bidez lortu genuen erantzuna ematea, produktuen araberako informazioa ematea, ez? Claro, egiten baldi batzuk galdera bat, ze laranja dituzuen adibidez, oso zaila da datu base hain handi batean datu horiek aurkitzea, eta orduan egiten duena da, RAG deitzen den teknika bat erabili, zeina, asko ez esplikatzeko teknikoki, egiten duena da Google bezalako bilaketa bat, ez? Ez du egiten bilaketa bat oinarrituta justo hitz zehatzetan, baizik eta gertutasunean oinarritutako bilaketa bat egiten du. Orduan, horretan oinarrituta, erantzun guztiak emateko gai da, era zehatz batean, eta hori da gure enpresan egiten duguna, eta eroskirekin egin genuena, beraien asistentea sortzeko. Asistenteari galderak ahotsez naiz idatziz egin dizazkioke, eta hizkuntza askotan ere erantzunak emateko gai da, naiz eta basea gaztelerazkoa izan, tradukzio eta sistemekin egiten duguna da, erantzun hori traduzitu aukeratutako lenguaiara, eta horren bidez lortzen dugu asistente poliglota bat izatea, nola baita esateko, eta komunikazioa erraztea edozein bezarentzat. Bai, horrela da. Zauze gehiago zaltzen nahi duzun. Zino beto esplikatu dezula, nik uste berriz ere probatu nahi ezkero, web horrian sartuta hor igorritxo bat agertuko da, eta horrekin hitz egiteko aukera izango dezut. Eta gero bukatzeko oso harin ze maitzak izan ditugun, ikusi dugu udaratik ona bihurketa tasa igo egin dela, 1 puntu batean, eta hori asko da. Baitare, asistentearekin hitz egin duten bezeroen 190-tik gora, esan digute oso pozik daudela esperientziarekin, eta baitare azpimarratzekoa da errepikagarritasuna. Eta honekin esan eduguna da, garatu dena, hainbat plataformetan kokatu genezakela hainbeste lanik gabe. Oso azkar esplikatuta bai WhatsApp batetan, o baita telefono bidez, adibidez. Eta oneraino izango litzateke. Bueno, hemen dituzue Unai, Xavier, Karolin. Esango nuke, hala ere, beraiekin ez dugula amaitu ez da Idoia? Bueno, Idoiak ez nago entzun, antza, izu Idoia, ez dugu amaitu beraiekin, ez da? Hala da. Adibide hauen inguruan zalantzarik baduzue, orain duzue galdetzeko aukera. Mikroa hartu dezakezue, pantailako QR kodea irakurrita egin galdera, eta streaming bitartezkoek zuzenekoaren txata erabili. Momentuz mikrofono bitartezko galderarik ez dagoela badirudi, ez dakit, barkatu, hor badago galdera bat, barkatu, mikrofono bakarra dago, beraz, partekatu egin beharko duzu nahi galdetu nahi dutenekin. Kaixo, nire galdera da, Unai, ezta? Zuk noiz ikustezu momentua, pasatzetik de herramientas no code, kodigora pasatzea, edo segidan hasten zarete kodigokin, edo... Minutu bateu nahi, igual, pixkat. Gu zuzenean kodearekin egiten dugu lan, azkenean gure enpresan garatzaile guztia gara ingenieroak, orduan zuzenean kodearekin egiten dugu lan, baina bai aurkitu gara enpresa askorekin zeinak kodigo gabe egiten duten lan, eta guri etorri dira laguntza eske
limitazioa dauzketelako erraminta horiek. Osea, azken baten limitazio horiekin aurkitzea naturala izaten da normalean, eta limitazio horiekin aurkitzerakoan etortzen dira gure gana laguntza eske. Orduan, nik uste limitazio horiek ikusi, eta momentu hori da beste urrengo mailara igotzeko momentua. Nire ustea baintzet, nire esperintzatik. Zakit bestelako galderari dagoen, edo zuen artean ere, galderaren bat egiteko aukera aprobetxatu nahiko zenuketen, besteen proiektuak ezagutzeko, eta bar ez dakit, ikusten dudanagatik, momentuz ez dago aparteko galdera gehigarririk, hala ere, aprobetxatuko detagian zuei ere galdetzeko ez, jabetzaren asuntoarekin ze topo egin duzuen eta nola izan den zuen proiektuen kasuan, nik uste atera direla zenbait gauza ez, zuk ere Xabier momentu batean aipatu duzu datuen jabetzaren asuntoarekin eta babesarekin eta hausnarketa bat egongo litzatekeela, orduan zuen tresna garatzerakoan, ze errokekin topo egin duzue, ze erantzun eman dizkiezu enpresei, zakit horri loturiko erantzunen bat, batik izango zenuketen. Sistema hauek askotan esan dugu datuekin ikaste dutela, ez? Orduan, guk bai, bezarekin hitz egiten dugunen, beri proposatzen diegu zuk datuak dituzu, eta zuk zure datuak irikitzeko prest ez daude edo ez. Askotan guk baita gure eskaintzan zerbitzun prezioen jaitsiera bat egiten dugu datuak berrerabiltzen guztien badigute. Azkenean uste dugu hori danen zatona dela. Azkenean sistema hobetuko da, beak nahi duna aukiko du, bere ezagutzaia itzutzailean edo sisteman barrun egongo da, eta ondoren datozten entzat ere bai sistema hobea izango da. Eta guri sistema hobe bat eskintzeko aukera ematen digu. Beraz, nolabait ulertzen dugu, erabiltzen usten badiguzu, nire sistema hobetzen da, eta zuri prezio behingo izut. Eta, eskaintza horrekin ere, gero erantzun desberdina jasotzea ditugu, ez, batzuk esate dute ez hau nerea da, eta nik ez da nahi hau beste inork erabiltzea, eta beste batzuk, nik hemen ez doka sekretuik eta erabili, ez, orduan. Nik uste toi seguntze arlotan eta ze datu dituzun horren baitan dagoela dana. Zuen kasuan, Karolin, ez dakit horrelako erronkaren batekin topo egin duzuen, ez dakit zuen kasuan nola kudeatzen dituzuen, duzuen datuen jabetzaren esparru hori guztia zuen bezeroekin eta bar. Bai, pentsatzen dut, ulertzen bari badut zuri galdera, pentsatzen dut, eruzuen kasuetan adimen artifizialarekin gure prozesua aldatu da, eta behar da baita ere aldatu. Orain informatika mailan eta bereziki garatzea inguruan, komplikatuagoa ari da etortzen baita ere Green IT-rekin, hainbeste energia erabiltzen dugun, eta gaur probatzen dugu proiektu barnean, POC bat ateratzea oso azkarra, eta gero inguruan hobetzeko eta hobetzeko. Eta duela 5 urte, ezin genuen hola lan egin POC bat ateratzeko hain komplikatuagoa zen adimen artifizialerik gabe. Ulertu dut, zure galdera? Bai. Segurri izateko, Eta zuen kasuan unai, ez dakize erronkarekin egin duzuen topo, are gehiago zuen kasuan ere unai, abertze, ezakit bezeroek eta zuen soluzioak garatzerakoan ere hori datuen jabetzaren kasua, delikatua izanik nola kudeatu duzuen. Gure kasuan, adibidez, izan da enpresa bat adimen artifizialean oinarritutako soluzioak egiten dituna, bai izan dugula erronka bat, datuen jabetzan oinarritutakoak, batez ere, gu hasi ginen ChatGPT bezalako modeloekin 2020 urtean lanean, beraz, hasieratik gabiltza horrekin lanean, eta adibidez, hor dagoen
erronka nagusiena da, erronka ez da, baina bai garela pixka bat influenziatuta ChatGPT egiten duen enpresa horren baitan gaude, ez? Behaiek gora egiten badute, gu ere gora goaz, eta hor bai daula pixka bat, erronka bat gure aldetik, ez? Euskal Herri alden garatzeko modelo bat irekia dana, eta modu hortan gu bezalako enpresak gora egin dezakegu beste enpresa batzuen baitan egon gabe, ez? Bai dala, beste enpresa batzuen baitan egotea ez da ere txarra, ze oso azkar egiten dute aurrera, eta azkartasun horri baita, olatu hori hartzen dugu, ez? Eta behaiekin goaz eskutik helduta. Orduan, izan dela ChatGPT-ren boom hau asko benefiziatu dugu guri baita, baina bai, eta beste aldetik baita bezeroak izan ditugu, beraien datuak sensibleak izan da ez zutena nahi olako zerbitzuak erabiltzea. Orduan, hor bai daula arazo bat, ze, karo, erabili daitezken zerbitzuak, orain darenak eskura, ez dira ChatGPT eta bestelako zerbitzuak bezain onak. Orduan, erronka hor dago nik uste horrelako zerbitzuak garatzean onak direnak eta erabilgarriak direnak, baino enpresa txikien baitan eta batez ere datuen jabetza konserbatzeko modukoak direnak, ez? Gure datuak ez bidaltzea estatu batuetara, ez? Prozesatuak izatzeko eta edo zer gauza egiteko gure datuekin, eta datu sensibleak dituzten enpresentzat proiektuak garatzeko baliabideak ematen digutenak, ez? Modelo horiek garatzea erronkan ikuste gaur egun. Eta zuen kasu nahi nola kudeatu ez du, badirudi, erabiltzailea gara, ez agian zuen bezero nagusia zentzu baten, eta badirudi datu horiek agian ez direla, ez dutela zertan izan enpresa batek izan ditzaken bezain sensibleak, azkenan gure kontsumo ohiturez eta barrari gara, nola kudeatzen duzu datu horien jabetza eta nola zer erronkekin egin duzuen topo? Oso gai potoloa da, ez? Alde batetik, unaik esan du, ez? Datuak erabilgarriak izatea, eta baditugu 80. hamarkadako sistemak, datuak bilatu egin behar dira eta eskuragarri egin, baina hori gauza bada, eta bestea da datuak nori utzi eta nori laga. Eta guk bezero bezala, hori erabaki garrantzitsua da. Adibidez, keborekin daukagun botak ezin du irakurri bezero baten historiala. Horreraino ez da sartzen, ohandikan, horrela erabaki genulako baita ere. Zenen guretzako bezeroen datuak, kasi izango nuke daukagun gauza baliotsuena dena. 6 milioi eroski klub txartela baino gehiago daude hor kalean, eta familia askoren kontsumo ohiturak guk dazkagu eta guk erabilitzen ditugu jendeari gauza pertsonalizatuagoak eskaintzeko. Orduan, nori utzi datu horiek, nori, nola, hori oso gai potoloa da. Gero badaude soluzio estandarragoak, Copilot adibidez, enpresan Copilot jarri ezkero, suposatzen da hor Microsoft, eta horrek hor badazkala segurtasun kapa asko eta hor, baina zerbait ad hoc garatu ezkero, kontu handia auki behar da, ze datu utzi enpresari soluzioa garatzeko. Zoragarri, eskerrik asko lauei parte hartzeagatik, zuen soluzio buruzko aurkezpenak bateagatik, eta solasaldiekin jarraituko dugu. Esker. Azken solasaldiari ekingo diogu une honetan, adimen artifizialaren mugez arituko gara, gogoratu berriro ere galderak egiteko aukera izango duzuela, tarte honetan ere bai hemen, mikrofonoa erabiliz, bai QR-ko kodea eskaneatuz, eta baita zuzenekotik, etxetik jarraitzen ari zaretenek txata erabilita. Eskatuko dizuet mesedez Itziar Alkorta, Itzor Astigarraga eta Maria Penilla igotzeko posible duzure.
Itziar, Aitzol, Maria, perfecto. Bueno, Itziar Alkorta Idiakez, hainbat programa eta ikastaroren zuzendaria zara EHUn, Aitzol Astigarraga Pagoaga, orai NLP-ko koordinatzailea, eta Maria Penilla Azkuenaga Ziurreko zuzendaria ditugu hemen holtza gainean. Itziar, zurekin hasiko naiz. Zuzenbidearen esparrutik egin duzuzuk, lan ibilbidearen asko, ala ere zuk azalduko duzu pixka bat gehiago, besteak beste bioteknologia esparruari lotutako arloetan edo, nola ikusi duzu adimen artifizialaren garapena azken urteoetan zure esparruari loturik? Osasun arloan egiten dut lan hala da, eta benetan oso azkar eta oso sakon inpaktatzen ari den teknologia bat da. Gaur egun ospitale arruntetan diagnostikoak egiteko laguntzaileak oso arruntak dira, adimen artifizialarekin funtzionatzen duten robotak oso arruntak dira, baina baita ospitale osoa kudeatzeko eta ospitalearen prozedurak hobetzeko sistemak ere hor daude. Edo beste bat denok ezagutzen dugun sistema kritikoak COVID garaian triajea egiteko, alegia ventiladoreari nori eman eta nori ez, sistema horiek ere adimen artifizialaren bitartez elikatu ziren bere garaian. Beraz, beste mundu bat da gaur egun ospitalea adimen artifizialari eskerrak. Aitzol, zuen kasuan, orain NPL adimen artifizialeko, orain NPL barkatu, adimen artifizialeko zentro bat da, lengoaia naturalaren prozesamenduan espezializatua, baina zer nolako soluzioak garatzen dituzuen? Hori da, guk hizkuntzan oinarritutako soluzioak eskaintzen ditugu, eta hizkuntzan, gaur ere azaldu dago aurretikan, bi arlo bereizten dira. Batetikan testua, eta bestetikan ahotsa, bai? Orduan, gure adimen artifizialeko zentrua izan da, bi hanka euskagu, eta batetikan funtsezko ikerketa sustatzen dugu, hemen gaur aipatu dira eredu fundazionalak, LLM-ak, bai? Era hortako ikerketa sustatzen dugu, eta gero alegintzen gea ikertutako hori transferitzen enpresetara, bai? Eta, gure soluzio edo produkturik ezagunenak, aurrekoan Xabierrek erakutsi ditunan parekoak dira, itzultzaile automatikoa daukagu, Elia izenekoa, aditu, transkribatzen dituna audio eta bideoak, eta gero hortik segmentazioa eta beste eraiketak egiten dituna, eta gero ahotsaren sintesia, testua eman eta hori ahots bihurtzen duna. Maria, zure kasuan Ziurretik zatoz, Unaik aipatu du bere aurkezpen egin duenean hasiera baten, Gipuzkoako Foru Aldundiak sorturiko zentro bat da, industria arloko enpresen zibersegurtasunean laguntzeko asmoz, enpresen zibersegurtasuna bermatzeko zein muga ezarri behar zaizkio adimen artifizialari. Bueno, bai, gu Gipuzkoako enpresa industrialei laguntzen diegu beraien zibersegurtasunarekin, eta guretzat, adimen artifiziala da oso sartuta dago eta oso lotuta. Ez dago berria guretzat, zibersegurtasun munduan orain dela urte batzuk erabiltzen ditugu machine learning, adimen artifiziala, soluzioak hobeto izateko, hobeto erantzuteko. Eta azkenean teknologia edo tresna berria bezala, adimen artifiziala da neutroa da, baina beti daude modu ezberdinak erabiltzeko. Eta gure munduan, ziberlapurrek, esango nuke, oso azkarra dira horrelako teknologi berriak hartzen eta erabiltzen. Eta haiek ja erabiltzen dute, eta azkenean erabiltzen dute bere mehatxuak azkarragoa, hobeak eta handiagoak izateko eta bidaltzeko enpresei. Eta orduan, enpresentzat ere adimen artifiziala tresna oso potentea da, hori babesteko, gure zibersegurtasun infrastruktura hobetzeko, horrelako atakekin hobeto erantzuteko, baina beti enpresei pizka gehiago kostatzen zaigu horrelako tresna berriak erabiltzeko eta gure prozesutan sartzeko, eta horrela izan behar da, eta hori normala da. Eta horrela izan behar da, eta gainera,
adimen artifizialekin gauza asko sartzen dira, etika, datuak, babestu behar ditugu ondo, eta orduan guk bai pentsatzen dugu, ondo pentsatu behar dugula estrategia, lehenengo pausoak poliki, pentsatu ondo, enpresako estrategiakin oso lotuta eta orekatuta, eta orduan prozesu hori beti atzetik daude, ziberlapurrak baina atzetik. Baina konsiente izan behar gara, ziberlapurrek hori erabiltzen ari dira, horrekin jokatu behar dugu, gure defentsa hobetu behar dugu bai ala bai, hori horrekin jokatzeko, eta mehatxu berriak daude, eta hori gure zibersegurtasun estrategian ere sartu behar dira, eta gure zibersegurtasun estrategia, guk beti izaten dugu hori da zibersegurtasunekin enpresa batean hasten gara, baina ez da bukatzen, beti egon behar gara buelta ematen, berrikusten, pentsatzen, eta adimen artifizialarekin hori dena buelta bat eman behar dugu, eta pentsatzen zer pausoak emango ditugu, eta nolen gure estrategia aldatu. Adimen artifizialarekiko defentsa edo nolabaiteko esparru hori ezartzeko ezinbesteko tresna izan daiteke etorkizunera begira eta aurtengoari begira Europako Batasunak onartu berri duen adimen artifiziala arautzeko legea. Zer eragin du gure enpresetan? Nahikoa aldazuen ikuspegitik lege hori izatea? Nik uste dut gutxienez beharrezkoa zela. Orain arte adimen artifiziala adaptatzen eta egokitzen aritu gara legerik gabe, eta horrek arrisku handiak ekar zitzakeen. Orain gutxienik badaukagu marko bat, bai enpresek adimen artifiziala egokitzeko, erabiltzeko, bere bezeroen, gure kasuan, pazienteen datu oso sensibleak kudeatu alizateko, marko berri horretan, eta gainera baita adimen artifizialean ikertzen duzuenok ere marko berria daukazue, orain zaila balin bada ere benetan esate baterako arrisku handiko adimen artifizialeko gailu bat zertifikatzea, gutxienez badakigu nondik nora jo behar dugun, eta oraindik ez genekien. Falta den pieza, eta orain Europa mailan hori eztabaidatzen ari gara, erantzunkizunarena da, eta hori benetako batalla da. Gauza bada markoa eta zertifikazioa eskatzea, eta beste gauza bada nola erantzun behar dugun kalte bat sortzen dugunean, zeren horrek enpresaren estrategiak asko baldintzatzen ditu. Segun eta zein erantzun maila eman behar diegun sortutako kalteari, ausartuko gara produktu bat merkaturatzen edo beste bide batetik joko dugu. Beraz, momentua benetan kritikoa da. Europa mailan adi egon behar dugu erantzunkizunak ez dezan berrikuntza edo innovazioa eragotzi. Eta horre berdi bezala gakoa orekarena da. Eta kezuak nola ikusten duzuen? Bai, adimen artifizialaren mugei buruz aigean ez ondo leoke norbere mugak ere mai gainean jartzea. Niretzat gai hau nahikoa berria da, bai, legetan eta naiz aditua, baina, orain adimen artifizialeko enpresa baten lanean nagonez, legea irakurri behar izan dut, eta, bertan jartzen duna pixkat ulertu asmoz, eta kuriosoa da, legea ez dela hain berria, 21 hasi zian lanketarekin, eta aurtengo martxoan, onartu zen, bai, uste, bai, 2024ko martxoan. Abuztuan. Abuztuan, bai. Abuztuan martxan jarri zen, baina uztailean onartu zen. Hori da, bale. Uste dut, Bale. Eta, bere implantazioa ere graduala izango da, ez da bere alakoa, eta oker espanago 2 urteren buruan, bai, estatu bakoitzak, hori implantatu beharko du bere ondorio guztiekin. Aldeko boska pila bat izan zituen, 500 gora eta kontrako gutxi, orduan, aldeko giro bat bazegon. Eta, esan duzun bezala,
personen eskubideak eta datuak babesteko helburu horrekin sortu zen, baina era berean enpresa, eta batez ere enpresa txikiak eta ertainak aipatzaia pixkat horiek incentibatzeko helburuakin ere bai. Eta 4 arrisku maila jasotzen ditu arau horrek, ezta? Arau onartezina, eta horiek debekatuko liake, de facto, arrisku handiko sistemak, arrisku txikikoak, ertainak eta arrisku minimoa daukatenak. Irakurtzen duzu zerrenda eta ondo, baina hori katalogazio hori nork egingo duen eta zuk lantzen dituzun sistemak nun kokatuko dian, niri ez zaite bat ere argi gelditu eta egia esan dokumentu irakurri ostean zalantzak areagotu egin zaizkit, bai? Eta nire susmoa da, enpresa txikiontzat lan handia ezetean izango, bai, orain, garatzen ditugun produktu berri bakoitza, bai, pixka legera ondo egokitzen dan edo ez aztertze hori. Kendu gabe, beharrezkoa zala, legea, momentua zala, adimen artifizial sortzailearen aparraldi hontan etorri behar zun, gainera, baina, zalantza asko. Zure kasua, Maria, nola ikusten duzu legea? Nik uste dut ikuspuntu desberdinak daude, eta gainera zibersegurtasun munduan ere araudiak asko ditugu para repartir. Eta baian sartzen da debate berezi bat eta interesantea. Alde batetik nik pertsona fisika bezala eta adimen artifizial ikusten eta ritmoa ikusten, nahi dut hori normatiba egon behar da. Etika ikuspuntutik eta hori egon behar da. Eta nik nahi dut hori pertsona fisika bezala, Europatik hori espero dut, hori minimoa definitu eta enpresak horrekin jokatu eta nire zerbitzuak, produktuak, hemen dauden erabiltzen ditunak, ziur egoteko ondo daude eginda edo... Baina, beste aldetik, normatiba hori bakarrik hemen Europan dago, ez dago Estatu Batuetan, ez dago Txinan, ez dago beste lekuetan. Orduan, hemengo enpresak, eta hori debate, ez da, hori azkenean gure kompetitibitatea sartzen da ere, eta igual azkenean mugak gehiago ditugu gure desarrollo egiteko, edo gure produktuak egiteko, eta diru gehiago sartu behar dugu gure produktuak egiteko, daukagu orain zibersegurtasunan betetzeko, eta edo adimen artifizialan lege berri bat betetzeko, eta hori dirua da azkenean enpresarentzat. Da beste prozesu berri bat, eta da dirua eta denbora. Eta orduan, debate hori dago orain Europan regulazio asko daukagu, behar dira, baina igual erronka da mai ona ez gehiegi, ez gutxiago, baina mai ona, oreka hori lortza eta ez da erreza. Bestela azkenean gure enpresak hemen daude, baina proiektuak ere dira mundu osoan, eta Amerikako enpresa batek hemen zerbitzu ematen ari dira hemen, eta normatiba horiek ez daukate bere produktua zerbitzuko emateko, orduan kompetitibidea ere sartu behar da, eta orduan debate hori handago, nahiko potente, ez da erreza, eta hori handago ez da, lege berriarekin, nik uste dut hori beharrezkoa dela ere, baina horrekin kontu zibili behar gara. Berak aipatu duen talka horretan uste dagoela gakoa, ados nago, eta egia da azkenean adostasuna handi batera heldu zela, baina eztabaida ikeragarri luze baten ondoren, eta lobien posizionamendu oso gogor batzuen ondoren hartu dugu erabakia. Erabaki hori izan da Europak eredu propioa garatzea non giza eskubideak, segurtasuna eta osasuna babestuko ditugun beste edozer gauzaren gainetik. Eta horrek mantsoago joaten behartzen gaitu, baina espero dugu horren ordainetan bezeroak eta hiritarrak adimen artifizialaren gaineko konfiantza eskuratuko dutela. Alegia, gero eta
zailagoa da, eta badauzkagu Eurostateko datuak esaten dutenak, jendea oso mesfidati dagoela eskaintzen ditugun aplikazioen aurrean. Eta gertaliteke, ondo arautua espalin badago, eta oinarrizko eskubideak bermatzen ez baditugu, merkatua asko uzkurtzea, hori ere ez zaigu komeni. Beraz, ezagit zuzena edo okerra den, bakoitzak dauka bere iritzia, baina bi hitzetan Europaren apostua hori izan da. Mantsoago joango gara, baina nahi dugu hiritarren konfiantza deposito hori eskuratu. Eta horren trukean, eskainuko ditugun produktuak, bermatuko dituzte pribatutasuna, gardentasuna, giza erabakiak hartzeko aukera, erantzunkizun zuzen bat, eta gero ikusiko dugu. Edozein kasutan, oso importantea da ere konturatzea, orain arte kanpotik zetozen produktu hauek besterik gabe eskuratu ditugula, orain aldiz, produktu horiek geure baimena edo geure autorizazioa edo Europa mailako legeria bete beharko dute hemen eskaini ahal izateko. Edo Europar hiritar bati eskaini ahal izateko. Beraz, kasu horretan, aldaketa batzuk egiten hasi dira gainera. Aldaketa batzuk egin behar izango dituzte hemendik aurrea. Legea argi dago gako izan daitekela, badaka dikotomia hori ez, pixka bat, kezkak erantzukizunaren asunto hori guztia mai gaineratzen duela. Zer gertatzen da legea zarago enpresekin, esan nahi dut, adimen artifizialak ekartitzaken egoera berriei egokitzeko sentsibilizazio bat falta da edo behar da edo nola landu genezak ez, legea badago, baina badago beste parte hori ez. Ez dagoena bakarrik legediak inposatu edo ekartzen duen horren menpe, baizik eta norbere lanaren parte hori dena. Nola ikusten duzu sentsibilizazio hori, sentsibilizazio gehiago egin beharko litzateke? Bueno, nik legeak jasotzen ez ditun puntu importante nabarmen batzuk ikusten ditut. Eta, lehenbizikoa, hau askotan aipatu da gaur, eta aspalditi dator, eta da sarea, internet eta teknologia, beha, enpresa ikaragarri boteretsu gutxi batzun esku dagola. Eta adimen artifizialak norabide hau nolabait sustatu du, bai? Eta horri neurria jarri beharko diogu, bai, eta pixkate monopolioen legea aplikatu beharko litzake, eta nolabait frenatu hori, eta pixkat buru jabetza teknologikoaren bidea sustatu. Bestela, enpresa horien azken helburua zein dan badakigu, aberastasuna metatzea, eta horien menpe geldituko geha, ez da. Bigarna, eta hau ere aipatu da larrialdi klimatikoarena. Zaldi karrera baten sartuta gaude, gerota sistema altsuagoak, gerota azkarragoak, horrek ikaragarrizko konsumo energetikoa dauka atzetik, eta hor ere nik uste muga batzuk jarri beharko ditugula. Lainoan funtzionatzen duten sistema hauek oso etereoak dira eta oso garbilak, bai? Guk idazten dugu, erantzuna jasotzen dugu, gure ordenagailutxoan, eta dana harina da, ez da? Horra atzean dagoen energia konsumoa ikaragarria da, eta hortaz konstiente izan behar gara, eta konstiente izatea zarago neurri batzuk jarri behar dira, ezinbestean. Eta irisgarritasun eta diseinuaren aldeko problema bat ere ikusten dut, denok ez gaude irteera marra puntu berean. Denok ez dauzkagu teknologia hauek eskura maila berean, hor ere desoreka handiak daude, eta hor ere lan handia dago egiteko, teknologia hauek jendearen orokorrean eta enpresen esku usteko. Maria, ez dakiz zerbait gehiago egituko zenukeen, sentsibilizazioari lotuta. Nik uste dut, gizartean pertsona bezala oso txarra gara gure datuekin, pribazidadeekin, eta sare sozialetan ikusten dugu. Orokorrean,
informazio egotzen dugu, argazkiak, ez dugu pentsatzen ze informazio dagoela han barruan, eta nik uste dut oso txarra garela. Eta orduan batzuetan, nik ados nago zurekin, hori normatiba berriarekin intentzioa garbia dago. Eta azkenean, hori egin behar dugu gure zerbitzuat eta zure vertikalean gehiago. Azkenean, bestu behar dugu datuak eta egon behar gara guk gure datuak ziur daude, baina gero jendeak erabiltzen ditu bere datuak, desastre bat direla. Orduan, zuk esfuertzo ari zara egiten eta gauzak ondo egiteko, eta gero, baina datu horiek kontu zibili datu horiekin. Orduan, batzuetan ikusten duzu hori, zuk zerbitzu hori ematen duzu ondo egin da, baina gero beste aldetik pertsona bezala berdin zaigu, den ados, ez dugu baloratzen hori ondo, sensibilizazioa falta zaigu, eta hori lan asko daukagu horrekin, eta ikusten dugu gure seme-alabekin, sare sozialekin, ematen diegu ordenagailua, mugikorra, sare sozialak, eta baina ez diogu azaltzen kontuz, nola betzen da, zer arriskutsua daude, hori erabili eta gero horrelako gauza pasatzen dira. Orduan, alde batetik, gobernotik hori babesten ari gara eta lan egiten, baina gero gizarte bezala lana asko daukagu egiteko eta desastre bat gara. Gara konturatzen ze informazio ari gara igotzen edo zen sare sozialetara, eta zaindu gabe eta pentsatu gabe eta desoreka handi bat dago eta horrekin txikitatik lan egin behar dugu eta hori babesteko eta ondo kudeatzeko denak eta denak pentsatzeko zer ari gara egiten. Erabiltzaile individualen ikuspegitik argi dago, egia da gainera enpresak, pertsonek egiten ditugula enpresak, baina enpresen ikuspegitik sentsibilizazio horretan alderik sumatzen duzue gizartean gertatzen ari den modu horrekiko edo antzekotasunak daude. Nik uste dut hori guk zibersegurtasunean egiten dugu lan eta enpresetik oso gertu gaude eta hori bai gure arloan, baina ikusten dugu ere esan dudan bezala zibersegurtasuna eta adimen artifiziala oso lotuta daude. Eta gaur egun egia da, zoriontzez, sensibilizazio enpresaren mailan bai dago. Eta badakite, adibidez, zibersegurtasunarekin zerbait egin behar dute, gauzak aldatu behar dute, dirua sartu behar dute, eta kontzientzia hori bai badago, eta ez bakarrik enpresak handiek, ez da ere enpresa txikiek, batzuetan ikusten dugu enpresa txikiek gauzak egiten handiak baina asko hobeto, eta noski dirua gutxiago daukate, tekniko pertsonak ere gutxiago dituzte, baina bai kontzientzia hori dago eta bide hori bai hasi dira eta datuekin kontzientzia hori dago ere, orduan adimen artifizialarekin sartuta ere, eta orduan hori bai horretaz bai positiboa gara eta hori bai ikusten dugu. Horri buruz esan badezaket zerbait, egia da, kontzientzia gehiago sortu behar dugula hiritarrengan datuak nola erabiltzen dituzten, baina kontuan hartu behar dugu ere, plataforma handiek hiritarron datu horiek eskuratzeko ahalekin ikeragarri egiten dutela, eta saiatzen direla guk dena onartzen. Egin ditugu aurrerapen batzuk, datu babeserako legearekin esate baterako, eta hor gero eta zailagoa daukate geure datu horiek erraz zurratzen. Baina beraien lehen gaia dira eta pentsatu behar dugu Europarren datuen 80% bost plataforma kanpoko bost plataforma handien esku balin badago, buru jabetza behar dugula datu horien gainean. Baina buru jabetza behar dugu datu horien gainean modu zuzen bat erabiliz. Eta modu zuzena ez da, eta nik uste dut hori nahiko garbi dagoela, hiritarrari berari egunero erabiltzen dituen 36 aplikatiboen gaineko
30 orrialdeko kontratu bat irakurtarazten, ez baita posible, zeren denak horretara dedikatu beharko geneuke bizia. Orduan, beste modu batzuk aurkitu behar ditugu horretarako. Eta hasteko, eta ni harritzen hau zeren, pentsatzen nuen hemen geurean gehiago errotuko zela aukera hori, eta ez da errotu. Esatu baterako osasun sektorean, Katalunian, sortzen ari dira, duela urte batzuk, azkeneko aipatu dugun datuen babeserako legearen ondorioz, pazienten kooperatibak. Demagun geuk gaixotasun arraro bat daukagula, eta geure datuak partekatu nahi ditugula, hainbat ekimenekin. Bai? Ez dakite, barkatu, baina sektore publikoko ekimenak direnak, eta horrelako jendeari laguntzeko ikerketa egingo dutenak. Kooperatiba sortzen dugu, eta kooperatiba horren kontseiluak erabakitzen du datuen kudeaketa nola egin. Beraz, guk egiten dugu fiduzia bat, eta guk egiten dugu geure arteko akordio bat, gure datuak nola babestuko diren, zertarako erabilituko diren, eta zertarako ez, profesionalduz. Eta guk kolektiboki hartuko ditugu erabaki horiek etorkizunean. Badaude moduak, baina badaude interesak, hiritarrak fragmentaturik eta individualki tratatzen jarraitzeko. Eta altarik da, hiritarroi insistitzea, kontu handiz erabili behar ditugula gure datuak, zeuk aipatu duzun bezala, nerabeak eta adingabeak, beraien bizitza pribatu osoa sarean daukatenean. Alegin hori nik uste dute alperrikakoa dela. Nik egingo nuke gehiago estrategia kolektiboen alde. Eta erakusteko, ze puntutaraino zabaltzen ditugun gure datuak, oin dela pare bat aste edo sareetan agertu zen Harvardeko ikasle batzuk, betaurreko batzuk garatu dituzte, eta betaurreko horiekin kalean dijoan jendearen argazkiak ateatzen dituzte, eta argazki hori sarera bidaltzen dute, eta azten dira sareako informazioa biltzen. Gaizian, denbora errealean, kalean ikusitako jendea norzan izen da bizenez identifikatzeko. Eta zer lanbide daukan, eta informazio pila bat. Eta gero grabatu zuten hori nola egin zuten, ez aparteko teknikak erabilitea, sarean dauden datuak kruzatuta. Orduan, egia da, nahi baino datu gehiago dauzkagula sarean, eta egia da baita ere bultzatzen gaituztela hortzara ere, eta egongo litzakela modu erresago bat horiek babesteko. Pazienten kooperatibak, burujabetza, aipaturi dira dagoeneko soluzioetako batzuk, baina zeinbeste soluzio egon daitezke adimen artifizialak duen potentziala segurtasunez aprobetxatzeko. Gu adibidez osasunean ikusten ari gara arazo handiak daudela datu historikoekin. Esate baterako, ospitale batek eskuratzen balin badu adimen artifizialeko diagnostiko sistema bat, bihotzeko gaixotasunak diagnostikatzeko, konturatzen gara, emakumeetan ez duela berdin funtzionatzen, datu historikoak gizonezko zurienak direlako. Eta ni legelarian ez, eta ikeragarrizko izua ematen dit horrek kaltea sortzen ari garelako, eta gainera erantzunkizun bat daukagulako datu horiek alboratuak zeudelako, datu historiko horiek alboratuak zeudelako, eta emakumeei diskriminazio neurri batzuk aplikatu dizkiegulako. Hori salagarria da, eta kaltetu diren emakume horiek, zeinei eta ez dizkiegun bihotzeko diagnostiko horieko ongi egin, demandatu egingo dute ospitalea, eta demandatu egingo dute medikua, bera. Orduan, lehendabiziko erronka da zein daturekin osasunean behintzat, ez dakit beste arloetan nola dan, zein daturekin egiten dugun lan. Geure datuek, geure gizartea islatzen dute. Eta algoritmoak erabiltzen balin baditugu, diagnostikoak eta predikzioak egiteko, beldur naiz oso konservadore ezote garen izango, zeren ari gara iragana
etorkizunean islatzen, ez? Eta, bueno, zer ez dizuet esango, hauek erabiltzen balin baditugu, orain egiten ari garen bezala, delitua egin dutenen etorkizuneko portaera aurre ikusi eta horren arabera errekursoak erabili ahal izateko, ez da? Ez dakit nik uste dut lehen da biziko erronka dela, algoritmoek sor dezaketen alborapenak eta diskriminazioa geure gizartean dagoena nola kudeatu, pribatutasuna hitz egin dugu, hori oso larria da. Baina, zer da berria algoritmoetan? Hau, hain zuzen ere, datu historiko horiek etorkizunera proiektatzen balin baditugu, irizpiderik gabe, eta ekitate araurik gabe, ikergarrizko kaltea sortzen ari gara, seguru asko, kolektibo batzuetan, eta biderkatzen ari gara, indarra handiz, potentzia handiz, zeuk esaten duzun bezala, orain dauzkagun sesgoak eta alborapenak. Nik uste dut hor lan handia egin beharra dagoela, etikoki algoritmo horiek nola eraikitzen ditugun, ereduak berak eta datuak berak nola kudeatzen ditugun. Eta ez da erraxa. Zeren, osasun arloan zer egin behar dugu? Datuak asmatu? Datu sintetikoak asma ditzakegu ez dute berdin funtzionatzen. Bai? Orduan, dekalas hori nola konpontzen dugun, nire ustez gauza berria da eta oso garrantzitsua. Bai, guk ere gure alorrea ekarrita, NLP alorrea ekarrita, gure lankidetako batek ikerketa abiatuzun, alborapenen inguruan, eta eredu handi batzukin jolasean hasi zen euskera gaiei, euskal kultur gaien inguruan da galdezka, eta, puntu batean sistema iritsi zen, esatea, Franco nosan galdetu, eta Franco, euskeren aldeko ekintzaile bat zala esatea, bai? Orduan, karo, grazia egiten du, bai, ikusita ze kontradikzio, ze oximoron dago nor, baina hori da, sistema haundi hauek, alborapen haundiak dauzkate, eta gai orokorretan ondo moldatzen dira, baina gero jakintza lokala ez dute horren fin hartzen, orduan gure ardura bat da, bai, pixkat, alborapen horiek minimizatzea aldan neurrian, bai hizkuntzari dagokionean, bai kulturari dagokionean, generoa, alborapen ezberdin asko daude, eta hizkuntzarekin lan egiten dugunez, eta gero gure produktuak horren gainean eraikiko dianez, bada gure arduretako bat hori. Beste ardura bat, iturriak zaintzea litzake, bai, datuei buruz hitz egiten aigea, eta sistema sortzaile hauek testu eta irudi eta pila bat sortzen dituzte, eta haietako asko oso onak dira, gehienak zaborra dira, eta zabor hori hor dago, eta zabor horrek adimen artifizialeko sistemak berrelikatzen ditu, eta zabor gehiago sortzen hasten gea, eta hor, ez dakit, baina bada etxeko ur iturri garbila desaguarekin nahaztea bezala momenturen baten. Orduan, iturri horiek zaindu behar genituzke, gure idazleek sortzen dituzten testuak, Wikipediakoak, artikulu akademikoak, horiek zaindu behar di, horien gainean eraikitzen dialako gero adimen artifizialeko sistema fidagarriak. Maria, zure kasuan, aipatu da, alborapenaren asunto guztia nola landu eta abar, baina nola ikusiko zenuke aprobetxatu daitekela adimen artifizialak duen potentziala segurtasunez, ziurren ikuspegitik. Bai, lehen ja komentatu dut pizkat, baina zibersegurtasun ikuspuntutik, alde batetik, azkenean adimen artifizialekin, eta nik uste denak ikusten dugu, phishing mezuak jasotzen ditugura, denok, lanean eta etxean, pertsonalean ere, eta phishing jokatzeko handago batze bat, jakiteko zer da egia eta zer ez da egia. Eta, adimen artifizialekin sartzen dugu irudiak, ahotsa, bideo, eta gero, eta zailagoa da, jakin hori benetazkoa da, eta ez, orduan, zibersegurtasunen munduan, eta pertsona zela, gehiago eta zailagoa da, mezu batean, erabaki hau bai egingo dut,
esteka fitxegitia irekiko dut, esteka hau filtratuko dut, eta hau egingo dut, bai edo ez, jakiten hau, mezu hau egia da edo ez. Gero eta zailagoa izango da. Eta gero, adimen artifizialaren, bi barruan, ni ez naiz espartat, baina bi gauza garrantzitsuena dira datuak eta algoritmoak. Hori da basea. Eta azkenean, hori zibersegurtasuna sartu behar dugu bai ala bai. Eta azkenean zer enpresa bezala datuak eta algoritmoak bukatuko izango dira gure estrategiako edo negozioko estrategia definitzeko eta gauzak erabekitzeko erabiliko gure base izango da datu horiek, algoritmo horiek. Erabiliko ditugu aukerak emateko estrategia bezala, bezeruei, base izango da. Eta orduan, ziberlapurrek hori badakite. Eta zer ari dira egiten, adibidez, datu horiek, ez badode, ziur eta ez badode ondo babestutak, adibidez, sartuko dira informazioa, gure datuak hartuko dituzte eta sartuko dituzte beste datuk. Eta guk jakin gabe, erabakiak hartuko ditugu, gure datuak eta algoritmoak bazek erabiltzen bezala, baina hori aldatu dute eta gure erabakiak izango dira alperriz. Eta orduan, mehatxu hori berriak han daude eta kontu zibil gara, orduan oso garrantzitsua algoritmo eta datu horiek ondo babestu, hasieratik zibersegurtana sartu, azkenean ziberlapurrentzat hori urrea da, datuak eta algoritmoak, eta lehen esan duda bezala, beti, gaur honekin berriro aprobetxatuko dute bai ala bai. Eta orduan, lehengo mailan ere esan dute, eta niretzat oso garrantzitsua da adimen artifizialen proiektuak hasieran denbora hartu, pentsatu zer datuak erabiliko ditugu, zer datuak geratuko dira barruan, zer datuak igoko dugu, algoritmo horiek definitzeko, oso ondo pentsatuta eduki behar dugu gure estrategia, zertarako, hori erabilikazua, zertarako bai, zertarako ez, eta hori hasieran bai denbora sartu behar duguan, gauzak ondo egiteko, ez badugu egiten hori hasieran horrelako gauzak ondo, gero oso zaila da. Eta han bai, ala bai zibersegurtasuna egon behar da momentu batean, eta hori datu eta algoritmoak urreak dira. Hori bai, garbi dago. Algoritmoak oinarrian dituen datuak publikoki kontsultagarriak izan behar aldute? Ez. Baina legeak esaten duena da, guk gai izan behar degula esate baterako erabaki bat jasotzen dugunean, ez dizut kredito hipotekario hau manten, edo ez dizut osasun aseguru hau kontratatzen, edo beka honetarako eskubiderik ez daukazu. Horrelako erabakiak jasotzen ditugunean makina batek sortuak, legeak esaten duen berritasuna da, eskubidea daukagula, batetik jakiteko zergatik hartu duen makinak erabaki hori, eta bigarrenik, gizaki bati eskatzeko erabaki hori berbegira dezan. Eta horretarako behar dara, bai kasu batean eta bai bestean, algoritmo horiek eta datu horiek nola funtzionatu duten, erabaki horretara nola heldu garen azaltzeko gai izango den sistema bat. Eta guri, behintzat, osasun arloan esaten digutena da, makinak oso ondo funtzionatzen du, diagnostikoa giza begia baina hobea da, baina ez dakigu nola egiten duen. Ikasketa sakonekoa da, eta nik ezin dizut esan zergatik heldu den diagnostiko honetara. Horrek guri ez digu balio. Osasun arloan horrek ez digu balio. Zeren konfunditzen den kasuetan, fabrikanteari eta garatzaileari interesatzen zaio esatean nik dena ondo egin dut, datuak egokiak ziren, iturri garbitik hartuak, algoritmoa ondo egokitua zegoen, ondo ikasi du, beraz, daukadan errore margen horretan sartu da akatsa, bai? Fabrikanteari ere interesatzen zaio
algoritmoak eta datuak azaltzeko gardentasunez ulergarriak izateko modukoak izan daitezen. Horretarako martxan daude, badakit ez dela erresa, eta horre datu zientzialariak eta ingenieruak ari dira lanean, nola sortu algoritmoari berari galderak egiteko moduko sistema bat gardenagoa izan dadin. Bestela, produktu hauek oso zaila izango da merkaturatzen. Ez palin badaukagu modurik egozteko errorea nori dagokion, imposible izango da algoritmo hauek saltzen. Bai, hori egia da. Deep learningean oinarritutako sistema hauek kaja beltz bat bezala dira azkenean, bai? Kapa pila bat dauzkate eta horren esplikagarritasuna oso zaila da. Badakigu ondo funtzionatzen dutela, emaitzak ala erakusten dutelako, baina zergatik ez dakigu kasu askotan. Bai, orduan hor aidia lanean, bai, esplikagarritasun hortan, hori puntu importantea da, beste maila baten algoritmo irekiak izatea edo kode irekitasunak ere bermatzen du, bai, puntu baten. Guk ChatGPT badakigu oso ona dela, erabilerak erakusten digulako, baina kitxo, ez dakigu barruan ze iturri erabili ditun, iturri horien gaineko ze entrenamentu egindan, ze teknika, ze zuzenketa, ez daukagu horri buruzko inungo informaziorik. Eta noski horri ezer gutxi gehitu diezaiokegu guk. Orduan, sistema irekilek usten digute ikusten nola dagoen eginda, horri nola gehitu, aldatu gauzak. Orduan, hori importantea da. Aipatu da baita ere, pribatutasuna zaintzeko neurriak hartu behar dira, datuak zaindu, ahalik eta daturik gutxien erabili. Beharrezkoak dianak soilik, ukagulako joera, datu gehiago bilduko ditut, eta aurrerago igual behar izango ditut. Igorrek aurrez oso ondo esan du, zer egin aurretik adostu datu hoiekin zer egingo degun, eta gero hoien jabetza, norena izango dan, gero sorpresarik ez eramateko. Eta guain, importante iruditzea baita ere, lege honek ekarriko duna nazioarteko bulego bat eukitzea, pixkat hau kudeatuko duna, eta laguntza emango duna. Maria? Bai, ados hori behar da, eta gainera sektore kritiko batzuetan bai, makinak ezin du erabaki batzuk bakarrik hartu. Gure munduan hori ezagutzen dugu, izena esaten dugu falsos positivos. Eta falsos negativos. Hori da, eta gure zibersegurtasunean esan dudan bezala adimen artifiziala erabiltzen dugu orain dela urte batzuk, baina hori badago eta erabaki txikiekin, igual, makinak hartuko ditu bere erabakiak, prozesu bat azkarragoa izateko, ez dela kritiko, eta horrela ikasiko du, baina beste arlo batzuetan eta beste erabaki batzuetan, orain gutxienez ez dakit bost urtetan zer ez dakit non egongo garen, baina orain falso positiboiek egongo dira eta gauza batzuk pertsona bat edo azken erabakia hartu behar du edo jakin behar dugu zer datuak, zer algoritmo, zer prozeso makina horrek eraman du erabaki hori hartzeko eta hori horrela da eta horrela izan behar da. Zalantzagarri gabe askoari gara ikasten, seguru galderaren bate badagoela publikotik, ikusten ari naiz baietz. Geroz eta gutxiago edo ezer ez da publikatzen paperean, dena digitalean egonda datuen garbiketaren arriskuari nola aurre egin. Adibidea, internet hasi izeneko datuen potentzia portzentai handi bat, jada ez dago eskuragarri. Zakit, norkerantzun, nahiko lukeen. Oso
gai polita da eta beste mai inguru bat egin daiteke honen inguruan. Papera baino hobeto aguantatzen duen euskarririk, ez dakit badaukagun, bai, digitala izaten dugu oroar, baina digitalean formatuak eta soporteak aldatzen doaz, eta elkarrekiko elkar ulertze hori bermatzea ez da beti erresa izaten, sistemak aldatzen dira eta konturatzen geha oain dela 10-15 urteko fitxategi digital pila ez diala gaur egun erabilgarri. Eta paperak, begira, 500 urte hor irauten du eta oraindik irakurtzeko gai gera. Eta gizuek zerbait gehiago gitu nahiko zenuketen? Bai, nik aprobetxatuko nuke galdera, ez deko oso teknologia puntakoa dela papera, baina guk ez dakigu liburuekin zer egin. Ez dizkigute inon onartzen. Liburuak nahi badituzue oso euskarri interesantea da, mesedez, liburuen aldeko apostua egizue eta liburuentzako lekua aurkitu dezagun herrialde honetan. Hori aprobetxatuko nuke esateko. Inork ez ditulako liburuak nahi. Bai, daude gauza batzuk esatzen dugu desagertuko direla, ez dakit, baina gero errealitatea justo kontrakoa da, ez dakit, irratia, ez dakit, bueno, nik uste dut momentu batean batzitu genuen hau desagertuko dela, eta gaur esperantza dugu orain. Eta orain nik uste dut, gero eta garrantzitsua irratia, eta, bueno, hori sektore bezala bere evoluzioa eduki du, eta hori egin dute, eta orain, bueno, handago irratia, eta, bueno, handio potentea da, eta orduan, paperarekin ez dakit batzuetan, gauza gero, bakoate bere ez dakit nola bere bizitza, eta gauza batzuk, handaude, eta gero eta importantzia gehiago daukatela, eta, sorpresa bada, baina, hori batzuetan hori polita da, eta hori adimen artifizialak ezin dute hori ez da, erabaki hori da, beste gauza bat, beste dakit. Itziarren, esan dezunaren arira, badago beste galdera bat, ez zer dauea nola jakin gabe gehiagotan asmatzen duen sistema bat, ala zergatik nahastu den esaten digun norbait. Bueno, esango dizuen ni pentsatzen dudana. Galdera bat egin didate ospitalean, eta da, badaukagu sistema bat, detektatzen duena bularreko minbizia, radiografia oso irudi interesgarrietatik ikasi du, eta funtzionatzen du giza begiak baino hobeto. Orduan, momentu honetan, erabaki behar dugu, zer da hobea. Medikuak esate baterako erabiltzea sistema hori minbizia ez dena deskartatzeko, kribatua egiteko, alegia neri heltzen zaizkit 100 irudi, 100 radiografia egunean, ez daukat astirik denak ondo ikuskatzeko, makina honek nire begiak baino gehiago daki, eta galdetzen dizu zer egin behar dut. Erabil dezakegu makina hori, algoritmo hori, esate baterako negatiboak deskartatu, minbizia ez direnak albo batera utzi, medikuak ez ditu berriz ikusiko, eta geratzen zaizkion 10 non egon daitekeen minbizia hoiek medikuak ikusteko, nik esan dut baietz. Hori egin dezakegula. Baina, hospital batentzat aposto handia da, zeren falso positibo edo falso negatiboak balin badaude, erantzunkizuna dago atzean. Baina, dudarik gabe, errekurso publikoen ikuspegitik, adimen artifizialak zerbaiterako lagunduko badu horretarako da. Ez dugula oso ondo ulertzen azkenean nola funtzionatzen duen, zaila dela erantzunkizunak egoztea, konponduko dugu. Baina ezin dugu teknologia honen aurrean izkin egin, beste alde batera begiratu, eta medikoak estetoskopioarekin funtzionatzen jarraitu. Ez da posible. Eta dauzkagun errekurso arazoen aurrean, Europa mailan, geure belaunaldiaren zahartzeak ekarriko duen kronifikazioekin, eta izango ditugun errekurso arazoekin,
dudarik gabe, nik aurrera egingo nuke teknologia honekin, konfiantzaz, gauza asko hobetuz, erantzunkizuna esleituz, ulertzen jarraituz, baina hiritarren konfiantza landuz teknologia hauekin aurrera egiteko. Zure kasuan, baina zuen kasuan ere galdetu nahi dizut galdera beraz zuen esparruetara eramanda, bai zibersegurtasunera, bai lenguaien prozesuan menduaren esparrura, agian ez da, delikatu xamarra da, agian zuenean beste irakurketa bat izan zake, baina jakin gabe gehiagotan asmatzen duen sistema bat, ala zergatik nahastu den esaten digun norbait. Uste duzue, izan daitekela hobe. Aplikazioaren arabera bat edo bestea komuniko zaigu. Oroar, olako adimen artifizial sortzailekin egiten ditugun eraiketetan ez dugu behar izaten, huts egin ezkeo, zergatik huts egin duen esatea, baizik eta nahi duguna da, ariketa hori azkar egitea, laburpen bat, edo testu bat sortzen laguntzea, edo iturriak aipatzea, edo abar, zenbait kasutan, kasu kritikotan, bai beharko dugu zerbaitek huts egiten badu ze puntutan edo zergatik egindun jakitea, orduan, jakin behar da ze aplikazio hori buruz aigean hitz egiten bat edo beste aukeratzeko. Maria? Bai, gure munduan, zen dugu dago alde txiki bat txuria, oso txikia, beste alde oso txiki bat beltza, baina erdian, grisa, da oso handia, eta ez dakit, gure arlora eramatuta, nik erabaki behar badut sistema bat esaten dit zerbait dago zarean, zerbait virus bat dago zarean, eta hori gelditzeko zerbitzu bat gelditu behar dut, eta zerbitzu horrekin korreo gabe geratuko gara. Nik emango nuke, emango nuke, eta gero ikusiko dut, aber hori egia dan edo ez. Baina esaten badit, gelditu behar duzu PLC hori, eta PLC horrekin produkzio planta, enpresa batean planta produkzio gelditzen duzu, nik ez nuen emango. Ez nuke emango, esango dut. Itxoen. Dena martxan dago, dirudi produzioa martxan dago, hori gelditzen badut, dena gelditzen da, makinak esaten dit bai gelditzeko, baina nik ez nuke botoia eman, begiratuko dut nik gauzak hori erabakiari arte orduan, berak esan duen bezala, gauza asko begiratu behar dugu, eta gris handi horrekin, momentuz han mugitzen gara, eta handik mugitzen gara, eta ez da hori, bertza edo txuria. Ondo, eskerrik asko, Itziar, Aitzol, Maria, zuen denboragatik jarrai dezagun. Eskerrik asko zuei. Bueno, orain ideia berriei heltzeko unea iritsi zaigu, eragiteko, sortzeko, berritzeko momentua. Arin ekintzaion lehiaketaren unea iritsi da. Badakizu nola funtzionatzen duen? Aizu idoia, gogorarazi diezaiegun badazpada. Parte hartzaileek, haien proiektuak, ideiak, egitasmoak azaltzeko 3 minutu izango dituzte. 3 minutu. 180 segundo. Hori da dena. Denbora bukatu dela gogorarazteko, nire lagun Kai robotak agerraldia egingo du oholtza gainean eta alarma joko du. Eta hurrengoaren txanda izango da. Aurkezpenak ikusi eta bukaeran bai Euskarari Elkarteak, Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Eluiarrek osaturiko epaimaiak ideia berritzaile irabazlea hautatuko du. Proiektua martxan jartzeko 2.000 euro daude jokoan lagunok. Beraz, arin ibili. Epaimaia, honako kide hauek osatuko dute, Unai Anduezaira eta Ekonomia Sustapeneko zuzendariak, Itziar Kortes Etxabe, Eluiarreko hizkuntza eta teknologia koordinatzaileak, eta Alex Zenarru Zabeitia eta Magi Iregi, bai Euskarari Elkarteko kideak. Lehen proiektua aurkeztuko duten, proiektukin hasiko gara, aurkeztuko den lehen proiektua Betax izango da, ikusmen urritasuna dutenei laguntzeko proiektua Manex Agerezabalaren eskutik. Zurea da hitza, Manex. Barkatu. Mikrofonoan dago, barkatu. Ja. Bai, aurrera. Egunon.
Bueno, BetaX. Berak esan duen bezala, BetaX da ikusmen urritasun duten pertsonei laguntzeko. Ideia da, gaur egun ez, badare itxuntzat baliabide desberdinak, makilla, txakurra, eta holako gauzak, baina gure ideia da betaurreko batzuk sortzea, behientzat izateko errixau eramateko, begitan jartzeko, eta baliabide desberdinak emateko. Betaurreko geukiko dituzte, kamera batzuk baien inkrustauta, eta horiek jasoko dute informazio bat, nun pasako dan inteligentzia artifizial batetik, eta esango die ze dauken bere inguruan, zenbat pausota edo metrota dauketen, eta horrez aparte jakingo dute, ahalko dute itzein betaurrekokin. Nahi dutela joan, hemendik plazara, betaurreko kalko die esan, hemendik eskubita eta horrelako gauzak. Gaur egun dare itxu asko, dakigun bezala ez, 39 milioi pertsona, holako zerbait mundu guztien. Eta hori, guk nahi degunain da beste baliabide bat eman itxuntzat, ez dana makilla edo txakurra nun esforzo gehiago dan, makillakin badakigu daudela lurren zulok eta hola, esaten digutenak badaola zebrabide bat eta hola, baina betaurrekokin ezenun ezerrin beharko ibili bakarrik. Hori esaten una, alko du ikusi zer da zure ingurun, pertsona bat, semaforo bat, badakigu oin semaforok iten dutela zarata, baina herri guztietan ez dute iten. Orduan, ez badute egiten zarata, betaurreko esaten die berdea tal pasa, edo gorria automada ez pasa. Eta ez dute wifi beharko. Izango da mekanismo bat, inteligentzia artifiziala eta betaurrekokin. Hori, balio erenskiak izango die betaurreko batzuk nun kamera aldute izan aurrenetatzen eta albotan, beraz izango dia dena konektauta, eta alko du ikusi, entorno guztin. Zorreak abazi joz, eta etortzen badan horretatzetik, ez ez ikusten, baina betaurrekoek ikusiko dute. Beraz, esango dizute, atzen daukezula. Gero, gure helburua da, itxuk dienei edo ikusmen murriztu dutenei, ematea laguntza bat, eta ikustea dena, errexago, ez ukitza bildurra kalea ateratzeko, eta horrela, eta bizi lasai egiteko. Gure aliatu posibleak, ikusi ditugu aliatu posible batzuk, nun 11 iten du lan ikusmen urritasun duten pertsonekin, eta igual, interesatu dezakeie, Nvidia dala software iten dituzten enpresa bat, ez? Mondragon unibertsitatekin itzein deu, guainik ez dea aurreak ajun pausuka, baina itzen dugu behaiekin, aldula... Susto. Bale. Bueno, hemen txidakazu Kai, hau da Kai, 3 minutuak igarotzen direna den ateratzen den robota, zuek ere orain badakizue Manesek susto pixkadere agian eraman duezun oso ondo ulertzen zen gertatzen zen, baina tira. Jarrai dezagun urrengo proiektuaren aurkezpenarekin, Domotela izena du, luxuzko hotel automatizatua da, Erika, June, Nora, Amaiur eta Laiaren proiektua, zuen txanda. Hasi zuzenean, Kaixo. Bale, ez dakit noiz azten gana. Bueno, zenekien zenbat kontaminatzen duen hotel batek urtean zehar? Bataz beste 15 milioi ur-litro eta 2 milioi kilobatio argi kontsumoan. Autoelektriko batek munduari 300 buelta emango balizkio bezala. Harrigarria, ez da? Kaixo, gu June, Amaiur, Elaia eta Erika gara, eta arazoni aurre egiten laguntzeko zarautzen domotika eta energia berriztagarriak erabiltzen dituen hotel bat sortuko dugu, Domotela hotela. Esan duen bezala, energia berriztagarriak erabiltzen ditu. Eguzki plakak, energia eolikoa eta energia sortzen duten gimnasioko instalazioak.
Adimen artifiziala izango da gure proiektuaren oinarria. Zerbitzu gehienak automatizatuta egongo dira. Honela, logelako argiztapena, temperatura, txekina, txekauta, logelako zerbitzuak eta beste hainbat zerbitzu mugikorretikan kontrolatuko ahalko dituzte bezeroak. Langileen lan baldintzako betzeko baita ere domotikaz baliatuko gara. Adibidez, horretan erabiltzen diren garbiketa produktuak eta arropa zuria Julen robotak garraiatuko ditu. Orga batean eman behar ezik. Gero, gela zerbitzuaren lana Fernando robotak egingo du. Berak emango ditu bezeroen gelatara, bezeroen bazkaria, faria, gosaria eta bar. Eta azkenik, Carmelita robotak bezeroei ongitorria egingo die hotelean eta beraien maletak eramango dituzte beraien geletara. Hoteleko jatetxe, spa, gimnasio eta parkina baitare domotizatuta egongo dira. Baina honek ezin gaitu iparra galtzea eraman, gizarremanak oso garrantzitsuak dira, horregatik zerbitzu guztietan harreman pertsonalizatuagoa ere izango da. Hau honela, gure izaera juridikoa kooperatiba izango da, ekonomia sozialekin lotutako balioak oinarri ditugularik, gizarremanak balorean jartzen direlarik eta barne demokrazia sustatzen delarik. Euskadi mailan berritzailea gara hotel domotiko eta energia kontsumo arduratsua sustatzen duena. Turismo teknologikoa jasangarria izango da gure merkatu segmentua eta eremu honetan aukera asko dago, beraz aukera zabalak ditugu. Baina guzti honek hasierako finantzazio handia eskatzen du. Kanpo inbertsioren beharra dugula badakigu, baina horrelako proiektuetan erakundeen laguntza jasotzen dira, eta horretan gabiltza. Finantziazioaz gain, ingurukoekin lotura mantentzea ezinbestekoa da, eta Zarauzko herrian txertatu gara, gure zerbitzuak herritarrentzat ere irekiak egongo dira, eta herriko erakundeen turismo estrategian lankidetzan egongo gara, bere ekonomia sustatuz. Barne antolakuntzari dagokionez, sistema parte hartzailea erabaki dugu, eta gutaz gehiago jakin nahi baduzue, gure webgunean daukazu informazio guztia. Hirugarren proiektuarekin goaz orain, Etxe Txoko izena du, Valeria, June, Aritz, Ainitze eta Julenen proiektua da. Kanpin ekologiko jasangarri bat izan nahi du. Aurrera. Kaixo, Gueko Txoko gara, eta gaur gure proiektua aurkeztuko dizuegu. Badakizu Espainian turisten 199ak turismo jasangarria hartzen duela, gu horren alde gaude, eta horregatik eskaintzen duguna da naturan eskaintzen diren aisialdiko jarduerak. Politika jasangarriak eskaintzen ditugu, urak kudeatzen dugu, zaborrak kudeatzen dugu, eta plaka solar batzuk ditugu, nahi dugulako izan energetikoki autonomoak. Badakizu Euskadik urtean 6,6 milioi zabortona sortzen dituela, horretatik 400.000 tona esportatu egiten dira Espainiako beste erkidegoetara. Gu horren aurka gaude eta sortu dugu hondakin kudeaketa berezi bat. Gure hondakin kudeaketa prozesuak dauzka ontzi batzuk, ontziak ditu sentsore batzuk egiten dutena baliabide eta hondakin guztiak handik sartzen direnak identifikatu eta bakoitza bere tokian jarri eta kudeatu eta birziklatu. Horretaz gain jasangarritasun jarduerak egiten ditugu, baita tailerrak ere. Gu kooperatiba bat gara ekonomia sozialaren balioak oinarri ditugunak eta inguruko erakunde, elkarte, bizilagun, artisau eta merkatariekin lankidetzan arituko gara. Horrela, turismo jasangarri bat lortu dezakegulako.
proiektuaren zailtasun handienak teknologian adituak diren laguntzailea bilatzea izango da, baita ere finantzazioa, baina honen alde esan behar dugu geroz eta kontzientziazio handiagoa dagoela eta erakunde publikoen bila gabiltzala. Ea sorte dugun. Gure kanpainaren antolakuntza organigrama honetan ikusi dezakezue. Aire libreko turismoa modan dago eta honek aukerak zabaltzen dizkigu. Gure bezeroak turismo jasangarria eta lekukotasuna balorean jartzen dute eta horregatik gure aisialdi eskaintza bertakoentzat ere irekiak izango dira eta gainera hornitzaileei ere jasangarritasun printzipioak jarraitzea eskatuko diegu. Nork esan du teknologiak eta jasangarritasunak ezin dutela bat egin, gu horren adibide izan nahi dugu. Eta horretarako naturarekin kontaktuan egongo gera, bertakoekin harremana sustatuko dugu eta bertako ekonomia bultzatuko dugu. Hori lortzeko gure aliatuak adimen artifiziala eta teknologia izango dira. Kotxoko, kanpin teknologiko ekologikoa. Zatoz gure gana. Bueno, urrengo proiektua eztialdi da. Eztialdik eskapada virtualak eskaini nahi ditu. Araitz Aldalur, June Herrera eta Irati Muñoz zuen txanda da. Seguraski zuetako askok bidaiatzea gustoko duzue. Imaginazazue hori ezinezkoa izatea. Jende askorentzat hau errealitate bat da. Ekonomia arazoengatik, limitazio fisikoa, denbora faltarengatik, inguruaz disfrutatu ezin duten jendea inguratua gaude. Eta bada garaia hortan fokoa jartzea eta aurre egiteko. Eztialdia gara eta turismoko bi ikasle gara, Araitz eta June, eta teknologia berriarekin sortutako tur virtualak eskaintzen ditugu. Euskal Herriak leku baregarri asko ditu eta nahi dugu pertsona hauetan murgiltzea. Horretarako, VR betaurrekoen bitartez tur virtual batzuk sortu ditugu. Gainera, gaur egunain garrantzitsua den adimen artifiziala gehitu diogu chatbot baten bitartez. Horrela beraiek galderak baldin badituzte, erantzuna edukitzeko aukera izango dute. Gure negozioaren lehenengo fasean udaletxarekin itunba sinatuko dugu, inguruko turismo bulegoetan gure zerbitzua eskaini ahal izateko, batez ere mugikortasun murriztua duten pertsonentzat. Bigarren fasean, marketing estrategian zentratuko gara eta inguruetako hotel, enpresetako langileekin eta ospitaletkin kontaktuan jarriko gara. Hasieran Euskal Herriko paisai buruzko turrak egingo ditugu eta geroago espezifikoak izango dira. Ospitaletan dauden aurrei jolasparkei buruzko turrak eskainiko dizkiegu. Gure izaera juridikoa kooperatiba bat da. Bi ikasle soziokooperatibista gara, non bertan lan egiten dugu eta kapitala aportatzen dugu. Gure gutxieneko kapitala 3.000 eurokoa da eta ekonomia sozialarekin lotutako baliabideekin ditugu oinarriak demokratikoak, laguntza, autolaguntza eta bar. Eta erabakiak demokratikoki egiten ditugu zeren biak peisu berdina dugu enpresan. Ingurune aztertu dugu eta miako adorra osatu dugu, gure enpresaren aukerak, mehatxuak, indarrak eta ahuleziak identifikatuz. Azteko aukeretan esan dezakegu konpetentzia gutxi daukagula eta baita ere turismo jasangarria sustatzen dugula. Jarraian mehatxuetan gehien kezkatzen gaituena, hasiera batean bezero gutxi edukitza izango zen eta baita ere burokrazia. Bestalde indarretan irisgarritasuna sustatzen dugu eta baita ere gure bezeroi atentzio pertsonalizatu bat ematen diegu. Eta azkenik ahulezietan teknologiarekiko daukagun menpekotasuna. Organigrama bat egin dugu eta gure enpresa 3 departamentutan banatu dugu. Teknikoa, administratiboa eta marketingekoa eta gutako bakoitza batetaz arduratuko da. Gurekin harremanetan jartzeko emaila duzu eta baita ere webgunea informazio gehiagorekin. Eta Alejandro Dumazek esan zuen bezala, bizitza liluragarria da, soilik betaurreko egokitatikan ikusi behar dugu. Eskerrik asko. Bueno, azken aurreko proiektua aurkeztuko dugu orain, Social Guide izena du, autismoa dutenei laguntzeko tresna teknologikoa izan nahi du. Inigo Kaltzada nahi duzunean.
gaur egun, 100 pertsonatik bat Aspergerra dauka, hau autismoaren atal bat da. Gaur egun Euskadin, 22.000 pertsona izango lirateke hau. Zergatik, Euskadin 2,2 milioi pertsona bizigea. Hau jakin da, 22.000 pertsona hauetatik, 85% ez do inoiz lortzen beste pertsona batekin harremanetan jartzea. Nik hau ondo dakit, zergatik ni espektro horren barruan nago. Ez dakit zuetatik norbaitek noizbenka harremanekin arazoren bat eduki duen, ez inor? Ze ondo. Bueno, hemen dia arazorik handienak eukitzen dituztenak pertsona hauek. Azkenean, ansiade, frustrazio eta arazo handik eukitzen dituztelako. Gainera, hau jakinda baita, beraiek ere ez dakitela ondo hartzen seinale, hitz egindako seinaleak, eta honek azkenean lortzen du isolamendu soziala. Hau, lortzeko guk lagunduko dieu, azkenean smartwatchekin eta hola, bakigu pultsazioak eta hola jakitea, orduan zuk bakizu bere sentimenduak gutxi gora bera nola dauzkan nerbiok ez, eta azkenean laguntzen dio gidakin eta hola, sartu aurretik edo txarla bat euki aurretik, laguntzen dizkio gutxi gora bera, konversazioa nondik eraman eta abar. Horrela, gehien bat, 4 puntu hauekin gehien bat lagunduko diogu. Orduan, laguntza virtuala emango diogu, lehen esan doan bedala, esan da, hemen dijun edo hor dijun, konversazioa, autorregulatzeko nervioso ikusten bazaizu edo lo que sea, konversazio batetik atera ondoren bajun komunea eta lagunduko izu audiokin edo hola, ariketak egiten. Gero, entrenamendua chatbot bidez, azkenean beste pertsona batekin zuk entrenatzen zea hitz egiten, aislamentua lortu gabe. Eta planifikazioak jartzen dizkizu, hola zuk zure eguna hobeto eramateko. Eta hemen, fabrikan lan egiten badezu edo zein lekutan lan egiten badezu, lagunduko lizuke. Eta honek teknologia erabiltzen dituena da IA, automatizazioa eta denen integrazioa. Adibidez, smartwatcha edo telefonoa. Honen abantaiak azkenean bizitza kalitatea hobetzen do. Informazio gehiago nahi bazute, hor daukezu e-maila edo esatea zute eta harremanetan jartzen ga. Eskerrik asko. Azken proiekturako oraintxe ikusiko duzu usuek antifaz batzuk emango dizkizuela. Esker urrengo taldeak eskatu du mesedez antifaz horiek jartzea, beraiek aurkezpena egibitartean. Proiektuaren izena Vision Cook da, ikusmen murritza duten pertsonei lagundu nahi diena, Naia Zumeta eta Itxalso Salsamendiren proiektua. Aurrera. Kaixo, gu Naia eta Itxaso gea, bi integrazioko ikasle gea, eta lehenik eta behin antifaza jartzeko eskatuko izugu, o bestela behik izteko ez balima daude nahikoak, eta pentsatu momentu batez, istripu baten ondorioz, itxu gehatzez zeatela. Nola mugituko zeinateke zure herritikan? O nola ingo zenun kirola? Edo nola remandutuko zeinan? Nola sukaldatuko zenun? Xanti gure irakaslea da, eta egoera hontan aurkitu zen dala urte batzuk, eta guk soluzio bat nahi genion jarri horri, eta hortako Vision Cook sortu dugu. Azteko hemen arazo bat ikusi dugu, dala mundun 36 milioi pertsona itxu diala, eta horietatik 18.000 ikusmen urritasuna dakate Euskadin. Adibidez, lasarte oso bat. Honek aukera batzuk ikustea eramate gaitu. Alde batetik teknologiak ja existitze iala, eta beste alde batetik badaudela prototipo batzuk honei
gerturatzeianak, baina oraindik ez diala guztiz irisgarrik. Gure balio proposamena alde batetik da pertsona hauei segurtasuna ematea, autonomia pertsonala sustatzea, erresilientzia eta gehien bat bizi kalitatea hobetzea. Beste alde batetik magia edo honen atzean dagoena, alde batetik teknologia chatbot bat sortu nahiko genuke, vitrozeramika hobetu ahal izateko, eta beste alde batetik braileko kit bat sortuko deu, vitrozeramika hau pertsonalizatzeko. Nori zuzenduta dago alde batetik esan bezala pertsona itxuei eta ikusmen urritasuna daukatenei, baina beste alde batetik esan bezala edozeinek heldutze geanen itxu gehatuko bagina guk baita beharko genuke, orduan hemengo edozeinek alko genuen erabili. Ezagutu zuen gure taldea. Gaur egungo egoera eta etorkizuna bi aliantza inditeu, alde batetik Miele eta beste alde batetik Koprezikin, eta Mielek adibidez bere vitrozeramika bat utzi digu eta hasi gea prototipatzen, hasi gea behidatzen nola aldeun gure chatbota honekin konektatu eta esan bezala pertsona hauen bizikalitatea hobetzen. Hainbat bilera iten egon gea, gero garapen jasangarritasuneko helburu hauekin lotze gure proiektua, eta azkenik esan nahiko genuna da zuen laguntza behar deula. Eskerrik asko. Eskerrik asko guztiei parte hartzeagatik, jarraitu Kaik ere parte hartu nahi du eta agurra esan nahi dizue. Txalotu ezagun Kai, bere funtzioa betetzeagatik. Eta esan bezala eskerrik asko guztioi, jarraitu zuen ametsak errealitate bilakatzeko berritzen, egunero lan egiten eta batez ere egiten duzuenarekin gozatzen. Orain, epaimaia deliberatzera jungo da, erabakitzera zein proiektu irabazi dezakeen, baina epaimaiak ez ditu erabakiak arin hartzen, beraz, 10 minutuko epea utziko diegu, eta bitarte horretan Elhuyarreko lagunei esango diegu etortzeko, Iker Manterola Isasa, Elhuyarreko kidea dugu hemen, ikertzailea, ikus dezagun nola laburbildu duzuen, adimen artifizialaren laguntzaz, ekitaldi honen lehenengo partea. Zure eskusten dut. Kaixo, eguardion. Azkar juten saiatuko naiz, pentsatzea pixkat gozetuak eta egongo gehala, baina robot bat ere solte dabil, así que aurre ibiliko naiz. Esan duten bezala, guk ideia geneukan pixkat gaur hitz egindakoak eta teknologia bidez nola laburtu zitezken erakustea, ez? Pixkat da adimen artifizialan aplikazio jakin bat, oso konkretua, baina hortan gehatu berrian, iruditzen zait zentzuzkoago gara dela, pixkat aplikazio orokorrago bat erakustea. Goizian aipatu da hemen transkribapena dela adimen artifizialiko bildo bat, nahiko garatua dagona, eta orduan pixkat kate guztia edo erakutsiko izuet, pixkat transkripzioan inguruan zer egin daiteken edo. Adibide bezala, esan duten bezala, gaur bikoizteko saio hartu nahi genuen, baina imaginazio eriketa bat eskatu berri zuet, pasadiaten bideoa oso handia zen, konexioatzen bateron, eta orduan audio bakarri daukat. Bideo ez da ikusten, baina, imaginatu bideo bat ikusten izatela. Entzun bakarri egingo dugu, bale? Orduan, hasteko, goizeko bideo hori daukagu grabatua, ze lortu ezakegu hortikan? Oso errex, egin dugun lehenengo gauza izan du da, transkribatzea dana. Lanketa egitea. Beraz, bien uztarketa horrek ekarrizun azken batean hizkuntzaren prozesamendua bere dimensio osoan egin alizatea zentro berean. Testuaren bideoan esaten guztia, audioan dakagu. Hor gaude, hitz zentroan, horrelako lanak egiten, eta momentu honetan, oso azkar, oso modu azkarrean, saiatu gea, eta esango nuke, lortu dugula neurri batean, nolabaiteko erreferentzialtasun bat lortzea. Erreferentzialtasuna lortzea garrantzitsua da. Ze mundu honetan, konexioa. Igual, imaginazio eriketa handiago askatuko izan. A ber, txen.
Oaindala urte batzuk, oaindala hamarkada batzuk zegoenarekin. Izan ere, esan dut zentroa 2018an sortu zala, baina hori egia da, baina era berean Konozio oso ezki joa. Bueno, sí, berdin du. Hori, lortu dugu azpititulatzea eduki guztia 6 hizkuntzatan. Orduan daukagu ja gallegoz, katalanez, frantsesez, ingelesez, euskeraz eta gaztelaniaz. Honek ja irisgarritasun handiago ematen dizu. Gaur hemen denak euskaraz zaitu gara, baina lehen aipatu da, ez? Publikoan egon zezaken jendeak euskaraz dakina, hoientzako ere eduki hau eskuragarren goletzake oso esforzo txikiakin eta oso eskulan txikiakin. Bueno, eskulanik ez da egon, dena automatikoa izan da. Pasa daiteke akats batzuk eta egotea, baina nik ez dut eskurikan sartu. Bigarren urrats batean, pixkat hasieran aipatzen zena, ez, egingo genula, laburpen bat edo, bueno, hemen ideia bat egiteko, ez egitura hau ezagutuko duzu, YouTubeen eta nik uste gero eta gehiago erabiltzen dela, bai musikakein abesti zehatzetara joateko, edo bai hola bideo luzea dianean eduki konkretutara joateko. Hemen ikusten dezuten azken finean da, gai blokeak edo dituko genieke ez, gaia aldatu den bakoitzean, markatzen digu ze segundotan eta ze minutajean aldatu den gaia. Orduan zuk momentu jakin batera jo nahi baduzu, bideontako momentu jakin batera, daukazu nolabaiteko laburpena edo ze gai hitz egin dien eta zuzenean jo dezakezu honea. Honen aplikazio erraxen edo ulertzeko bideo batean da, baina hau imaginatu zakezute udal bateko pleno batean hitz egin dien gai zerrenda guztiak ateratzeko, lehen aipatu den bezala, Teamseko bilera batean bilera bat eduki dela hainbat partaidekin, bertan esan dien guztiak ere eduki daitezke, eta ez du formatu hontan izan behar, dokixa batean atera zakezu, o PDF batean, dokumentu ofizial moduan, ez? Nolabaiteko laburpena egiteko. Urrats bat aratago oraindikan, hemen demontan ez dizuet erakutsiko, baina posible da ere nolabaiteko informazio edo metadatu semantikoak ateratzea edo. Zergatik izaten da semantikoa? Esan nahiakin lotua dagolako, ez? Kasu honetan, atera ahalko genituzke adibidez, bideo honetan aipatu dien pertsona izenak, leku izenak edo erakunde izenak. Informazio hori oso interesgarria da, bideo bat edo katalogatzeko, ez? Zuk bideo artxibo bat edo bali maukazu, eta bilatu nazu, ez dakiz pertsonak zemataliz aipatu da, nuna aipatu da edo. Pertsona horiek erauzit daukitzak laguntzen dizu hori katalogatzen. Berdin hitzgako batzukin, ez? Gaur adimen artifiziala asko eta asko aipatu da. Gure teknologiak aukera ematen du adimen artifizial hitz hori edo bi hitz horiek detektatzeko automatikoki, nolabaiteko katalogatzeko aukera gehiago ematen dizu. Laburpenak ere egin daitezke, eduki guztia hor dauka, hasierako transkribapen fase hortan eduki guztia lortu dugu, orduan hortikan laburpen bat lortzea, oso erresa da. Eta SEO-akin eta oso lotuta ere, SEO-an, ez dakit SEO-ari buruz badakizuen zerbait, baina oso importante izaten da ondo aukeratzea hitzak, ez? Burukoan, tituluan, denean hitz jakinak egotea. SEO-arako laguntza hori ere badauka, gai da hitz gakoak aurkitzeko, gai da arloa aurkitzeko, orduan mortatu zake titulu bat oso egokia izan daiteken SEO-arako, nolabait gehien destakatu duten edukiekin edo. Teknologia guzti hauek ikerketan oinarritu daude, noski, orai NLP zentroan egindako ikerketan oinarritu daude, eta gero guk elu jarretikan ematen diogu nolabaiteko gauzatu egiten ditugu, ez? Eta jendean esku jartzen ditugu. Orduan, guzti hau, momentuz ez dago publiko, baina espero dugu urte bukara baino lehen publiko egotea, eta aditu tresnan integratuko litzateke. Aditu ez dakit erabili ez duen inoiz, leheno aipatu da, transkribatzaile bada, online dago, edo zeinak erabilizake, eta egiten duena hori, ez? Bideo bat igo, eta orain arte transkribatu itzuli, beste gauza batzuk ere egiten zituen, baina orain aukera guzti hauek bai gai blokeak ateatzeana, eta baita hitzgakoak, laburpenak, SEO-ko tituluak eta hori dena ere, egiteko prestatzen ari gea. Espero dugu urte bukaera baino lehen, funtzionalitate guzti hauek publiko egotea, eta izango duzu aukera probatzeko. Izango duzu gure berri, abisatuko dugu nolabait, egiten dugunean, eta izango duzu gure berri. Eskerrik asko. Primeran, badirudi epaimaiak dagoeneko erabaki duela norten irabazlea, Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Sustapen Ekonomikoko eta Proiektu Estrategikoko departamentuak eta bai Euskarari elkarteak elkarlanean banatzen duten sari honetarako, Elujarreko itziarrera izan dugu epaimaian, baina nor jasoko ote du 2.000 euroko laguntza, Beta X, Domotela, Etxetxoko, Eztialdi, Social Guide edo Vision Cookek. Hemen, mesedez, holtzan nahi ditut Amaia Txukarro eta Unai Andueza, zuen esku izango baita irabazlea iragarri eta saria batean.
nik bakarrik esan mami esker parte hartu dezuten guztioi. Proiektu berritzaileak ikustea beti da ona, eta baita ere kostatzen dela ona igotzea, esplikatzea, eta oso ondo egin dezute denek, beraz, mila esker. Eta nairi utziko iot, zatia sari dunan. Lehenik eta behin, Amaiak ondo zioen bezala zoriona da nahi bai. Ez da erresa gora igo eta bakoitzaren proiektu hori ondo defendatzea, eta ziurrenikan, nik usten dut, bai, Domotelan edo Ekotxokon hartuko genukela, alojo hartuko genukela, eta opor batzuk pasatuko genituzkela, nola ez, bideiatuko genula, baita ere, estialdik proposatu digun bidei guzti horredanetan, eta nola ez, aipatu dian beste 3 proiektuak dagoeneko nahiko genituzkela gauzatuta ikustia, bai Beta X, bai Social Guide BA, edo eta Vision Cook, hainbat eta hainbat pertsonen laguntza bide izango liakelako. Zaila inda, ez da errezain, 6 sari auki bagenitun, guztio emango genizuen, bat hautatu beharra auki dugu, eta nik usten dut batipat proiektuak auki dezaken inpaktua dela eta zenbait pertsonei eman lekieken laguntza medio, proiektuak ambizio bat badulako ziurrenikan gero akotatu egin beharko dugu eta gauzatzeko aterrizatu egin beharko dugu, baina proiektu guzti horretik Beta X izan da hautatu dugun proiektua. Zorionak, Manex, proiektuagatik eta sariagatik, eta honen bestez amaitu dugu, gaurko jardunaldia, mila esker guztioi gurekin egoteagatik, Euskara lan munduan biziarazteko txinparta zarete. Segi dezagun Euskaraz lan egin eta bizitzeko eragiten. Barkatu Idoiak ere agur esan nahi duela uste dut? Esarkada virtual bat internet bidez jarraitu gaitu zuen guztioi. Urrengo ediziora arte. Orain bai, eskerrik asko.